Guki mugikorreko txapelketa 2025 urteko jardunaldia jokatuko dugu gaurkoan. Euskadiko Arraun Federazioak antolatuta, dena dago prest, estropadak hasteko final honek Euskadiko txapelketa hau jokatzeko, eta une batetik bestera hasiko gara, bederatzietan puntuan hasiko gara, eta hemen goiz guztian zehar hainbat eta hainbat estropada jokatuko dira. Eberdiko, arratsaldeko ordu 2:10 bukatu arte. Hementxe izango nozue neu, Patxi Gurrola zeukase batera erretransmisio hau egiten, saiatzen behintzat, eta nigaz batera hementxe izango da Etxear Olazagazti. Egunon, Etxear. Bai, egunon, ikusentzule guztiei. Bueno, Etxear, Euskadiko txapelketa, pasan hastien egon genin Bizkaiko txapelketa, Gipuzkoako txapelketa, estropada eremu honetan, estropada eremuari zeinako ezelako pegarik ipini, benetan bikaina dalako, eta, bueno, dena prest, Gipuzkoa, Bizkaia, zelan ikusten duzu gaurko eguna, eta, bueno, badakit estropada asko dizela, baina, bueno, Gipuzkoak Bizkaia leia horretan, zelan ikusten duzu txapelketa hau? Bai, lehengo hasten, goizetik larun batean jokatu zian Gipuzkoako, arratsaldetik Bizkaikoak, eta, bueno, hor ere, egun osoko estropadak izan zian. Parte hartzailei dagokionez, iruditzen zait azken urtetan, gorakada bat izan dela, Bizkaian ere nabarmen. Ezakit ni izan itzan, Liburneko estropadetan maiatzen, eta harrituta gelditu nintzen zenbat bizkaitar ikusi nitu, Liburnen, eta Gipuzkoar eta bizkaitarrez gain, okerrez banago lapurtarrak ere izango ditugu leian, eta lehenengo honetarako iruditan ikusten dugu infantilekin hasiko direla gaurko estropadak. 3 minutu barru hasiko gara estropada honetan, eta gogoratu ingo dugu infantil mailan eskifean jokatuko dela lehenengo txanda, esan genke. Txanda bi izango dira final honetan, eta denbora kontutan hartuko dira. Ez da hemen gure papeletan final A eta final B imintzen dozkue, baina dana da final bateko txanda bi, orduan denborak kontutan hartu beharko dira. Hau da, lehenengo estropadan, gogoratu ingo dugu zeintzuk izango diren parte hartzaileak, eta hementxe izango dugu lehenengo kaletik eskif honetan infantiletan, Jon Ordoki, Larrun Kosta Arraun taldekoa, hau da, Lapurditik heldu jakune taldea, ero mutila, Aner Karbaieda, Lutsana, hau Bizkaitzarra, gero hortzi izango dugu Donostia Arraun Lagunarketik Oinatz Goenaga, 3. kalean, eta 4. kalean, haube Jon Ohar Arteta, Getxo Arriruzeko mutila, hau Bermitarra okerrez banago, abizen jatzik, baina, Getxoko taldean parte hartzen duena. Bigarren txandan, Ras Basetik Ope Bizkaitzarra, Aner González izango da, Urkirolaketik Victor Martin bigarren kalean, Anertz Gereño, Pasait Onibane Kostabetik, Eloi García Jimeno, Santiago Tarrak taldetik, honek Irundarrak, Iker Jimeno izango da, Hondarribi Arraun taldea horrezkatuten, 5. kalean izango dana. Eta irudizetan ikusten dozue, zelako giro ederra daukagula gaurkoan inguru honetan, estropada eremu eta baitze jente aldetik, arraulari aldetik, benetan giro ederra, gogoratu ingo dugu baitze ere, aholku finkoa ero banko finkoa badaukagula gaur Lekeitioko uretan estropada daukagula, eta bizar Bermeon, Euskadiko txapelketa traineruena, kasu honetan, Bermeo Arraun taldeak 50 urte betetzen dauz, eta hori dela eta txapelketa hori aurten behintzat Bermeon jokatuko da. Guzti hau esan da, hori dana prest, infantil mailan, Bizkaitzarrak, Lapurdikoak eta baitze ere, bortzik ikusten dugu umik arraulari zeia prest, honek banan egin beharreko lana, norberan kontra, 1000 metro egin beharko dabez, infantilek izen ditziar. Hori da, infantil mailan, 1000 metro egite dituzte Arraun, eta kalei dagokionez, fisa jartzen duen sistemarekin, ontziratzeak edo epaileak hemen lehorrean gauden, lehorretik gertuen dagoen kalea 6. izango da, eta urrunen zuen pantailan atzekaldean ikusten dena lehenengoa. Eta ikusten zuen, nola ontzi bakoitza damakin bere zenbakitxoa, ezta? Eta hor ikuste ditugu irteran kolokatu nahian lau gazteak. Eta eguraldiai dagokionez, lainotuta, momentu zaize askorik ez, eta horrela aguantatzen duen, goiz osoan zehar.
Horan dugu emon da egualdizek, hortze hola nengo da, eta urten da beia, hortze doiez. Lehenengo kalean, hortze ikusten duzue, ze esan genke, gure aldetik urrunen dagoena bat zenbakiagaz, hortze Jon Ordoki, Larrunkosta Arrauntaldeko arraularia, Anerka Arbaieda, Lutxanakoa bigarren kaletik, hirugarren kaletik, eta ja, ikusten dugu burua hartuta Oñatz Goenaga Donostia Arraun Lagunakeko arraunlaria eta Jon Ohar Arteta Getxoko mutila leia horretan ja sartuta eta nabarmen irteera puntuan pasai parkatu Arraun Lagunakeko mutilak abantai handia hartu dago, salida bikaina egin dugu eta. Bai, hasierako puntu horretan, palada horiekin berehala lortu du aurre hartzea eta bestalde ikuste ditugu, ez da infantia, txaleko eta guzti, erritmoa ere, hor eskifa, azkenen banakarrikan zoaz, kalea ere norantza ere zure balizat arten edo buiat arten joan behar dezu, eta bakoitza bere erritmoan edo... Lantzin behin behire ikusten dugu hor Getxoko ordezkarize, bigarren postu horretarako leia horretan, lehenengo posturako, esan dugune, Oñatzek hasierako paladatatik aurre hartu dugu, eta hor daruz ontzi bi ontziko abantai hori ikusten dugu, eta gero bigarren posturako leia horretan, lehenengo kaletik eta laugarren kaletik doiezela, Getxoko ordezkaria eta baitze ere Larrunkostako ordezkaria, oine Barreazio 500 metrotara heltzen ontze, okerrez banago hor poste batzuk, señalizazio poste batzuk ikusten dugu hor uretan txertatuta, onduan txertatuta, eta 500 metrotara heltzen, eta horrengoz behintzat, esan duguna, ez dira mobitzen postuak, hor lehenengo postuan, Oñatz ikusten dugun, eta abantaia gazganera, hor emoten dugu kontrolpean darule estropadie, baina bigarren posturako lehi horretan, pike horretan, Jon Ordoki eta Jon Ohar Arteta leia horretan, kontu izan beharko dugu Arrauneko ordezkarizek. Bai, eta baita ere, naiz eta txandan, nagusi joan momentu honetan, beste txandako denboren zaion beharko du, ikusteko ea ze postutan geratuko da, txanda honetan, behintzat, badirudi, ondo doala aurretik. Hori da esan dugu modura, txanda bidiz final honetan, kontutan hartzen dira denborak, beraz, ez da ez bakarri zure txandakuk irabazi behar, kasu honetan Oñatzek burutu behar dauena, eta hurbiltzen datortzo hor Jon Ohar Arteta, Getxoko ordezkaria behire hor begide deu, tarteka badabe hurbi hau ikusten duelako hor ja momentorik gatzenak altzen dira, ja hainkak eta batez behainkak ja intxarrak galtzen hasten dira, eta geldiro Getxoko ordezkaritze hurbiltzen dagoela esan geinke, eta ez dututen leia hori, lehenengo posturako leia hori bai kontutan izan, denbora kontutan hartu beharko direla bigarren txandakoak ere, bai? Bai, asko aizaio gerturatzen, Getxoko arraunlaria, Donostiakoari, eta hor, badirudi, Donostiako momentu hontan, kostatzen aizaiola, orain pixkat erritmoa igo du, baina Getxokoa denba guztian, atzerantz begira, aurkarian ondagoen behiratu nahien, eta horre azken esfortzua eta horre ikuste ditugu buia gorrita sartu diala, beraz azken 250 metrotan murgilduta ditugu, eta hor erritmoa bizitzen, biak ere. Erritmoa izan dugu Arrauneko mutilak, hortze dator azkenengo paladatan sartute ikusten da nabarmen ganera erritmoa igonda, eta ez dututen Getxoko ordezkaria ritmoa izonda, hor azkenengo estrategi desberdinek jarraitu da bela esan genke, hasiera batean oso indar urten dugu Arraunekoak, gero moldatu da, ritmo komodo batea hartu dugu, eta Getxokoak ez dutu dugu azkenengo zatian, baina ez dugu emoten arazorik eukingo duguenin Arrauneko ordezkarizek beran lehenengo postu hori lortzeko txanda honetan behintzat, eta kontutan hartu beharko dira, denborak, onde batetik bestera sartungo da, azkenengo txampan, azkenengo 5 paladatan, 10 paladatan sartuta, eta ez dugu itxiko lehenengo postu hori sartuko da Arrauneko ordezkarize, azken txampan 3 palada, 1, 2, eta Arraun, eta hortze Getxoko ordezkarize sartun da, lehenengo postua esan dugu modura Arraunekoa Oñatz Goenaga, bigarren sartu da Jon Ohar Arteta, denbora behinekoak bintzat, eta ontze sartuko dana Jon Ordoki Larrunkostako
Mutila, ja berantzat denpora eta Lutsanako ordezkarize, hortze dator azken paladatan sartuta, Aner Karbaieda gotxi, azken paladatan ja sartuta daukagu Erandi Ostarra eta berantzak izango da laugarren postu hau lehenengo txandako, finaleko lehenengo txanda honetan. Hortze dator Erandi Ostarra, azken paladatan sartuta Lutsanako ordezkarize, Lutsanako izena hementze berak ordezkatuta, Anerrentzat denporie, ja Aner, amaitu da belana eta prest, ikusten dugu ja, prest, bigarren txandako mutilak, kasu honetan, urten dabe emoten dugu, ja urten dabe, ez dugu... Bai, ja minututxo bat doaz, Eta gogoratu ingo dugu, zeintzu diren parte hartzaileak. Lehenengo kaletik, hau da, beti kanpo aldera dagoen kalea da, gure aldetik, zuen iruditzen aldetik ikusten dugunek, urrunen dagoenak, kanporen dagoenak, hortze dago Aner González, Raspasekoa, Bizkaitzarra, Urkirolakeko Victor Martingi Gipuzkoarra, Pasaidonibaneko Anertze Gereño, Santiago Tarrak taldeko Eloi García, eta Hondarribiko Iker Jimeno. Eurek gainditu beharreko denbora Euskadiko txapelduna izateko alebi maila honetan eskifean, 41. Bai, eta ikusten dugu hauek ere hasieratik postua pixkat nabarmenduta, aurrea hartuta ikusten dugu bigarren kaletik doan Urkirolakeko arraunlaria eta gertutik jarraitzen du, lehen kaletik doan Raspaseko arraunlaria. Bigarren kalean, esan duguna lehen ikusi dugu salida irtera arrauneko mutilak zelan egin duen, oinatzek zelan egin duen, eta kasu honetan bardin, Victor Martinek irtera benetan interesgarria egin dugu, eta 500 metrotara heldute ja, 3-4 ontzi itxiar? Bai, ja 500 metrotara iritsi da, eta besteak, oraindik iristen, hori bai, aurreko txandaren antzera, bigarren posturako, lehen eta hirugarren kale horretan, lehia, hala ere, momentuz lehen kaletik Raspaseko arraunlaria aurrera xeago, eta jarraitzen du gertutik San Juango arraunlariak. Eta hori ikusten dugu Urkirolakeko mutila, arraunlarize, urbildute zeretara, buizetara, hor kontuekin beharko dauz, horrek Joti Paliaz horretako buizetako bat deszentraltzu, baina argi dauka, lehenengo postu hori argi, eta beran errojuz kontrakoa, 41 hori gainditzea izango da, eta horretan aleginduko da, esan dugun modura, Victor Martin, benetan estropada eleganti egiten, eta ja sartzen azkaneko 250 metro horretan, buize gorrizek, ni barrian haze zer honetan, aulkin mugiko real, eta esatazte zu, lasai, buize gorrizek altzen izenik, ja listo duen, listo, bueno. Iriste zeanako ja begibistare pixka galduta izatea, baina bai, eta buiak ere mateu beraien artean hola aireko irudi hauetan ikusten da, margen handia da hola, eta hori dana, baina arraunen zuazenen, bata eta bestia danak jotzeitu zu askenen. Hortze sartunde, Urkirolakeko infantil mailako eskifa, azkeneko 250 metroetan, eta esan duguna, ontzetekoz minutzu erdi baino gitzi hau sartzeko helmuga horretan, 41 egin dau oinatz goenagak, behin-behineko denporak dira, hori beti, epaik eurek esango dozkue, eta ez dututen ikusten dugu beraren ezen leikela Euskadiko txapelketa, ez dututen, eta ondo erremotan ikusten dugu Urkirolakeko ordezkarize, hori ikusten duzu buizo gorrizepe, heltzen ja, azkaneko metroetan, azkaneko 20 paladatan sartute egongo da mutila, hortze dator, hemen zuzenean ikusten dugu, eta bigarren posturako lehia, hortze dator Raspaseko ontzir larrosa ikusten duzue. Trabo egin du, baliza, boia bat jodu eta hor balantza. Kontuekin bide. Eta hortze sartuko da, Urkirolakeko mutila, ez dugu gaindituko, nahi dut esan ez dugu egingo hobeto esan da, ja Urkirolakeko mutilaren txat denpora, guk hartutako denpora 4:52 buelti hori izango da, eta Raspas eta hortze datu San Juan darra Kostapeko ordezkarize, Raspas Kostape, Raspas emoten dugu sartuko dela, hori da guti behintzat emondozkune, baina hori epaiek esan beharko dabe, Aner González eta
Anertz Gereñoen arteko leia, hortze laugarren kaletik Santiago Tarrakeko ordezkaria esango dugu sartzen ja, eta Hondarribikoa be sartuko da, ja, Eloientzat, eta hor Hondarribiko ordezkarile, azkanengo paladatan sartuta, honek be amaitzen deu gaurko estropada, gaurko 1000 metro honek, eta bere izango da, bosgarren leia honetan, eta gure denpora kontutan hartuta, Euskadiko txapelduna eskife infantil mailan, Oñatz, Goenaga, Donostia, Arraun, Lagunakeko mutila. Bai, eta bestale ja ikuste dugu hurrengo txanda martxan hasi dela, infantil mutiletan doble eskula edo binako bikoa, eta hauek ere bi txanda izango dira jokoan, eta lehen txanda honetan, lehenengo kaletik Hondarribiarren elkarteko Alejandro Alkain eta Oier Iridoi, bigarren kaletik baita ere Hondarribiatik Aitz Goikoetxea eta Estanis Izagirre, hirugarren kaletik Lutxanako Mikel Reyero eta Bruno López, laugarrenetik aurre hartuta datozenak Santiagotarrak keko Adrian Enantz eta Asier Fernandez, bosgarrenetik Zarauztik Jon Alfonso Jurrita eta Eneko Agirre Zabala, eta seigarren kaletik Orioko Aimar Lertxundi eta Markel Tejado. Hortze datoz, bost ordezkari Gipuzkoar, bat Bizkaitarra, eta kasu honetan Irunetik helduakun bikotea Adrian eta Asier datoz lehenengo postu horretan, nabarmen emoten duentzat, baina esan dokoa, hau luzea da, 1000 metro gogor egiten dira, 500 metrotik aurrera batez beha, 500 metro horreke beteten datoz, esan dugu modura Santiagotarrak taldeko bikotea, zelan da, Adrian Hernandez eta Asier Fernandez buruan, eta atzetik leia horretan, hor bosgarren kaletik ikusten dugu Hondarribiko, lehenengo kaletik hobeto esan da, Hondarribiko Alejandro eta Oier be bigarren posturako leia horretan, eta ez dututen, esan dakoa, lehenengo postu hori jokoan, eta hemen be, esan dakoa, itziarrek esan dugu modura, txanda bidiz, eta denbora kontutan hartzen dira, Hortzen dagoz, hemen 6 parte hartzaile, 6 bikote, 6 doble school, eta bigarren txandan, lau izango dira kasu honetan, okeres badagoz, batek ezin izan dugu parte hartu, Larrun Kosta Arraun taldeko bikoteak forfaite dago, eta ez dira egongo, beraz, lau egongo dira bigarren txanda horretan. Hortze datoz, bikoak doble eskul honetan, eta ati, lehenengo kaletik Hondarribiza hurbiltzen dago Santiagotarrak taldeko zelari, ontzizeri. Bai, eta ikusten dugu hor Zarauztarrak ere, gerturatzen nahi diela, azken urteetan apustua egin dute, aulki finkoaz gain, aulki mugikorra ere egiteko, eta bestalde Santiagotarrak adibidez, aulki mugikorran erabat zentratuta dagoen talde bat. Aukera izan da, ez da txarra ez umiri aukera hori emoti, Arraula dizek, bai, Arraula talde batzuk, eta nik ez esango txutie, erantzuen ez teko aukerarik egiteko, Remo de Marda entzuten da, talde txikizek eta bai aukera izan da, umiri aukera hau, Arraula dizeri aukera hau emon behar jake, elegantit eta banko aulki mugikorra egitea. Eta hortze datoz, Hondarribizak bikotea, hor lehenengo kaletik, Alejandro Alkain eta Oier Biondok ez dutu egindabe nabarmen ganera, Santiagotarrak taldeko bikoteari, eta hor ritmo aldetik be Hondarribizak gorantz egin dau, Santiagotarrak taldeak be gorantz egiten deu Iruneko taldeak, auzotaren arteko leia hori ikusten ari gara, azkaneko paladatan sartute, eta emoten dozku behintzat, Hondarribizak zehozer hartu dotzola aurrea. Bai. Hartutzola aurrea, adi, fotofiniza prez, eta Hondarribi, Hondarribi, Santiagotarrak hori behintzat, nire mendoztena, Bai, 4-0-2 inguru horretan, urrengo txanda ere abian dugu, baina atzetik aurrera, Hondarribitarrak. Eta hirugarren postuan, okerrez banago, Lutzana, izan leike? Zarauztarrak, hortze datoz egize. Zarauztarrak, honek bez, zarautzen zat. Eta hor, laugarren taldea, izango dana, hori bai Lutzana, hori Bizkaitarrak hortze datoz azkaneko paladatan sartuten Zarauztarrak, horrepe ritmoa altzaten dabe, eta sartuko dira metan, Lutzana, Mikel eta Brunorentzat.
Eta hemen lehenengo kaletik, zigarren kaletik, hobeto esan da, ohituko gara, Beira, nola ikuste ditugun, Bai, hau urrengo txanda da, urrengo txandakoak. Eta hori zotarrak sartzen ja, Aimar Lertxundi eta Markel Tejado sartu dira. Eta hor Hondarribizaren bigarren taldea sartuko da. Hondarribizatarrak sartuko dira. Hortze, Aitz eta Estaniz, ez barkatu, Alejandro eta Oier dira honek. Bai, eta orain konfirmatu izkiate eskifetako emaitzak. Sartu da. Bai, eta infantil mailan eskifean ikusi dugun lehen bitxandetako, lehen hirukotea domina jasoko dituztena, Euskadiko txapeldun Oinatz Goenaga Donostia Arraun Lagunakekoa, bigarren postuan Arriluze Getxoko Jono Arrarteta eta hirugarren postuan Urkirolakeko Victor Martin izango da. Eta bigarren txandan amentze datoz, lehenengo kaletik Santiago Tarrak taldeko Marco Piquer eta Unai Aginagalde, Raspaz taldetik Jon Iturri eta Ignacio Txabarria. Bigarren kaletik, hirugarren kaletik Donostia Arraun Lagunakeko Odei Elejalde eta Eneko Zerbenza. Eta Urkirolaketik Asier Garmendia eta Markel Akuña. Laugarren kalean sartuta 500 metroak beteta hortze datoz, esan geinke lehenengo kaletik, Santiago Tarrak taldeko ontzize datorrela lehenengo postuan, eta prest ikusten toz joguz, urtera puntuan, lau eskulak. Bai, eta hemen infantilen biko eskula honetan ikusten ditugu ze lanak ditun, Raspaseko ontziak bere kalean joateko, hain erresa ematen du, igerilekuan bezala zurek karril hortan joatea, eta azkenean, gero errealidadean, kosta egiten da, Eta lehen esan dugune, lehen komenta dozune, Txiar, lorre buizeri jo eskero, eta betzo zelan urbiltzen diren, hor Raspas eta Arraun Lagunak, zelan urbiltzen diren, hor kontu izan behar da, nik beste unean zapatune mentxe arratsaldean egon gehien eta Bizkaiko txapelketan, eskifek uste hori zen ziren bi, buizezo eta uretara jauzizien, Lutxana uste hori zen zala, Lutxanako kadete bat izen zala, beste enez gomutaten ondo, baina hor kontu izan behar da, buizezo eskero, eta hementxe datoz hementxe datoz zartunde azkeneko 200 eta 50 metroetan esan dugun modura. Santiago Tarrak taldeko lehenengo kaletik itoien ontzia, Marcos Piquer eta Unai Aginagalde lehenengo postu horretan, bigarren posturako leian hortzik ikusten doguz, Raspas eta Donostia Arraun Lagunak, Donostia Arraun Lagunak Gipuzkoarrak emoten du bigarren postu hori mantentzen da bela, eta honek gainditu beharreko denpora, 4-0-2, Hondarribizak egindakoa. Bai, guk hartutako denboretan, baina, 4-0 zazpidoaz. Hor, estatuko dugu, baina hor Hondarribiza izango da doble school modalitate honetan, infantil mailan, mutiletan txapelduna. Santiago Tarrak, hortze dator Donostia Arraun Lagunak, bigarren postuan sartuko da, azkeneko paladatan dira sartuta bi mutikoak, eta Raspas hurbil, Raspas oso hurbil, baina ez dabe gaindituko. Donostia Arraun eta Getxostarrak, horrek parain da apurretarin hau, Bai, eta oraindik falta da Urkirolak. Horretxe dator, azkeneko paladata sartuta, 1 metro baino gitxitzu hau faltako jake, buizeko horrezetan sartuta, abantaia hundizeaz, atzean gertitzuko dira, infantietan be kontutan izan behar da, zer egoten dela, aldea egoten dela, infantilek segun ze urtetakoa diren, lehenengo urtekoa, bigarren urtekoak, hor abantaitzu egoten da, mutilek eta neskak, desarrollo desberdin esaten dabe, eta askotan, bigarren urteko infantila, justo urtean hor dabilenak, desarrollata egoten dira, eta lehenengo urtekoak eta justo dizenak txikitzu hauek izaten dira, eta ondino desarrollotako falta dabe zera, baina, hortze datoz honek ebe helmugaratzen, heldu dira,
heldu dira bikotea eta amaitu dabe estropada esan dugun modura Urkirolakeko mutilak infantil mailan. Eta oin urten da 4 eskulak hau arindoi, hau bai, tita. Bai, 500 metrotara iritsita, pasata. Bai, hortze datoz ja. Eta hone ja 4 erremo, 8 erremo, jokoan, 4 eskul, modalitate aldetik laukoetan desberdintasunak badeuz eitziar. Bai, kasu gain infantil mailan denak 2 arraunekin egiten dute, 8koak kenduta, baina gero ja kadetetatik aurrera ikusiko ditugu arraunlariak arraun batekin edo 2 arraunekin, eta kasu honetan 2 arraunlari bakoitzak, beraz denera 8 arraunlari. Eta txanda honetan, 3 tripulazio ikuste ditugu, baina hemen ere 2 txanda izango dira txapelketaren jokoan. Nik ez dut bateaz nahiko ez eta arraunkiaz. Eta gero, hemen deuz beste modalitate batzuk, bai laukoek, ez? Bai. Bata plus ero esaten dena? Lemazainarekin, ala lemazain gabe. Kasu honetan, arraunlariek laukoak ja lema eramaten du, pixkat norantzan laguntzeko, aldiz aurretik ikusitugun, bikoetan ez da lema ematen, egia da dosinetan bai, arraun batekin doazenetan bai, baina hauetan ez. Eta hemen ja sartuta, Hondarribitarrak azken 250 metrotan, Hondarribitarra azkaneko paladetan sartuta, Hondarribi lehenengo postuan, hortze, 4. kaletik, Hondarribiko Xabi López, Beñateko ikoetxea, Ander López eta Iker Kolas datoz lehenengo postuan sartuta, 2. posturako Horizoko taldea ikusten dugu, Horizotarrak ondo zautzen dozuz itziar. Bai, eta hor doaz Mikel Beldarrain, Samuel Ros, Oier Basurto eta Angi Gaztiain. Eta sartuko direnak helmugan, azkaneko paladatan sartuta Hondarribiza izango da lehenengo postuan, zera honetan, bigarren, lehenengo final honetan, laukotan, Hondarribi, 354, Horizo izango da bigarren postuan sartuko dana, hemen txanda bidago zelagoan izan, beraz kontutan hartzeko denpora, Horizo ia sartzen, Horizoko aurreko mutilak parada harina hori nekatuta ero. Bai, ez dakito, kale egin duen otrabo eta Santiago Tarra gelitze zaigu, orain helmugarako, Erik Murugarren, Alain Martin, Luis Gascon eta Telmo González. Hortze datoz. Azken 10 paladetan sartuta. Sartuta bai, Santiago Tarrak, azkeneko paladetan. Bai, eta hortxe sartzen, eta beste txandaia hasita, Santiago Tarrak helmugan, 4:39 gure denboretan. Eta bestalde, beste txandakoak ja ikuste ditugu 500 metrotara gerturatzen, 4 eskulen bigarren txanda honetan lehenengo kaletik joango da baita ere Santiago Tarrak, Oier Silanes, Osoitze Txabe, Asier Salomao eta Andoni Tipan, bigarren kaletik Kaiku, Jon Muñoz, Julen Guardia, Xavier Platero eta Unax Miguel, 3. kaletik txandan aurretik doan Oriotarrak, Gael Bilen, Julen Uranga, Inar Arrillaga eta Oskitzu Zarralde, eta 4. kaletik Zarauztarrak, Telmo Elgero, Lucas Santiago Flores, Unax Errazkin eta Amets Landa. Bueno, hementxe Horizok irtera benetan potentea hartu dauena, hor ritmo bizian, ez teko kuenta paladazi, baina hor Hogeta mazei sortzi paladatan bai, ni betza dut, ez dungo dizela, honek gaztik, gordatoz honek gaztik. Hortze doiez Horizotarrak ekinin, eta ja 500 metroak pasata, ja heltzen, 200 eta 250 metro horretara, ez da bez galtzen lehenengo postu hori Horizotarrak, lehenengo kalean hortze ikusten dugu Santiago Tarrak ez dutu nahian hor urbiltzen, esan genke, euren proite Horizon Popi bat egiten, hori da behintzat guk esan genkena, besteak zeo zer atzerago geratu dira beste bizek, 3. posturako leian esan genke, Zarauztarrak eta Kaikuko Bizkaitzarrak, Kaikuko ordezkariak, baina Horizok ez deu emoten galtzen deuenik lehenengo postori, gainditu beharreko denpora, hobetu beharreko denpora, hobeto zan da, 354 guk hartutako denporak dira, Bai, eta azkenean, 4 eskulau da, baita ere, 8koaren atzetik, nahiko erritmo azkarrak eta bisiak ematen dituen modalidadea, eta, hor ikusten dugu, momentuz ja azken 10-15 paladetan sartuta, Oriotarrak, gertutik Santiago Tarrakekoak. Eta denpora hobetuko da bela emoten dozt, hortze datoz,
3:20 eta azkeneko paladatan Orizok lortuko dugu garaipena eta hortze bilko da 3:46, 7, ja Orizo eta ontze sartuko da bigarren postuan Santiagotarrak, ja Santiagotarrak eta hortze bilko dira, lehenko bi postuetarako lehia horretan Orizo eta Santiagotarrak, oin sartuko dana Kaiku eta hobeto esan da, honetiz, Zarauztarrak ja, eta Kaikuko Bizkaitzarrak, ja, Kaiku. Estropada eleganti, eta ritmo bizizek. Bai, hemen ja ikusi, eskifetan eta doble eskuletan baino erritmo biziagoak, Eta aurreko txandai eutxiz, doble eskul infantiletan Euskadiko txapeldun gelditu dira, Hondarribiako Alejandro eta Oier, bigarren postuan Santiagotarrak Ako Adrian Enanz eta Asier Fernandez, eta hirugarren postuan baita ere Santiagotarrakeko Bikoa, Marko eta Unai. Hortze podium hori, eta guazen zazpigarren estropada honegaz, eta zazpigarren estropada honetan ikusten dugu hor Santiagotarrak eta Itsas Lagunak, Barakaldoko taldea, honek talde bize kasu honetan bakarrik etzen dabe aukin mugikorra. Santiagotarrak kasu honetan, Santiagotarrak bere gara izen gomutaten az traineru beukitzen bala, euren kontra beleiatzen gendun guke Santiagotarren kontra, baina erabaki bene aukin mugikorreta eta Itsas Barakaldoko talde hau, Itsas Lagunak Barakaldoko taldeak, honek entrenaten dabe Deusto inguru horretan, Olabeaga inguru horretan deko lokaltzu bet, Santzetarren proiektu, interesgarri ze, eta hortze, aukera aukin mugikorra egiteko Bilbo inguru horretan, Barakaldokoak izan arren, ia Barakaldo noin proiektu txubete horre leku benetan. Eta betxo Santiagotarrak horre... Bai, norabidearekin, arazoak, Bai. Eta jo dabe, eta kalese aldatu dira. Horre eraginik izaten dugu honek etxiar, zelan izaten da? Kasu honetan, bi bakarrik izan da, ez dago hainbeste erainoko arazoikan, orain zuzenduko baina, heleno... aur kategorian edo infantil mailan ikusi dugu arazoak izate dituzela, veterano kategorian ere bai, eta askotan, bat lema eramate daukazu edo lema apurtze bazaizu, kosta ite zaizu hor zuzen mantentzea azkenen arraunlariak atzera begira doaz arraunean, eta erreferentziak badezu, eta hor gertu ikustean bezala buiak erreferentziak hartzeko, ez da hain erraxa izaten, eta horrek ere, abilezia askatzen du, eta ikusi dugu aurrena, bosgarren kalea horta jundia, gero bigarrenera pasadia, badirudia norabide hartu dutela. Hor denpora politxe eta igual deszentra beretzen zara apurtzuet, konzentrazioa galtzen dozu apurtzuet, baina, Santiagotarra taldeak horre doiezen gazteak, esango dugu Unai Goiogana, Goiogananaz, Aitor González, Koldo Laguardia eta Ignacio Mancisidor, Santiagotarrateko veteranoak lehenengo postu horretan mantentzen, eta oin bestalde erantzin doaz, lehen baborre erantzin joan behar dira, oin estriborre erantzin ikusten dugu ze estriborreko palakaz edo arraunakaz joaten buize horrek, eta atzetik datoz Itsas Laguna Barakaldoko Carlos Sánchez, Juan María Godino, Christopher Portes eta Jose Ramón Sánchez Romero honek anaiak proiektu horretan buru belarri sartuta dauzen Santzetara, Santurtzekoak izetez, baina proiektu honetan sartuta. Hortze datoz Santiagotarrak taldeko veteranoko lau eskul honetako ontzikoak, honek 1000 metro egin behar dabez baitze, hori gogoratu behar dugu, infantiletan, veteranoetan, okerez banago, ja kadetetan 1500 pasaten gara. Hori da. Eta hortik gero juvenilek absolutoak 2000 metro, ja luzeagoak dira. Bateletan eta antzera pasaten da, ez? Bateletan be, hori, alebinetan eta 500, infantiletan 1000, hemen be, bardin. Eta veteranoen txanda honetan ondo ikustia bi modalidadek, ez da arraun batekin edo bi arraunekin, kasu honetan parte hartzaile bakarra dago modalidade bakoitzean, Euskadiko txapelketa izango da, ez dute txapelketa ez da finala osatu, eta hor ondo ikusten da batzuk nola difaztin bi arraunekin eta besteak arraun batekin. Hortze zehaztasun hori ondo eginda, hortze ikusten dugu lau eskula eta lau zin esan denke.
lema zain gabeko laukoa izango zena. Bai. Eta honek Santiago Tarra kasu honetan dize hori, ez? Timonel gabekoa, ez? Bai, ze modalidade berdina dago lema zainarekin. Gero juvenil mailan ikusiko dugun bezala. Eta hortze dato, Santiago Tarrak azkaneko paladatan, ja Santiago Tarrak eta itxaslagunak Barakaldoko taldea be ontze sartuko da azkaneko paladatan ja, eta hortze dato Santzestarren proiektu honetan ja Barakaldoko taldea itxaslagunak. Bai, eta jarraitzen dugu, veterano mailan, doble eskulekin edo binako bikoarekin, eta hemen, seikote bat, ez da? 6 ontzi, lehen kaletik Raspas, Inigo eta Ignaziorekin, bigarren kaletik Santiago Tarrak, Iñaki Zapirain eta Iker González, Orio Arraun elkarteatik Lars Berner eta Juan Antonio Arratibel, laugarrenetik Santiago Tarrakeko Josu Villafranca eta Antxon Arellano, bosgarrenetik Orio Arraun elkartea, Luis García eta Iker Etxeberria, eta seigarren kaletik Arkotetik, Jon Urrutia eta Javier Sorozaga. Arkote behamentze agertzen jaku, beste guztia, oikoak, esan dinkez, alautza Arkote horrek dize apurbete itxosoko ero, sartzen deusenak geldiro, Arkoteke badeko tradizinu, hor batez be itxosoko erremun, baina hortze datoz, Javi Sorozabalao Arkoteko presidentea da izan zen bere garaizen, hortze datoz honek veteranoak, esan dugu modura, doble eskulak, hortze eta leian, Santiago Tarrak ikusten dugu eta lehenko kaleko Raspaseko ontzizebe hortze ikusten dugu, Arkoteko veteranok leia horretan, lehenengo posturako leia horretan ikusten dira, punti badabe, hor proatzue badabe, aurretik emoten dozkun behintzat, Santiago Tarrak taldeko arraulariak edo ezela, urbiletik hor lehenengo kaleko Raspas del Embarcadero, areetako taldea, hortze datoz leian, lehenengo 3 postuetan sartuta. Bai, baina, hemen postua pixkat, komatxo tartean hartuko ditugu, azkenean, veterano mailan edo masters mailan, adinaren arabera, handicap bat edo konpentsazio bat egoten da, eta hori behin estropada maieran gehitu edo kendu egiten dian, segunduak izatea. Hori, lehenengutatik argi egon beharko zan hori, ez? Jakin behintzat, zemat atara bitzat bigarren arite, imagino hori jakingo da bela, ja, Pasan astean guri, Deustoko veteranukaz eta kaikukugaz, 11 segundo atala behar, etor zinean, horri bigekin, azkenean 10 segundo, hori konpensazio maila hori, ez? Hor tarte bateu, badakizue, segun eta ze edade daukan, segun eta ze medizda daukan ontzizek edadean, hor egoten da konpensazio hori, ez? 4, 5, 6 segundo, orduan bakotzak jakin behar dau zer atala behar dutzen, beste taldeari, postu hori irabazteko, baina goazen zentratera hori estropadan, bestela zoratuko gara hemen denporakaz, Santiago Tarrak taldeko bikotea lehenengo postuan dator, hortze datoz Josu eta Antzon lehenengo postuan, Raspas Arkote, gero horro Horizobe ikusten da, beste alde batetik beste Santiago Tarrak taldeko beste taldea bebai, beste bikotea, Santiago Tarra sartuko da, ja Santiago Tarrak eta Arkote, ja Raspas, Horizo izango da laugarren postuan sartuko dana, Horizoko bikotea sartuko da laugarren, Lars eta Juan Antonio ja, eta Santiago Tarrak taldeko bigarren taldea be ja, azkenengo ero zeigarren postuan sartuko dana, Horizoko taldea izango da. Bai, hori da, eta gogoratuz, infantil mailako 4 eskuletan, denbora ofizialak baditugu, eta Euskadiko txapeldun 3 minutu eta 58ko denborarekin Orio Arraun elkartea, bigarren postuan Santiago Tarrak A404 denborarekin, eta 3. postuan Hondarribia A406 denborarekin. Ja urten dabe bigarren, urten dabe ja, 9. txandako arraularizek, 1000 metro veteranoak eskifak, Xavier Zueldia, Santiago Tarra taldeko mutila, Larrun Kostako Vicente Moiti eta Pantzo Ordoki,
Larrun Kosta taldeko haube, eta txiaz, ni ja joan behar naiz, estropada egin behar gotetan neupe, laster batean, bizirik heltzen manaz, etorriko nazoztabe, komentatera ametik eta ordu bizetarate, 8 beteranetan egin behar dugu eta lanak, azken orduko lezino bat, edo geixotasun bat dala eta konbokatu izan sartu naz eta ia zelan aguantaten dugu. Bueno, sorte hon Patxi, eta bitartean hemen jarraituko dugu, aldena egiten. Venga, animo. Eta, aipatu dugun bezala, veteranoekin jarraitzen dugu, eskifean, bi txanda hemen ere, eta lehen txanda honetan, ikusten ditugu martxan, Larrun Kostako bi taldeak eta Santiago Tarrakeko taldea. Eta badirudi, aurrea zertxo baita hartuta, zertxo baita hartuta ez, hor batera doazela, lehenengo kaletik eta hirugarren kaletik doazenak, bai Santiago Tarrakeko Xabier Zubeldia eta Larrun Kostako Pantxoa Ordoki. Eta horre, ikusten ditugu nola elkar begiratzen diren, zeharka, eta kasu honetan, aurreko txandatan bezala, kalea errespetatuz, ikusten da hemen eskifak laukoak baino ontzi txikiagoak izanik, kalean zuzen joatea erresagoa izaten dela. Eta ja sartzen azken 250 metrotara, eta lehia astua izango dute. Hemen ere, aurreko txandan bezala, bi txanden arteko denbora konparatu beharko dira, eta horrez gain adintartearen araberako denbora konpentsazio hori araudiak zehazten duen bezala. Eta orain bai, hirugarren kaletik doan lapurtarrak aurrea nabarmenago hartu duela. Eta bitartean ikuste ditugu estropada jokatu dutenak, hemen gu gauden lekutikan, ontziratzeak eta lehorreratzeak egitea, eta hemen martxa handia dago lehorrean, ontzi horiekin batzuk sartzen, besteak ateratzen, uretaratzen eta lehorreratzen. Eta hemen, Patxik aipatu den bezala, goizeko 9:00 hasi eta ordu 2 eta 10 bitartean hemen arituko gara. Eta azken paladetan hor gure lapurtarra, 4 minutu pasatxo eginda, eta amaieran, hortxe, Pantxoa, eta jarraian Xabier Zubeldia, Santiago Tarrakeko arraunlaria, eta ikusten dugu baita ere beste txanda, bigarrengo txanda eskif veteranoetan hasita dagoela. Lehen txanda honetan, amaitzeko falta zaigu, Bizent Moiti, Larrun Kostakoa baita ere, bere azken paladetan sartuta dagoela. Eta iruditan, eskifetako bigarren txanda, eta hor bai aurre hartuta Deustu taldeko Ramon Olegenaga. Eta hemen bigarren txanda honetan lehen kaletik doa Urkirolakeko Iñaki Biain, bigarren kaletik Pasaidonibaneko Estapeko Antxon Sistiaga, hirugarrenetik aurre hartuta doan Deustuko Ramon Olegenaga, eta itxaslagunakeko Borja López laugarren kale horretatik. Eta estropada honetan, lehia aurrekoan bezala, eta kontuan hartzeko bi txanden arteko denborak eta handikapak edo denbora konpentsazioak. Irudietan hor ikusten dugu Deustuko arraunlaria Ramon, eta ikusten da, bi arraun, oreka mantentzeko haizea eta norabidearen artean ematen den botetxoa. Eta, momentu seguraldia sorteko, hasieran aipatu du Patxik guraldi hona dola, euskia pixka ateratzen ari da, baina, momentu zaizerik ez, ohikoa izaten da, Legutioko eremu honetan, lehen orduetan, egoera hobeagoa izatea eguerdialdera baino, baina hemen danetik ikusi dugu, Egun osoan haizea, egun osoan haizeri gabe lehun, eta aldaketak ere bai, Eta, 500 metro horietara iristen, 500 metrotan ere hor ikusten da, boia gorri bat dagoela, baina bakar hori ez da nabarmentzen, gehiago nabaritzen da, albotan dauden posteekin. Eta hor ikusten dugu, zertxo baita aurre hartuta Deustuko arraunlaria, eta beraren gandik nahiko gertu, Pasaidonibaneko Estapeko Antxon Sistiaga eta Barakaldoko Borja López. Zertxo baita atzeratuago, Urkirolakeko Jon Iñaki Biain.
eta erritmoak ere konparatze baitugu beste txandekiko, infantil mailako 4 eskulekin edo laukoekin konparatuta eskifean zertxo bait lasaiagoa izaten da. Azkenean bakarrik zoaz eta arraunketa luzeagoa ematen duzu eta beste estilo bat izaten da. Eta horre, txandan aurretik doan Ramon, 6 irudi politak dronarekin hartuta, hor ikusten da, arraunak uretan uzten duen marka, eta bere esfortzua ere bai, zegertutik jarraituta. Eta badirudi hor, bigarren kaletik San Juanen izenean datorren Antxon Sistiaga asko gerturatzen ari zaiola, Okerrez banago Antxon Sistiaga lehen ere elkarteko presidente izan dakoa, lehendakari ohia, hor ikusten duguna irudietan, eta bai, aurre hartu dio Deustuko arraunlariari, harrapatu eta pasa, nola azken zati honetan, azken 200 metroetan sartuta, nola atzetik aurrera egitea lortu duen. Eta veterano honetan lehen esan bezala bigarren txanda da, aurreko txandarekin denbora konparatu beharko dira, eta hor bai ikusten dugu, Antxon azken metroetan helmugaratzen. Eta hurrengo txandakoak ere prest daude emakumezkoak. Eta hor, Antxon ja amaitu du, eta atzetik Ramon Deustuko arraunlaria, eta Borja Barakaldoko arraunlaria. Eta zertxo baita atzeratuta dator Urkiko arraunlaria. Eta horre, veterano gizonezkoen arraunlaria azken metroetan dagoen bitartean, emakumezkoak ere irtera puntuan. Kasu honetan emakumezkoetan txanda bateratua izango da eskifak eta doble eskuletan. Parte hartzaile kopuruari dagokionez, 2 eskif izango dira eta 2 doble eskul. Baina irudietan aurreko txandako amaiera ikusten ari gara, Urkirolakeko Jon Iñaki Biainen helmuga. Eta hor, gizonezko eskif veteranoak amaitu dituzte, eta hemen ikusten ditugu emakumezkoak gaurko 11. txanda honetan, alde batetik doble eskulak eta bestetik eskifak. Eskifetan 4. kaletik Maria Jesus Bermudez Arrirultze Getxoko arraunlaria 4. kalean, eta 5. kalean Eba Milares Orio Arraun Elkarteko arraunlaria, eta bikoetan lehen kaletik dijoaztin Barakaldoko Virginia Tejerina eta Oiane Pardo, 2. kaletik Hondarribiatik datozen Maria Arantzazu Mariskal eta Itziar Uzkudun, eta 3. Barakaldoko itsaslagunetako Ainhoa Garzia eta Inmaculada Ruiz. Eta hor ikusten dugu aldea, eskif eta doble eskulen artean, baina eskifean ikusten dugu zeinen ongi datorren bikoen aurka Maria Jesus Bermudez. Azkenean, logikak esaten duen bezala, bikoak azkarragoa beharko luke eskifa baina ikusten dugun bezala, bikoa ere ez da, eskifa ez doa inurrun. Eta emakumezkoetan hor ikusten ditugu, Espaini mailari dagokionez, okerrez banago, bai Hondarribiko ontzia eta bai Barakaldoko itsaslagunakeko 2 talde horiek, Espaini mailan azken urteetan, goi mailan aritu diren ontziak dira, Era 500 metrotara iritsita. Eta horre ritmoa ere, lasaiagoa ikusten dugu. Eta azkenean 2 arraunlari izan arren, 4 arraun, Eta eskifean ere 2 arraun, baina hor ikusten dugu eskifa nola doan 4. kale horretatik Maria Jesus edo Txus Bermudez. Kale horretatik bikoaren pare. Hauetan ere, kategoria honetan ere, estropadaren amaieran denboren konpentsazioak eman beharko dira.
parte hartzaileen adinaren arabera, eta orain aurreko txandako denborak ez ditut aurreko txandako denborak. Eta, ikusi dugu baita ere, veteranoak martxan ditugun bitartean, ondorengo txandan, infantil mailako neskak izango dira, mutilak ikusi ditugu, eta veteranoen atzetik infantil neskak izango dira. Eta hemen, azken 250 metroetara sartzen, lehia bizian, Hondarribiko arraunlariak eta Barakaldoko arraunlariak. Gero amaieran, lehen esan bezala, konpentsazioak gehitu beharko dira, baina hor datoz lehen kale horretatikan Virginia eta Oiane itsaslagunaketik eta Arantxa eta Itziar Hondarribiatikan. Eta azken txanpa horretan, gelditzen zaizkien 100 metro eskas hauetan, hemen hauek ere ikusten ditugu ondorengoa aldamenekoai begira, beraiek badakite zemat segundu batea behar dizkieten konpentsazioak gehitu aurretikan, eta horren arabera emaitza kalkulatzeko. Hemen, azken esfortzuan, Oiane eta Virginia, eta beste alde batetik Arantxa eta Itziar. Eta beraien azken paladetan, helmugaratzean, Barakaldotarrak izango dira lehenago, eta ondoren Hondarribiakoak, baino lehen esan bezala denborak kontuan hartu beharko dira hauen konpentsazioak edo handikapak. Eta jarraian helmugaratzen izango dira eskifean Txus Bermudez eta Barakaldo itsaslapurrakeko beste ontzia, Ainoa eta Inmaculada Concepción, eta atzetik eskifean iristear dagoena, oraindik atzeraxeago, Eba izango da. Hor iritsi da Txus, itsaslagunakeko beste ontzia, eta helmugaratzeko geratzen dena hori arran elkarteko Eba izango da. Eta orain baditut gizonezko veteranoen bik doble eskuleko emaitzak, konpentsazio eta guzti, eta irabazle Santiagotarrakeko Josu Villafranca eta Jon Arellano, 4:31 denborarekin, bigarren postuan Arkote Arrauntaldeko Jon Anton Urrutia eta Javier Sorozabal, 4:40 denborarekin, eta hirugarren postuan Raspaseko Iñigo Hernández eta Ignacio Cebolla, 4:47 denborarekin. Eta hemen ikusten ditugu infantil mailako emakumezkoak, hauek ere 2 txanda izango dira jokoan, lehen txanda honetan 4 parte hartzaile, lehen kaletik Santiagotarrakeko Aixa Allai, bigarren kaletik Raspaseko Laia Ruiz, hirugarrenetik Irati Bozo eta Getxoko Ane Ohar Arteta 4. kaletik. Eta baita ere irtera manda txanda honetako, maila honetako bigarren txandan, baita ere infantil neskak, lehen kaletik San Pedrotarrakeko Laia Garzia, bigarrenetik Hondarribiako Ilargi Lurgain, eta hirugarrenetik Urkirolakeko Ane López. Eta hemen, irudietan, 12. txandako infantil neskak lehian, hor lehen postuan ikusten dugu Santiagotarrakeko Aixa Alai, azken 250 metroetara sartuta, eta bere atzetik datozen, Arriluze Getxoko Ane Ohar Arteta, eta Raspas eta Orioko Laia eta Irati. Hor ikusten dugu, Getxoko arraunlaria hemen pantailaren bekaldean, eta Santiagotarrakeko Aixa Allai pantailaren goikaldean. Eta ez dakit iruditzen eta izea zertxo bait atera ote den. Eta hor ikusten dugu, arraunlariei nola kostatzen zaien azken metro horietan, eta 6 irudi politak hemen gertutik jarraitzea hauen esfortzua. Eta erritmoa gora Getxoko arraunlariak, Santiagotarrakeko arraunlariak ez dakit baliza jodun edo kale bat egin duen, hor oreka desorekatu egin da. Eta horre, bien arteko lehian, badirudi Santiagotarrak zertxoa lehenago dela. Hor Aixa lehenago iritsiko da, Ane baino asko bat, hor Anek egin du kale, eta hor
Aixa Arai, Santiago Takerrakeko arraunlaria lehenengo sartu da, eta bigarren postuan sartu da Ane Oharrarteta, baino lehen aipatu bezala beste txandarekin denboraren zain egon beharko dugu. Eta hor Orioko Irati Bozo, eta jarraian Erraspaseko Laia Ruiz. Eta denbora hauekin zai egongo gara ja martxan 500 metrotara iristen ari den beste txandaren emaitzen zai, eta hemen lehen esan bezala, lehenengo kaletik San Pedro Tarrakeko Laia Garzia, bigarrenetik Hondarribiako Ilargi Lurgain eta hirugarrenetik Urkirolakeko Ane Lopez. Eta horre ikusten ditugu zertxo baita aurreratuta bai Urkiko Ane eta San Pedro Tarrakeko San Pedroko Laia. Ja 500 metroak pasata eta estropadaren azken zatian sartuta. Eta horre Urkikoa ja zertxo bait aurre hartzen ari da. Eta berehala izango da estropadaren azken laurdeneko zatian. Hor ikusten duzu kalearen zenbakia nola da makiten ontziaren txopan eta ontziaren brankan eta hor nola daukan bola hori kontrolean uretaratu aurretikan kontrolatzen da zenbakia ondo jarrita daukala eta bola bat da makila muturrean, kolperen bat edo zerbaiten kontra joz gero, ontziak erraz apurtu ez dadin edo min gutxiago egiteko. Eta horrei, oraindik ez da sartu, azken laurdenean, hor buia koloreen aldaketa, eta hortxe, Urkirolakeko arraunlaria, lehen postu horretan, ikusten dugu Ane Lopez Aldai, eta pixkanak ditzen nola ari dan, baina beste txandakoekin buruz burukoa izango du denboretan. Aldiz zuen pantailan ikus dezakezu jaurrengo txandakoak irtera nola dauden prest. Eta horre, Ane bere azken metroetan. Ane esaten dut, Ane dagoelako pantailan, baina Anez gain txanda honetan Laia eta Ilargi ditugu baita ere arraunean. Eta horre, pantailetan ikusten zu urrengo txandakoak nola dauden irteran prest. 1000 metroko poste horietan. Hor lanak izaten dira, ontziak alineatzen, Eta hemen Ane azken paladetan, azken 5 paladetan, helmugan on dagoen atzerantz begira, alde guztietara, eta hortxe, Anek irabazi du txanda hau, eta bigarren postuan sartuko da txanda honetan San Pedroko Laia Garzia. Horren mugan, iristen azken paladetan. Eta txanda amaitzeko, txanda honetan 3. postuan sartuko dena, Hondarribiako Ilargi Lurgain ere azken paladetan. Hortxe, Ilargi azken paladetan. Eta jarraian izango dira, hor ikusten ditugu pantailetan, binako bikoan. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Santiago Tarrak eta laugarrenetik Urkirolak. Orio arraunketa elkartearen arraunlariak Izar Milares eta Jana Esnal, Kaikuko arraunlariak Naia Alvarez eta Irati Guzman, hirugarren kaletik Santiago Tarrakeko Ane Zabaleta eta Naia Diez, eta Urkirolakeko Miren Unanue eta Magi Iriondo laugarren kaletik. Hor irudian ikusten ditugu Santiago Tarrakeko Ane eta Naia, zertxo bait aurre hartuta eta gertutik jarraitzen dute Orioko Izar eta Janak. Kasu honetan, emakumezkoen kasuan, txanda bakarra izango da, 4 ontzi bakarri direlako parte hartzaileak, eta orain jaso berri ditut aurreko txandan aritu diren gizonezko veteranoen eskifetako emaitzak. Lehenengo postuan Pasai Donibaneko estapeko Antxon Sistiaga, 5 minutu 00ko denborarekin, bigarren postuan Urkirolakeko Jon Iñaki Biain, 5:03ko denborarekin, eta hirugarren postuan Larrunkostako Pantxoa Ordoki 5:05 denborarekin. Beraz, horiek izango dira
Euskadiko podiumean arituko egongo diren veteranoak eskif mailan. Eta infantil nesken biko estropada honetan, estropada aurrera doan bezala 500 metrotara iristerako, aurrea hartuta doaz Santiago Tarrakeko arraunlariak, 3. kale horretatikan, eta 2. posturako lehian aurrea hartuta oriotarrak Urkirolakekiko eta zertxo bait atzean Kaikuko arraunlariak. Eta hor iruditan Santiago Tarrakeko Ane eta Naia ikusten ditugu, eta txalekoan ikusten dira baita ere hor zipristinak, Eta hor Kaikukoak hor norabidearekin zuzentzen, irudian Kaikuko, Urkirolakeko arraunlariak, Miren eta Mali. Eta horre, lehen postua nahiko erabakita momentua meintzat, eta 2. posturako lehian, Orio eta Urkirolaken artean, orain badirudi Urkirolak zertxo bait aurreratuta. Eta hor doaz, Santiago Tarrakeko 3 minutuko estropada pasata, eta berehala izango dira 250 metroko baliza gorri horietara gerturatzen hor, baliza gorriak, beraz azken minututxoa jokoan. Eta hor, ikuste ditugu biak berdin uniformatuta, ilea ere berdin jarrita, eta estropada amaitzeko desiatzen azken paladetan sartuta, gure infantil neskak. Eta pantailetan hurrengo txandakoak, infantil neskekin baita ere, binako laukoan, 4 eskulean, eta hor ikusten ditugu, 5 ontzi izango dira hurrengo txandan, baino guazen zentratzera jokoan da txandarekin, infantil mailako doble eskulean, Santiago Tarrak bere azken paladetan, Ane eta Naia, Ane Zabaleta eta Naia Diaz, hor. Azken paladetan, azken 10 paladetan sartuta, eta hemen 2. posturako dago lehia estua, Orio eta Urkiren artean. Horre, esfortzu aurpegiak nesketan, eta horre, albora begiratu, helmugan on dago, eta hortxe, azken paladak, eta 2. txandarako lehian, hor ikusten ditugu Orio eta Urkikoak, Urki eta Orio, badirudi oso parekatuta datoztela. Palada batean Urki ematen du, hurrengoan Orio, baino badirudi Urki izango dela horre lehenago helmugaratzen. Eta Urki izango da 2. postuan, Miren Unanu eta Mali Iriondo, eta 3. postuan Orio Arraun Elkarteko Izar Millares eta Jana Esnar. Eta 4. postuan sartuko direnak Kaikuko Naia Alvarez eta Irati Guzman izango dira. Hauek oraindik azken 10 bat palada gelditzen zaizkie. Berehala ikusiko ditugu, trabo egin du hankekoak, eta hor irudian, ikusten da aurpegian nola datostin nekatuta, gelditu eginda, oraindik ez dute helmuga lerroa zeharkatu, ez dakit ondo ezak eman dion ala ez, baina oraindik ez dute helmuga jarraitu, hor badirudi pailek zerbait esan dietela eta arraunlarietako bat arraunean ikusten dugu. Ezakit, luze xamar egin zaio estropa. Eta hemen ikusten ditugu emakumezkoen laukoak lehian, eta gizonezko infantiletan bezalaxe, emakumezkoetan ere badirudi Oriok aurrea hartu duela. Eta guazen izenak eta kaleak parte hartzaileak gertu gogoratzea, lehenengo kaletik Hondarribia Arraun Elkarteko Aian Paran, Malen Perez, Itxaz Sobalerdi eta Ane Kalbo. 2. kaletik Zarautz Arraun Elkarteko Aiuri Alberdi, Leire Aramburu, Lur Salbalza eta Lore Azkue. 3. eta aurre hartuta Orio Arraun Elkarteko Joan Elizartza, Irati Sarasketa, Nora Hernández eta Garazi Jaio. 4. Orio Arraun Elkarteko Miren Uranga, Naroa Miera, Olaia Amenabar, Aroa Larrarte, eta 5. kaletik Donostia Arraun Lagunakeko Helene Sainz, Nagore Ferbenza, Mali Beloki eta Mali Sainz. Eta gizonezkoen kasuan bezala, hemen ere, ikusten dugu, lau arraunlari 8 arraun eta aireko irudietan, nolako
koordinazioa eskatzen duen ontzi honek, 8 arraun izatea 4 arraunlariekin, eta ikusteko aireko irudi hauek zoragarriak iruditzen zaizkit, eta hor, 500 metro horietara iristean, Orioko lehen ontziak aurrea hartuta, Joane, Irati, Nora eta Garazi ikusten ditugu, eta gertutik jarraitzen dituzte, bigarren postuan momentu honetan 500 metrotan doazen Hondarribiako Aia, Malen, Itxaso eta Anek. Ikusten ditugu, zarauztarrak. Hauek egia da, Zarauzko arraun taldea batelak egin dituela eta orain aulki mugikorrera pasa direla. Oriok aldiz, aurten bateletan zerbait parte hartu du, baina azken urteetan aulki mugikorrari eman zaio garrantzi handia. Eta ikusten ditugu sekulako parte hartzea duela. Bestalde, kale hor trabo egin dute arraun lagunakeko neskek, eta ikusten dugu zailtasunak izaten dira behin arraunak, trabo esaten da nora, edo azpian sartzen zaizuna bateratzean kostatzen denean. Bai arraun lagunakek eta Hondarribiak gazten mailetan aulki mugikorrari ematen diote euneko eunean, naiz eta gero senior maila edo absolutu mailari iristean aulki finkoari nere parte hartzen duten. Eta hor ikusten dugu, helmugako posteak ere ikusten ditugu, 5 ontziak hor leian, eta norabideak ikusten ditugu, kasu honetan, nahiko ondo bideratuta doaz 4 ontziak, eta horre, azken 250 metrotan sartuta, Orioko ontzia Euskadiko txapelketaren bila, Euskadiko txapeldun izateko azken paladetan sartuta, eta atzetik, erritmoak bizituta, bai Hondarribiakoak eta bai Orioko arraunlariak ere. Eta lehia 3. posturako, okerrez banago arraun lagunak ikusten dut, hortikan, eta horre, Orioren azken metroak, Euskadiko txapeldun bilakatzeko sai. Horre, 4 arraunlariak, hor ikusten ditugu, Joane, Irati, Nora eta Garazi. Bere azken paladetan, hortxe iruditan, eta hortxe 4 minutu eta 5-6 segunduko denborarekin oriotarrak, 2. postuan Hondarribikoak, eta 3. postuan izango dira arraun lagunakeko arraunlariak. Eta hor arraun lagunakekoak, eta azken 2 postuetarako, 5 eta 6. postu, 4 eta 5. postuetarako barkatu hor Zarauztarrak eta Orioko 2. ontzia. Eta hor ikusitugu Oriotarako estropada bukatu eta urpiskat, arnasa hartzeko. Beraz emakumezkoen 4. finala amaituta, hurrengoan izango direnak izango dira veteranoen mailako, 8koak eta 4koak. Hor arituko zaigu Patxi, Satari aritu dena, eta gogoratuko ditugu infantil mailako eskifetako denborak, emakumezko eskif infantiletan Euskadiko txapeldun Urkirolakeko Ane López, 2. postuan Santiagotarrakeko Aixa Allai, eta 3. postuan Arriluze Getxoko Ane Ohar Arteta. Eta veterano emakumezkoetan eskifean txapeldun Arriluze Getxoko Txus Bermudez eta 2. Orio Arraun Elkarteako Eba, veterano emakumezkoetan Hondarribia Arraun Elkarteko Arantxa eta Itziar, 2. Barakaldoko Virginia eta Oiane, eta 3. baita ere veteranoak. Eta hor irtera eman da 8koak eta 4 eskulak veterano gizonezkoetan. Hemen ere, veterano kategoria guztietan bezala denborak eta handikapak amaieran, konpentsazioak denboren amaieran emango dira. Eta goazen, izenekin lehen galetik Santiagotarrakeko Koldo Laguardia, Ignacio Mancisidor, Silbor Etxebeste, Antxon Arellano, Xavier Zubeldia, Joseba Larretxea, David Seviñe, Iñigo Tejero eta Eloi Garzia Lemazain lanetan. 2. kaletik Getxoko Aingeru Marco, Alberto Alonso, Jerónimo Piñeiro, Javier Pérez, Miguel Ángel Madariaga, Elias Fernández, Melquiades Verduras, Ramón Zamayoa eta Lemazain lanetan Aitor Aurrekoetxea. 3. kaletik Deustuko Fernando B. Peret, Felix Agirre, Gorka Kadarso, Patxi Xavier Aldekoa, Víctor Manuel Hernández, Mikel Janariz, Aitor Bujia, Ramon Olagenaga eta Kerman Hurtado Lemazainetan. Eta 4. kaletik Kaikuko Luis Pedro de Vega, Jose Antonio
Montosa, Jose Manuel Crespo, Iñaki Mendikote, Juan José Mínguez, Jose Antonio Suárez, Aiez Mancho, Gorka Matxin eta Jokin Tejedor patroilanetan. Eta 4 eskul ontzian emakumezkoak izango dira Santiago Tarrakeko, Elena Laguardia, Carmele Sorondo, Amaia Izagirre eta Arantza Zuzundegi. Eta aurre hartuta ikusten ditugu hor lehenengo kaletik doazen Santiago Tarrakekoak, arraunlariak, iruditan Getxoko arraunlariak. Hor ikusten ditugu, hauei ja 500 metro pasata, berehala izango dira 250 metroko buietara gerturatuta, eta aurre hartuta dator Santiago Tarrakekoa, gertutik jarraitzen du Getxok eta Deusto eta Kaiko atzetikan. Eta horre, gero aipatu dugu, hauei handikapak edo denbora konpentsazioak gehitu beharko zaizkiela, baina estropadan behintzat Santiago Tarrak lehenengo kale horretatik nabarmen aurre hartuta. Eta atzetik jarraitzen du Getxoztarrak. Eta azken paladetan sartuta, ikusten da, 8koak izan da estropadak ere asko azkarragoak izaten direla, eskifak eta baino. Eta horre, azken paladetan sartuta Santiago Tarrakekoak, atzetik Kaiko eta Deustokoak, eta Getxokoak. Santiago Tarrak azken paladetan, ja helmugan, jarraian sartuko da Getxo, eta 3. posturako hor Getxo, eta berehala izango dira, bate-batera sartuko diren Kaiku eta Deusto. Deusto agian zertxo baita aurretik. Eta gero. Eta falta zaizkigu, urkirolakekoak, barkatu ez dut izenik esan, aurreko horrian zegoen, emakumezko 8koa, urkirolakeko emakumezko 8koan, Maite Garmendia, Maria Cristina Bakeriza, Idoia Burutaran, Miren Izaskun Burutaran, Hosteins, Maria Bakeriza, Ana Hosteins, Amaia Gorriti eta Cesar Jose Casajus patroilanetan. Hemen emakumezkoen 8koa helmugan, eta lehen aipatutako 4 eskul emakumezkoak Santiago Tarrakekoak. Barkamena eskatzen dut, hasieran ez dudalako emakumezkoen ontziara aipatu ere egin, horriaren beste aldean neukalako. Beraz, amaitu dira veteranoen txandak, hau da, 1000 metroko estropada guztiak amaitu dira, urrengo estropada guztiak, 1500 edo 2000 metrotatik egingo da, urrengoak kadeteak izango dira, hauek 1500 metro egingo dituzte, eta hor ikusten dituzgu irudietan, irteeran kolokatuta ditugula, kadeteen 4 eskulak. Hauek ere, 2 txanda izango dira, 7 parte hartzaile bai ditugu, 4 lehenengo txandan eta 2 bigarrengoan. Eta hor ikusten ditugu kokatuta, lehen kaletik Orio, 2. Pasaidonibane B, 3. Pasaidonibane A, eta 4. Urkirolak. Eta horre, aireko irudi horretan ikusten da, 3. kaletik doan San Juan Pasaidonibaneko estapek nola zuzendu duen ontzia irtera lerroan, lerrokatzeko momentua ez da erresa izaten, aurrera, atzera, proba, popa, hor jarduten da epailea, egia da, Espainiako txapelketetan edo 2000 metroko irteeretan ontzi altzen duen norbait egoten izaten dela, hemen gaurko estropadan behintzat ez daukagu. Eta hor ikusten ditugu irteera emateko prest. Hor ikusten dugu 2. kalean dagoen San Pasaiko ontzia zertxo bait desbideratuta. Eta hor ikusten dira, irudian ikusten dugu, estropada eremu guztia, eta irteeran sai, hor ditugu emakumezkoak, bitarten, izenekin joango gara, lehenengo kaletik hori Arraun elkartetikan, Ane Murua Mendiaraz, Xua Osa, Uxua Olaskoaga eta Jare Milares. 2. kaletik Pasaidonibaneko estape 2. ontzia, Uxua Arraras, Nasi Astebez, Uxua Zabaleta eta Nora Olloki, 3. kaletik Pasaidonibaneko A ontzia, Kenia Bermúdez, Iraia Kortajarena, Leia Erzibengoa eta Arixe Kalbo. 4. kaletik berriz, Urkirolak, hor irteeran,
Olivia López, Kimberly Álvarez, Celia Urbizu eta Izaro Olaizola. Eta horre, irtera eman dute 4 ontziek, beste 3 ontzi izango dira hurrengo txandan, beraz denbora honenak irabaziko du Euskadiko txapelketa, eta badirudi lehen kale eta 3. kale horretatikan aurrea hartu dutela Orio eta San Juango ontziek. Edo behintzat, 4. kalekoa zertxo baita atzeratuta gelditu dela irtera honetan. Baina estropada hau 1500 metro izan da, aurreko estropada baino luzeagoa izan da. Kasu honetan, ikusten ditugu, lehen aipatu dugun ontzi honetan, 8 arraun, dana batera elkarrekin, eta koordinazio eta sinkronia horretan, arraunean. Eta horre, 4 ontziak, Oriok, ontzitxo bat, ontzi erdi bat aurrea hartuta San Juandarrekiko. San Juandarrak bateletan aritu dira orain artean eta trainerietan, eta orain gelditzen den azken zati honetan ulki mugikorrari ekin diete. Eta maila hona erakutsi dute bateletan eta trainerietan, bai kadete eta juvenil mailan. Eta Oriok aldiz kadetetan parte hartu du, bateletan zertxo bait, baina infantil mailan bezala, urteko helburua ulki mugikorrean kokatu dute, eta emaitza onak lortu zituzten Espainiako Federazioak antolatzen duen Open Primavera edo Udaberriko kopa horretan, aurreko hilabetean, eta gaur hemen ditugu, ikusi ditugu 4 eskulean infantil neska eta infantil mutietan Euskadiko txapelketera bezi dutela, eta kadetetan ere ikusten dugu txanda behintzat menderatzen ari direla. Gero ondorengo txanda ere kontuan hartzekoa izango da, beste txandan arituko dira Hondarribia, Urkirolak eta Larrun. Eta, ja 500 metro pasaituzte, 1000 geratzen zaizkie. Eta hori irudien, San Juango ontzia. 2 ontzi atera ditu, horrek esan nahi du, neska kantidade politia daukala San Juanek ere, 8 arraunlari behintzat bai, eta horrek aukera ematen dizu ontzi ezberdinak atera alizateko. Eta hori hoia geroz eta diferentzia handiagoak ateatzen bere aurkariekiko. Hor ikusten ditugu Ane, Xua, Uxue eta Jare. Hankeko lanetan Jare, eta harren atzean Uxue, Xua eta Ane aurrean. Hemen. Pasai Donibaneko estapeko ahontzian doazen Kenia, Iraia, Leire eta Arixe. Arixe hankeko lanetan, eta Kenia aurrekalari. Eta irudiak, ze politak ikusten dira, aulki mugikorreko ontzi ezberdinak airetik eta ingertutik nabarituta. Eta Orioko emakumezkoen taldea, azken 500 metroetara sartzen, eta ikusten ditugu 2. txanda ere irtera eman dutela, lehen aipatutako Hondarribia, Urkirolak eta Larrun, 2. txandan arituko direnak irtera eman da, eta Orioko neskak azken 500 metrotan sartuta. Hor ikusten ditugu, Jare Milares, Uxu Olaskoaga, Xua Osa eta Anemuru Amendiaraz. Eta hemen, Pasai Donibaneko estapeko 2 ontziak, Bietan ere hankekoa kamisetak kenduta eta besteak kamisetarekin, Ez du bero handi gehiagirik egiten, temperatura egokia da, haizeak ere zerbait atea du, baina ez du gora egiten, beraz primeran arraunerako, eta lainotuta jarraitzen dugu, baina ondo, Eta hor ikusten ditugu, azken 400 metroetan sartuta, Oriotarrak, eta txanda honetan behintzat tarte handiak besteekiko. Gero, lehen aipatu bezala, 2 txanden arteko denbora honena izango da Euskadiko txapeldun. Eta horre, ikusten da amaierako helmugako postean undagon, beraz berehala sartuko dira. Oraintxe sartu dira, 250 metroetan, minutu eskas bat, neska hauentzat.
txanda irabasteko. Eta txanda honetan, azkenean distantziak ere luzeagoa dira, beraz ontzi batetik besterako tarteak ere handiak dira. Ez da txanda guztietan berdina izango, baina kasu honetan diferentziak oso handiak eta hor ikusten ditugu, laurak bate batera, 8 arraunak. Eta, lehen patxik aipatu duen bezala, kasu honetan lehen urtea edo bigarren urtea izateak aldea dauka, 1000 metrotik 1500 pasatze horretan eragina dauka. Eta hor ikusten ditugu, azken paladetan, Orioko neskak, Jare, Uxu, Exua eta Ane, txanda irabasteko. Hortxe, 5:53 gutxi gora berako denbora, gero aipatuko ditugu ofizialak. Eta beste txandako denborarik kontuan hartu beharko ditugu, dagoeneko irtera emanda daudenak. Eta hor ikusten dugu, San Juango A ontzia helmugaratzen. Eta atzetik San Juango B ontzia eta Urkirolak. San Juango bigarren ontzia, Pasai Donibaneko Iztapeko ontzia hor helmugaratzen, hor ikusten ditugu nesken esfortzu aurpegiak, eta erritmo bizian hauek ere. Eta azken postuan txanda honetan Urkirolak helmugaratzeko azken 5 paladetan sartuta, eta irudietan ikusten ditugu bigarren txandako 4 eskuleko ontziak, eta ordoa lehenengo kaletik Hondarribia Arraun Elkarteko Paule Amunarriz, Eider Martínez, Male Martínez eta Amaia Retolaza, bigarren kaletik Urkirolakeko Aiuri Gorriti, Amaiur Bakeriza, Aizpea Goia eta Amaia Matias, eta hirugarren kaletik Larrun Kostako Amaia Miura, Magi Larrondo, Auriane Sant eta Maritxu Sain. Eta horre, txanda honetan aurre hartuta ikusten dugu Hondarribiko Arraun Elkartea. Azken 500 metroetan sartuta, dagoeneko 1000 metro egin dituzte. Hondarribiak aurre hartuta, ordoaz Amaia, Malen, Eider eta Paule, Amaia hankeko lanetan eta Paule aurrekalari, bate batera hauek ere, eta gertutik jarraitzen dituzte Urkirolakeko neskek. Aiuri, Amaiur, Aizpea eta Amaia hankeko lanetan eta Aiuri aurrekalari. Eta hor ikusten ditugu esfortzu aurpegiak. Eta berehala sartuko dira azken 250 metrotan. Eta hemen iruditan Larrun Kostako neskak, Amaia, Magi, Aurian eta Maritxu. Eta hemen estropadak ikusten ari garen bitartean, gure inguruan ari dira ondorengo txandetako lemazainak pixatzen. Juvenil eta absoluto kategorietako lemazainak. Eta horre, Hondarribiako laukoa azken 250 metrotan sartuta. Eta Urkirolak ere bai, eta horre ritmoa gora 2 ontziek azken zati honetarako, baina kontuan izan Orioren denbora izango dutela hor aurkari nagusia. Oriok guk hartutako denbora 5:53ko denbora egin du. Ez dakit hortxe ibiliko diran. Eta irtera puntuan hurrengo txanda ikusten dugu, gizonezkoen lauko lemazain gabekoa. Eta hor, Hondarribiakoak helmugan, nire denboretan ez dute Orioren denbora hobetuko, eta hor dira, 6 minutu inguru. Eta Urkirolak hor helmugan. Eta Larrun Kosta falta da hor helmugan, eta ikusten dugu hurrengo txandan gizonezko lauko lemazain gabekoak martxan direla.
Eta hemen, Lapurtarrek ere urtero ez dute fallo egiten, azken urteetan hemen etortzen dira, beste urteetan, Endaika eta etorri izan du dira, Endaika, Abiron Baiona, eta orain hortxe helmugan, Larrungo arraunlariak azken paladan, eta martxan ditugu aipatutako gizonezko kadeteen 4 edo lemazen gabeko laukoan, lehen kaletik Urkirolak, Iker Kolina, Alain Blanco, Iñaki Goia eta Enaitz Pascual, bigarren kaletik Hondarribia Arraun Elkarteko Oian Zeberio, Inigo Busto, Odei Enparan eta Matxingo Genola, hirugarren kaletik San Pedroko Oian Leal, Josua Mestayer, Daniel Fidalgo eta Mikel Velasco, eta laugarren kaletik Arraun Elkarteko Inar Gaztiain, Ander Roitz, Paul Sarasua eta Mikel Barranco. Eta San Pedrok ere aurten, azken urteetan, esfortzua egiten du, aulki mugikorrean ere, estropa batzuk parte hartzeko, eta lehen eskifa ikusi dugu emakumezko infantiletan, eta orain laukoan kadeteak, batelak eta traineriak amaitu ondorenen, gaurkoan hemen Legution Euskadiko txapelketa jokatzen. Eta lehia estua, lehen eta bigarren kaletidoa zen Urkirolak eta Hondarribiaren artean. Eta hor doaz, 1000 metroetara iristen, hau da lehen 500 metroak egiten. Eta, gertutik jarraitzen dute baita ere, Orioko ontziak, atzeraxeago joan da lehen irudian iruditu zaidanez. Hemen, eta hemen, iritsi zaigu urpizkatea eta bizirik iritsi da. Gorra. Berotu barik, eta ja askaliko 200 metro eta ja, argi gorri guzti ze biztute, ja. Bueno, jarraitzen dugu, horre laukoak. Bai, 1000 metro pasatxo egin dituzte. 1500 ja. Bai, kadetetan goaz, emakumezkoak ikusi dugu, eta baina gizonezkoekin, bain laukoan, baina aurretik emakumezkoak 2 arraunekin jardun diran bezala, hauek arraun batek. Horizo hemen laugarren kaletik, eta hor Hondarribi eta Urkirolak. Bai, eta San Pedro zertxo baita atzeratuta, bai, Hondarribiak aurrea hartu du, baina hor gertutik jarraitzen dute, bai Urkik eta bai Horiok, eta aipatzen jardun naiz pixka, 1500 metro izateak, joku gehiago ematen dula, bai diferentziak handitzerakoan edo postuak aldatzerakoan. Bai, 1000 metroko igual esplosibo hau da, dana da denporak itxizen, eta 1500 metro ja beste era batera hartzen dira zerak, distantzizek eta paladak eta gauzak ikusten di paladak, ez dakit, gitzitzu hau igual izan leike eta beste ritmo batetan dabizela, hor kasu honetan ikusten dugu Urkirolak ritmo altuan datu zela, baina, Hondarribi, lehenengo postuan datozen Hondarribiko mutilak, hortze datoze honek mutilak Oian, Inigo Godei eta Matxin, atzetik esan dugu modura Horizo eta Urkirolak bigarren posturako lehia horretan, lehia ez du, ikusten dugu hor, momentu honetan 500 metro faltan Horizok aurre hartzen dutzela Urkirolak eri, horatzetik etorri den momentu batean, baina emoten du bentsat aurre hartzen dutzela, azkenengo metutan sartu deia, laster sartungo dira fatizko horre buize gorrizetan, 200 metro horrek emoterako orduan, eta horre palada peizongo da bet, Horizo reazionatzen, ikusten dugu horre laugarren kaletik eitxea. Bai, eta hainitzen fijatzen pixkat erritmoak, kuenta palasik ez dut, baina Hondarribiarena erritmo askoz lasaiagoa ematen du, Urki eta Horioenakin behir alderatuta. Eta aldiz, aurretik ikusi dugun 4 eskuletan, eta beti esatet 4 eskulak erritmo askoz biziagoa ematen dula bi arraunean, arraun batekin ematen dena baino. Arraunak ebe, parkatu nire ignorantzie, laburtzu hauek izango diz igual 4 eskulekuka? Bai, harinagoak izaten dira. Baina egia da gaur egun, olimpiadetan da fijatzea, azken urtetan askoz erritmo biziagoak ibiltzen dira, batez beste 18 40 dala ohikoa, eta duela urte batzuk, 34, 36 izan ideala zela, eta gaur egun azkartasuna gehiago emate zaiela. Hortze datoz Hondarribiotarrak fin, azkeneko paladatan sartute ja, eurek izango dira lehenengo postuan sartuko direnak zera honetan, finalde honetan,
Hor ikusten dozu ez Hondarribitarrak esan dugun modura ritmo sendo, gitxitxua besti, baina bestike normala danez, pike horretan Horizo eta Urkirolak Horizo hartuko aurrea, baina bien bitartean Hondarribi sartuko da metan, hortze ba, helmugan sartzen Hondarribi, ja Hondarribi, bostea 10 buelta horretan egin dau Hondarribiko taldeak, Horizo izango da bigarren tokian sartuko dana, hortze datoz Inar, Ander, Paul eta Mikel, ja eurentzako, honek adina amaitu dabe, eta Urkirolak taldea sartuko da laukotea, ja Urkirolak, 5-6 buelta horretan, Urkirolak behin-behineko denporak dira, hori jakine, hori epaiek esango dabe eta denpora zuzenak, San Pedrotarra urrun dator ondino. Bai, azkenen beraientzako lehen urtea edo aulki mugikorra hainbeste ibili gabe. Eta bitartean aprobetxatuko dut esateko kadete mailako 4 eskulnesketan, bi txanda genituen 7 parte hartzaile eta Euskadiko txapeldun gelditu direna, hori arraun elkartea izan da, 5:57 denborarekin, Jare Uxue eta Ane, bigarren postuan Hondarribia 9 segundora, Amaia Maleneider eta Paule, eta 3. postuan 18 segundora Urkirolakeko Amaia Aizpea, Amaiur eta Aiuri gelditu zaizkio. Hortze emoitza horrek San Pedrotarra bien bitartean sartu barik ondino metan, ontxe sartu dira 200 metro horretan, hortze etor datoz San Pedrotarrak askaneko paladatan hortze ikusten dugu, Soian, Josua, Daniel eta Mikel, azkeneko paladatan esan dugu modura, San Pedrotarra aulki mugikorrera bueltatzen ero, geldiro pausotsuak emoten, kasu honetan, hortze daukaguz kadete mailako lau zera honetan, modalitate honetan, zer barik timonel bako lauetan, eta ondoren urten da dira bikoak 1500 metro kadete mailan hain zuzen hortze San Pedro bizen bitartean sartzen, bi eskulak urten da kadete mailakoak, mutietan, eta guazen San Pedro Tarraren askaneko palada horrek kantatzera, hortze San Pedro, eta sartu dira Pasaiatarrak helmuga horretan, bien bitartean, eta gune batetik bestera jasoko dugu resultau ero denpora ofizialak, bien bitartean, doble eskul, muti eta 1500 metro, hortze datoz San Pedrotarra lehenengo kalean, kale urrunen geratzen jakun kalean, ez da, aukifinkoan, ametik hasten dira, ametik arantza kontatzen hasten dira, hemen alderantzizkoa da, handik hasten dira kontatzen kaleak, San Pedrotarra, esan dugu modura, Markel, Atza eta Elorri Lonbide lehenengo kalean, bigarren kalean, Raspas del Embarcadero, Aretako taldea, Boris Kuznetsov, hau euskalduna, Álvaro Juanegas batera, Raspaseko mutilak, Donostia Raun Lagunak, Marcos del Olmo Gordillo eta Mikel Pesqueira Vázquez, Lutxanako Erandiostarrak, Aimar González eta Ekain Castañeda eta Santiago Tarrak taldeko Unai Arzeluz eta Unai Martiarena. Hortze datoz, 1500 metro egin beharrekoak, Santiago Tarrak taldeko mutilak ikusten duguz aurre hartun da esan geinke. Hortze datoz Santiago Tarrak taldeko mutilak esan dugu modura, 5. zenbaki horregaz, 5. zenbaki horrek kalearen zenbakia esan gura dau, atzetik Lutxana, Donostia, Arraun, Raspas eta San Pedro, Arraun eta Raspas leian ikusten dugu bigarren posturako, Santiago Tarrak Unai Arzeluz eta Unai Martiarena lehenengo postuan, ritmo bizian datoz honek ez dabe itzinai abantai hori, salidan hartutako abantai nabarmena jeusten, distantzia hori mantentzen dabe, hortze datoz, bien bitartean atzerago ikusten dugu Lutxana eta zer atzerago Donostia, San Pedro eta esan leke. Hortze datoz, hortze Arraun eta Raspas lehenengo eta bigarren kalean, Donostia Arraun atzerago, baitzen Lutxana be, Santiago Tarrak bien bitartean lehenengo postu hori mantentzen dabe, Irundarrak leia, bigarren posturako leia dagoela esan geinke. Vale. Hortze dato Santiago Tarrakeko mutilak, esan dugu modura, mantentzen dabe ritmo hori, eta euren
lehenengo postu hori, bien bitartean urten dabe, bigarren txandako mutilak ere, bigarren finala esan geinke, gogorna izan, final honetan be, txanda bi dauzela, eta kontutan hartu beharko doguzala, esan dugun modura, denporak Santiagotarrakek markako dugu, emoten dugu entzat, ja, ikusten dugulako, hemen gure inguru honetara heltzen, azkeneko 250 metroetan sartuta Santiagotarra taldeko bikotea, Unai Bizek, Unai Arzeluz eta Unai Martiarena, hortzen datoz bien bitartean lehia bigarren posturako txanda honetan, hortzen datoz Raspas eta Arraun, Arraun eta Raspas, emoten deu Donostiarrak bigarren postu hori mantentzen dabela, atzerago Lutxana eta atzerago baitza ere, San Pedro, bien bitartean Santiagotarrak sartuko da, azkaneko 50, azkaneko 10 palada gutxi gora bera geratzen jakena, Irundarrei hortze sartuko dira, eurek izango dira nagusi, guk hartutako denporak aipatuko duguz, gero bermatuko duguz denpora honek, gero baiestatuko duguz denpora honek, Santiagotarrak 5:42, 5:43, 5:44, 5:47 buelti horretan Santiagotarrakeko Unai Bizek egindakoa, eta Arraun izango da bigarren postuan sartuko dana, hortze datoz Donostiarrak sartuko dira, eurek izango dira bigarren postuan sartuko direnak, Arraun Donostia, Arraun lagunak, ja, eurentzako Marcos eta Mikelentzako eta Raspas be sartu da. Hortze esan dako denpora Lutxana erandioztarrak sartzeko arskaneko paladatan ja, hortze datoz Lutxanako urdinak Aimar González eta Ekain Castañeda, Castañeira hobeto esan da, hortze eurentzako denpora 6:26 buelta horretan, eta San Pedro tarrak sartuko da, 5. postu horretan bien bitarten esan dakoa, urten da deus, bigarren txandako ontzizek, Getxoko Edain Garzi eta Nikolas López, Orioko Aiur Beorlegi eta Ekaitz Arruti, Markel González eta Joritz Rodríguez Lutxanakoa, Donostia Arraun lagunakeko Telmo Aramburu eta Alex Pablos eta Oier Galarraga eta Erik Tejada Urkirolakekoak. Bien bitartean San Pedro tarrak sartuko dira, azkenengo paradatan ja, San Pedro, ja, San Pedro dentzat, ja, Markel Atzaga eta Elorri Lonbiderentzat lehenengo txanda bukatuta, denporarik onena aipatutako Santiagotarrak taldeak egindakoa, bien bitartean gogoratu final honetan 3 txanda daukaguzela, ez bi. Hau da 20. manga, 20. txanda, izango dira final honetan parte hartzaileak, lehenengo txandan 20. manga, 21. eta 22. Oin, 21. gagoz, esan dugu modura, hortze datoz, Getxo, Orio, Lutxana, Donosti eta Urkirolak. Lehenengo paladatan, nabarmen ikusten duguna da, Telmo Aramburu eta Alex Pablos datozela lehenengo postuan, ritmo sendoan, ez dabe ritmo haundiegirik esan geinke, kuenta paladaz barik, beti holan biztara emoten dozkuena behintzat, hortze dator Lutxana be papel txukuna egiten, Erandioko taldea, Markel González eta Joritz Rodríguez, eta nabarmen aurretik hori bai, Donostia Arraun lagunak atzerago, ikusten dugu zor lehenengo kaletik Getxoko, Urkirolak 5. kaletik, hor nahazten gara kaleek, amengo kaleak 5. da, hangoa da lehenengoa, eta horregatik nahazketa hori, batzutan gertatzen jakuna Urkirolakeko Oier Galarraga eta Erik Tejada esan dugu modura, hor 5. kaletik apur bat atzeratuta geratu dira, Horizo Bezeo zer atzeratuta geratu da 2. kaletik, bien bitartean, Donostia Arraun lagunak, Lutxana eta Getxo hortze datoz, lehenengo 3 postuetan, Bizkaitarren arteko lehia 2. posturako, Lutxana eta Horizo ikusten dugu, bien bitartean, Gipuzkoarrak Donostiarrako beto zan da, lehenengo postu horretan, Telmo eta Alex, ez dabe zen nagusitasuna hundize erakusten datoz bai bikote hau,
Bien bitartean esan dugu modura, bigarren posturako lehian, hortze ikusten dugu Bizkaitarrak, Erandioztarrak esan geinke, apurbete aurretik datozela, zeo zer badabe, ontzi erdia, ero igual ontzi bat, ontzi bat be, ondo begiratu ezkero ontzi bat be, hor perspektiba arazo hori dago ez, kamera segun nun kokatzen da, baina bai emoten deu, Erandiotarrak Getxoztarren aurretik datozala, Lutxanako mutilak aurretik datozela, baina zalantzarik ez dagoena da, Donostia Arraun Laguna ja sartuta, honek, bikote hau, esan dugu modura, sartuta ja, 250 metro horretan, buize gorrizetan sartuta, helmugaratzen ja, Donostiako taldea, Donostia Arraun Lagunak, bera, ero eurek izango dira, hobeto esan da, garaie, lehenengo, bigarren txanda honetan, finalelako bigarren txanda honetan, gogoratu hiru direla, txandak final honetan, hortze ba, azkaneko paladatan, Donostia Arraun Laguneko bikotea, eurek izango dira nagusi, Marcos del Amo eta Mikel Pesqueira, eurek jarrait, bai, hobeto esan da, naztatuko da goztabe, gure buruen undita bien, Telmo eta Alex dira, honek sartuko dira, Telmo, Aramburu eta Pablo, Alex, Pablo sartu dira, gure batetik bestera denpora ofizial horrek, hortze dator Lutxana, Markel eta Joritz, azkaneko paladatan sartuta ja, Erandioztarrak, Getxoztarrak atzetik, hortze ba eurentzako denpora be, Lutxana, bigarren postuan, hirugarren Getxoko taldea izango da, Edain eta Nikolas, Horizo eta Urkirolak datoz, hortze ba, bigarren kaletik eta bosgarren kaletik Horizo izango da nagusi, Horizo kemoten da, oin rasino txikitzuet dago, rasino bat, dago, Urkirolak Donosteko beste taldearen aldetik, baina Horizotarrak mantentzen dabe horre laugarren postu hori, eurek aiur eta ekaitz izango dira sartuko direnak, hortze, ja! Horizo sartu da, eta Urkirolak, Urkirolak sartu da! Eta bien bitartean, dominak entregaten ikusten dozuez horre, infantil mailan, hortze ikusten dugu, Ondarribia Santiagotarrak eta Santiagotarraken bigarren taldea be, oso ondo, Santiagotarrak taldea. Gu bizen bitartean, hirugarren finala dibe, kasu egin gura dautzagu, eta bosgarren kaletik datorren Horizo taldea da nagusi. Hortze datoz, lehenengo kaletik gogoratu eingo duguz, Ondarribi B, Asier Amunarriz, hau be Ondarrizako abizen ezaguna, Ametsa zen bebai beragaz batera, Ondarribi A, Markel Muñoz Ignacio López, Pasai Dodoneko Ostape A, Aritze Martínez eta Eneko Álvarez, eta Santiagotarrak B, Jon Diez eta Bruno Pérez. Eta eurekaz batera bosgarren kaletik eta nagusi, nabarmen ganera, Horizo Arraunketa elkarteko Aimar Ikatzeta eta Gorka Arrojeria. Hortze datoz Horizotarrak lehenengo postuan, baina nabarmen ganera, irtera benetan interesantea egin da bena. Horizoko Arraun taldeko mutil honek, Aimar Ikatzetak eta Gorka Arrojeriak, nabarmen datoz eurek nagusi. Denpora, horre lehen aipatu dugun denpora, aitatu dugun denpora, horre Donostia Arraunek egindakoa, eurek izan dira nagusi eta lehenengo txandan, adinauko txandan hobeto esan da, eta ikusi beharko da, eta lehenengo txandan bebai, ikusi beharko da denpora horrek zelan hobetuten da ben, ero ez. Bien bitartean alegin horretan, Horizo bai, Horizoko mutilak hortze datoz, Arraunean fin mutil honek, ritmo bizian, horre esan dugun modura nagusitasun haundizegaz datoz bizek. Horizoko mutilak, bien bitartean atzetik be, gerra bizian datoz ontzizek, horri ikusten dugu bigarren kalea, baitze, okerrez bagauz laugarren kalea, Santiagotarrak eta Ondarribi, Horizo bitartean nagusi, denpora hori kontutan hartu beharko dugu. Horizo, bigarrengo kaletik, irterara. Bueno, hortze dago zede porak, bost berrogeta bederatzi, berrogeta amaika Horizo bueltegi egin behar dabe
hobetu behintzat horizotarrek, hortze datoz, behin-behineko denporak dira honek, beti esaten dugun modura. Behin betiko denporak, epaiek esaten dozkuenean, hortze esango doguz, zalantza barik, hortze datoz horizotarrak, 3. finala da, esan dugun modura, kadete mailan, eta oin esku artean denpora batzuk badaukaguz, kadete mailan lau timonel gabekoak ero. Ia ontze datoze, azkanengo 250 metroetan sartuko dira oriotarrak. Hortze, euren ritmotik ez dira jeitziten, ez da bez zelako sorpresarik nahi, inkluso esan genke, jakinde beste denpora, eurek ez dutu egin gura da bela, 5-12, hortze bueltan ibiliko dira, ondio falta jake metro batzuk, ze esan genke, 50 metro bueltie, ez dututen dabe, horizoko mutilak, hortze datoz, eta hortze azkaneko paladatan ja, oso ondo erremotan ikusten duguz bi mutilonek, benetan maila polita eskaintzen, eta hortzi bilko dira denporatan, ontxe 5-17, 5-18, ez esagenten ausartuko, 5-41 buelta horretan egin dugu eta horizoko taldeak, denpora ofizialak esaten dozkuen epaiek, bien bitartean, lauzineko denporak esku artean, ondarribiz izan da denporarik onena, 5-4 egaz, eta honek Oian, Zebedio, Inigo Busto, Odei Enparan eta Matxin Gogenola izan dira irabazleak, bien bitartean hortzen dut, Santiago Tarrak taldeko bigaren postuan sartuko da, Jon Diez eta Bruno Pérez, eta eurekaz batera osta badabe atzerago Hondarribi Hondarribi A, Markel Muñoz ja eurentzako denpora, Ignacio López egaz batera bikotoria osatzen, Hondarribi B sartuko da oin, hortze datoz Hondarribi tarrak, eta ja eurentzako Asier Ramonarriz eta Amets azenentzat, eta oin sartuko dira Kostapeko multiak, Kostapeko bikotea, Aritz Martínez eta Eneko Alvarez. Hortze azkeneko paladatan Pasaiako bikote hau eurentzako denpora. Eta denpora horrek une batetik bestera jasoko doguz. Oin finalea, final A, eta honek kadete mailako finalak dira 2.500 metro egin beharrekoak, eta une batetik bestera esango dugu da zera ontzize, eta hor ontzibi baino esteko guze, Urkirolakeko Mikel López eta Iker Sánchez, eta Orio Arraun taldeko Iker Gorriti eta Bitxor Izagirre. Bien bitartean, hor ikusten dugu veteranoetan, eskifetan medaia edo domina horrek moteireko orduan, Euskadiko Federazioko presidentea Beliaz behortze ikusten dugu domina horrek emoten, eta zorionten zelan ez veterano honek. Hortze datoz, bizan bitartean, honek erremo bakarraz, lehen ikusi duguzenak, harinako txandan ikusi duguzenak, bi erremo gaz bakotza, errolari bakotza, bi erremo gaz ikusi duguz, ez jakintasunetik berbetan, ez dakizen entzako, neu betartean sartzenaz, honek arraun bakarragaz ikusten dugu, hau gatzaue da, horre gatzauero, esan genke, konpagina koordinazio gehiago eskatuten duela, bat harina besteak nekez hau sartzen badau, arrisku dagoelako, ontzia tiribirietzeko, hor ikusten dugu, horizoko mutilak, balizak bero buizek kasi joten, gatzaua da, hor pala sartzeko aizetzu gehiago badagoela, esan genke. Eta aipatuko duguz denporak, ez duguz esan lau zineko denpora horrek Hondarribizak irabazi duela, 5-4-3-7, eurek izan dira Oian, Inigo, Odei eta Martin, bigarren, Orio, Inar Gaztiain, Ander Roy, Paule Sarazua eta Mikel Barranco. Hirugarren Urkirolak, Iker Kolina, Alain Blanco, Iñaki Goya eta Enaitz Pascual lortu dabe brontzesko domina horri, eta baina denpora irabazlea 5-4-3-79. Aurrera jarretzen dugu, hor datoz bikote hau, bi ontzi honek hortze datoz
esan dugu modura, eta kadete mailako kadete school, horizo ikusi dugu, baina ikusi behar dugu denporak, une batetik bestera jasoko dugu zero, jaso dugu ja denpora, baina telefonuak zabaltzen eta erraten duena, ontze batetik bestera aipatu dugu, baina horizok estropada eleganti bota dugu hirugarren txanda honetan hortzi bilko da beste taldika, ia ba denpora hori, eta esan dugu modura, horizok garaipena, 5:46, Aimar Ikatzeta eta Gorka Arrojeria izan dira. Nagusi, ez dututa bai azkanengo metrutan, Santiago Taraktaldeko Unai Arteluz eta Unai Martiaren harinoko txanda irabazi daben Iruneko taldeak lortu du bigarren postua, 4 segundora, eta hirugarren Donostiarra lehenengo txanda irabazi duen taldea, bikotea, Telmo Aramburu eta Alex Pablos izan dira, honek 13 segundora. Eta bueltan daukagu, hemen danetarik enbide eta horizoko delegaue, itxiar, zelan itxiar. Ondo, jetxin eiz bera, komuna juteko aprobetxatuz, azkenen batekin bestiakin amaiketako egiteko ere gonbidatu nahu, Bueno, ez da txarra hori, hori baina bide. Gorbutzeri gasolini bemonen bidatzoa burbeteta. Bai, eta dominan jasotzen ikusitut, horra egain nahi dira, hemen ikusi dago pantailan ere momentu batzutan eman duten bezala. Bai, infantilek ikusi dugu, eta betelano batzuk ikusi dugu dominak hartzen, eskifen okorrez banago, eta bikoan eskude infantil mailan. Bai, eta hori da azkenen estropa jokatu duen ordenen adibidea ematen, beraz hasia infantil mutilak, veterano mutilak, eta jarraian emakumezkoak izango dira. Hori da, aprobetsa da, kadete mailako tarte hori, 1500 metro ja diren, eta luzetxo direa denpora, 5 minutuko denporak, domina horrek emoteko 1000 metro egin dauezen zerari, arraula dizeri. Beraz, geldiro, doie honek egiten daben bitartean, medaiak emoten, eta, dana apurbet aligeraten juteko. Ordubizek eta 10 dala gogoratu azkanengo txanda, 11 laurden gitzia daudiz, beraz, ondino tartea badaukagu, danetarik eta arrauna disfrutatzeko, zera estropada eremu elegante honetan, aizetzu gehiago dagoela esan genka apurtzu epada oine berdi bueltarako igual gorantz egingo deule guten inguru honetan, hortze urkirolakeko bikotea nagusi, lehenengo kaletik urten dabe Mikel López eta Iker Sánchezek eurik izango dira nagusi. Azkaneko paladatan sartuta ja eurentzako amaitu dabe zera denpora, epaiko hortze ikusten dugu epailepe ezin dira nazta asko, hemen deuen beste ontziaz eta atento onbidaz dira. Ganera batzutan, veteranu kasuan izan da modura, 3 veteranon mutilak, neskana bat, gero lauko bat ikusi dotor, tarte batean, aztitik askori ez dutukin ikusteko, baina, Eta horizoko mutilak, hortze datoz, Iker Gorriti eta Bitxor Izagirre, azkaneko paladatan, eta ja eurentzako bigarren postuan sartu dira, txanda honetan, Urkirolak nagusi, Donostiarrak nagusi. Bai, okerrez banago, Orion zikoaztin bi arraulariak, aiarrak esango dugu. Hasi berriak dira, eta azkenean ontzien artean zailena iruditzen zaitena da dosina edo lemazain gabeko bikoa, ez da oreka mantentzeko azkenen eskifa baino saiagoa da. Hori komentaten egonaz, erremo bakarra zukeran oso koordinatasun bide, batek harina usartu ezkero bestinek ez hau zera etzeko. Eta indarra ere berdin egin behar du bai batek da bai besteak, eta hori esategu azkenen teknikona dara, ni ez nahi zino saitu behar hor ikusten ditugu infantil mailako neskak domina jasotzen, pozik. Hori gire bazire hor, garaipen horizonentzat izan da, ez? Bai, eta ondarria eta urkirolakekoak. Eta jokoan eskifak hauek ere 3 txanda izango dira, gizonezko eskife kadetetan, doble eskuletan egon dean bezala 3 txanda, eta lehen txanda hemen jokoan, lehenengo kaletik lehen txandan deustuko Alain Benito, bigarren kaletik Getxoko Josua Arenaza, 3. Lutxanako Enaitz Regidor, 4. Donostia Arraun Lagunakeko Oier González, eta 4. baita ere Lutxanako bigarren ontzia Alejandro Hernández.
Bueno, honek kadete mailako mutilak, kasu honetan, lau Bizkaitzar Gipuzkoar edo Donostiarra, esan geinke, eta hor ikusten dugu nabarmen aurrea hartuta, okerrez banago, bigarren kaletik eta atorren Getxostarra dala uste dut. Lehenengo kalea da, nara bigarren lehenengoa, Deustokoa. Deustoko mutila, lehenengo kaletik. Bai, Deustokoa. Deustoko mutila, hortzea Alain Benito Bilbotarra. Eureri gustate datxo esati Antiglesia, Deustoko Antiglesiako mutila. Hortze datorra Alain lehenengo postuan, lehenengo kaletik, atzerago hor ikusten dugu Josu Alenaza bebai Getxostarra, Lutxanako mutila eta Donostiarra be hortze bigarren posturako lehia horretan ikusten dugu. Kasu honetan Oier González, ia perspektiba hobea jasoten dugu hor dronagaz, zelako inventu hau dronana, irudizeke eskaintzerako orduan, benetan be eskertzen da, zelako baliabidek daukazien zelan aurreratu dan erretransmisioen mundu hau eta benetan eskertzen da. Urten dabe bien bitartean bigarren finaleko txandak ebe bai, hortze zeintzuke... Bai, lehen kaletik Zarauzko Imanol Irureta goiena, bigarrenetik Santiago Tarrakeko Nikolas Gaston, hirugarrenetik Deustuko bigarren ontzian doan Kastor Uriarte, laugarrenetik Orioko Asmalit Doi, eta laugarrenetik Pasaidon Ibaneko Aimar Aranburu. Bien bitartean, hortze ikusten dugu, Donostiarra eta Bilbotarra eta Donostiarra lehenengo postuetan lehia horretan. Esan dugu modura Alain datorrela emoten dozku guri behintzat lehenengo postuan, ez dututen dator atzetik datoren Donostiako mutila be, Donostiako Oier González laugarren kaleko Donostiarra, atzetik ja urten da beste txanda be, Zarau, Santiago Tarak, Deusto, Orio eta Pasaidon Ibaneko mutilak, azkaneko aleginetan sartuta da Deustoko mutila, betaurreko ekaz ganera, hortze ikusten dugu. Igual, molestize euskizena, ero resol, ero zero honena, ero beste barik, izerrik entzeko. Izan daiteke estetikoa edo izan daiteke beharra daukalako baitare, Bai, hortze dator Alain, azkaneko paladatan sartuta, Alain Benito Bilbotarra, hortze dator Donostiarra beheztu duten, azkaneko paladatan sartuta ja, 40 metro, 10 palada gitzik gora bera Alaineri geratzen jako zenak denporari kontutan hartzekoa, ia ze denpora egiten duen, 6 terdi buelta horretan ibiliko da Alain, Adi, Deustoko mutila sartuko... parada, harin hau, zoze pasadatxoala. Parada, harin hau, Parada, harin hau, igual uste zuen amaitu zala, edo itxura guztia dauka. Hor galdu deu segundo poli batzuk, eta honepe harin hau padabila, igual marra hori, ez dakit, Harin hau padadara, nabarmen ganera, Deustoko mutila. Bai, lehen honeskenen da ikusi deu. Bai, ikusi deu nepe horre problem batero... Parada. Hor segundo bi hiru galdu deuz. Segun posten artean egongo da finala, Dronari kaso egiten, hasi ez dakin droneko irudia nahi zuen, Bai, eta txandako besteak, oraindik azken paladetan sartuta, hor ikusten dugu Lutxanako bi ontziak, 3 eta 5 kaletik, Josu eta Alejandro. Hortze datozetan diostarrak, Alejandro eta kasu honetan Lutxanako Naitz dela eta Getxostarra zerratzen otxo dator Josu Arenaza Getxostarra, hortze dator Lutxana taldeko kaletea sartuko da, azkeneko paladatan 3. postu horretan sartuko da, kasu honetan bigarren eroparkatu 3. taldetik doien Enaitz entzako denpora, Enaitz goin sartuko dana, beste Lutxanako ordezkaria Alejandro Hernández izango da, lasai dator, hau tranquil dator Alejandro, eta Deustoko mutila zer da bilba. Zer da, despistatu da bil, hortik ezin desartu. Hori da, ezin dezu postearen barruk kanpotik bueltatu behar dezu, barrutik pasada, ez dakit, lehenengo aldia dan, ala... Hau mutikoa despistatu da bil, parada harina, honik ez dakizu zer pasadatzon, horre ikusiko dabe pailik eta zer dinoen, baina ez topa da maitxo horretik izin zela elmugatik pasa. Hori da, eta kanpotik emanzu, eta 3. txanda ere martxan, bigarrena abian, eta horrek uste deuz 5. kaletik, Aimar Aranburu
Pasai Donibane kostapeko aurretik, eta gero atzeraxeago, bueno, eta barkatu, eta lehen kaletik doan, Zarauztarra izango da, Imanol Iruretagoiena ere bai, Hor, irteeran ikusi dugu, bueno, Orioko Asmalikek irtera ona egin dula, baina metroak aurrera doazen bezala, bueno, lehen kaletik Zarauztarra, eta 6. kaletik Pasaitarra, bi ertzetan, txanda honetako buruan. Bueno, esan dugu modura, hor Pasaiko mutiak oso ondo urten dugu, ikusten dugu nabarmen aurrea hartuta, San Juaneko mutila, besteak hor lehenengo kaletik be ikusten dugu, aurretik emoten dugu entzat, datorrela Zarauztarra, Iruretagoiena, hau be abizen ezaguna Zarauz aldean, hor margolari bat badago Zarauz inguru horretan Iruretagoiena, ezaguna, bueno, agurtuten dotametik, Imanoli Iruretagoiena Zarauz arraun taldeko edo elkarteko eta Pasaieko ertzetatik datozen mutilak lehenengo postuetan, perspektiba horrek zer eskaintzen dozkun, 500 metroak beteta, biak, moten du behintzat, hortzik ikusite, esaten duen behamendik ikusita San Juan darra eta Zarauztarra leia polita eta bizian datozela biak, San Juan darra zela horretik emoten doz niri, baina, bueno, ez ikasu askorik, ikusi arte referentzi horrek, biak datoz nor baino nor, egurrean datoz biak eta horre ikusiko dugu zelan izoten daben, zelan aguantaten daben azkanengo parte hori, laster helduko dira buizo gorri horretara, horrek nahi dugu esan 250 metro geratzen jakezala amaitzeko, lasai datorrela emoten dugu, baina horre alegina hainkatan dator, hainka gero eta nekeza mugitzen dira, horre alegina hainkatan egin behar da. Hortze datoz bi ontzizek. Bai, eta gaina, lehen ere aipatu bai Zarautz eta bai Pasaitarrak, bueno, aulki finkotik datoz, eta beraz, bueno, berriz ere, bueno, hanketako minortara oitzen, ez da? Bai, hortze, Zarauztarra zera aurretik emoten deu, esan dugu modura, sartu nahi 200 metroetan, ez dutu nahi deu, hor ikusten da, ez dutu nahi deu, zera, San Juaneko mutia, Joseba Fernandez etxura hartzen zate, betaurreko kaseta San Juaneko mutilari, hortze datoz bizek, lehian ez dutu egiten du San Juan darrak, ez dutu egiten du San Juan darrak, Zarauztarrak aguantan nahi deu, hortze datoz biak Imanol eta Aimar eta Imanol, hor aguantaten deu, ez dutasun eta sartu deu, Zarauztarra, zera aurretik sartuko da Zarauztarra, Perantzako izango da garaipena, bai, Zarauzko arraularia Imanol Iruretagoienaren zan denpora. Hortze, Zarauzko mutilaren, Zarauzko ordezkarian denpora, Pasai Donibaneko mutilaren zakebe. Horatzetik ikusten dugu 3. postua nabarmen osendo behintzat esan genke Horizoko ordezkaria. Malik. Bai, Asmalik, bueno, bai. Asmalik, bai. Euskalduna ez da. Errespeto guztizegaz esan da, jakina. Bai, Malik. Bai, horrela irakurrita ez dakigu nola irakurri, nik esautzen denez, Asmalik. Baina irakurrita esatezu, hau nola irakurtute, bai, bera hor ikustegu. Ikasle bat eukin dute Euskalduna, baina elasi izena, eta kostaz iruile betero, beran izena gazgeratzi, Bueno, hortze dator Asmalik, Horizoko ordezkaria, eurentza, berantzat, eskifa horretan kadetetan 200 metro eginda. Hortze dator beste alde batetik, Deustoko ordezkaria izango da laugarren, honeia ritmoak askoz ben motelagoak, azkanengo metroetan, asko kostata, heltzen, Deustoko ordezkaria, Elmugan eta Santiago Tarrak. Eta Santiago Tarrak be. Honen moteltzu datoz, kosta egiten jake, gazteak arraunean barriak be izen leikez, edo nekatuta, zer ezanik ez, 2005, hau epala da, ez telduko elbugara. Hau ez telduko elbugara, bueno. Hemen korrenta ondirik eta ez dugu sumatzen, baina aizik ez badu lagunduten ez da heltzen. Bai, eta hurrengo txanda ere kategoriontako 3. txanda martxan, azken 500 metrotan sartuta, lehen kaletik Orioko
lehen ontzia, Aixela Torrasagasti, bigarrenetik Arraun Lagunakeko Unai Antoñanzas, hirugarrenetik eta estropada buru Getxoko Xavier Bug, laugarrenetik Santiago Tarrakeko Bosko Pereña eta laugarrenetik Larrun Kostako Jon Martin. Eta ikusitze estropadaen situazio hori, hor Getxostarra datorela lehenko postuen esan geinke, Xavier Bug Zarraga, nabarmen remu sendo, hainkari asko ez dututen, hainkaka asko luzetuten, hor ikusten dugu oso ondo sartzen dela Arrauna hartzera, angulo handia emonez remuri, bigarren postuan lehenengo kaleko okerrez banago Axel Astorrazagasti, Orio Arraun taldeko mutila emoten dugu bigarren postuan datorela, ja betera bez 500 metroak, ja 500 metroak, ja 200 eta 50 metroetan sartuta, pantalla da eta estropada ere murapegi egeuz eta Getxostarra izango da lehengo postuan, kontutan hartu beharreko temporaia hartu egingo dugu honek, 6-15 buelta horretan ibilko dalako Getxostarra, hortze Xabi, ja Xabierrentzat, Horizoko mutila sartuko da bigarren postuan, Axel Astorrazagasti, bere azkanengo paladatan sartuta ja Axel eta berantzako haune palada. Lentxeo gelitua bai. Horre segundu horrek, lehen deustokuri be Pasaiako bardina, ez tekipa, zehatzi paraten da ben lentsoa. Egia da, azken baliza gorria lehenago daula, baina postia dala linea amaierakoa. Baita ere esan behar da ez dagoela amaierako bozina ikan, kanpotik ezakit eta orduan Bai, horre egon bizan, horre hobetuteko ez tekipa, aurki mogikorrean oikoa da, baina ez dago. Hortze datorre Santiago Tarrataldeko ordezkaritze, ja, berantzat, Bosko Pereña, oin sartuko dira, hor Larrun Kosta eta Arraun Lagunak. Arraun Lagunakeko mutilak, ja. Bueno, hiru txanda jokatuta, denboren sai geldituko ga, baina itxura guztion arabera, okerrez banago Getxokoak Honezek izan dena 6-15 denpora hori, denpora polita da, eta une batetik bestera denpora horrek daukagu zen, guri komunikata geuzamen, WhatsAppetik botaten dozku ez denporak, eta denbora ofizialak beti, ez dugu nahi enkarik sartu eta denbora ofizialak. Eta pantailan bitartean ikusten dugu urrengo finala, emakumezko kadetan laukoa, baino lemazain gabekoa, hau da arraun batekoa, 4 sin erderaz esaten dana, eta hor lehen kaletik Urkirolakeko Oian Esalaberria, Izaro Jauregi, Libe Etxabe eta Araitz Otamendi, bigarren kaletik Kaikuko Naia Merino, Doltza Balsera, Paule Ibarretxe eta Arrate Marzo, eta hirugarren kaletik eta Sertxo Bait aurre hartuta, Orio Arraun Elkartetik, Dana Azero, Saioa Larrañaga, Malen Etxaniz eta Ariane Gaztañazpi. Hiru talde kasu honetan, hortze datoz Horizotarrak zera horre hartuta, esan dugu modura, Dana, Saioa, Maialen eta Ariane, baina ez du dator asuntua, ez du dator Kaikupe, Bizkaitzarrape hor ez dututen, ja 500 metro egiten ontze egiten Horizo ez lehenko postuan, baina ez du horre ontzi erdirik bez, Kaiku bigarren, eta beste Gipuzkoarrak be, tarte horretan, eroleia horretan sartuta buru belarri, tartea dago Horizotik Kaikure, Kaikutik Urkirolakeka dagoen tarte bardina esan geinke, ontzi erdi bat, Kaiku ez dututen, Horizo aguantaten, Urkirolake belei horretan sartzeko pelika horretan, bien bitartean ia denporak jasoten dugu zen, baina polito dator estropada, leian bienetan biak, edo irurak sartzen dugu zor, importanti izango da zeintzuk edo zeran aguantaten daren 500 metrotik arantze, ontsi momentorik gatzena esan genke ontsi dela etzi horre erdiko tarte hori. Ni beti nire azkenengo 500 metro. Azkenengo 500-ak, Irike, ergometruko proba tal izeten da, azkenengo metroa ja emoten zu, ja, erozelan balabe emoten zu, baina tarte horretan izeten da leio hori, ez itxi, baina bai egize, errezoideko zu azkenengo metrotan ja hainkak bestak izu zelan deko zuzen, eta aguanta bida modure, baina hortze datoz hiru ontzizak sartuta leia, Kaiku ez dututen, Horizoa aguantaten, eta Urkirolak ebe, ez dugu baztertzen inundik inora bez.
Bai, eta 1500 nik inoiz ez ditut 1500 gure garaian kadetek ere 2000 egite zituen hor proba batzuk, ontzian urte batzuk, eta 1000-tik 2000-ara pasatakon beti zaten 500 metro sobra, baina juveniletan ere 500 metro sobran, da seniorretan eta seniorretan bardin, beti esan dut estropada eta be luze biaz nahiko dala, zadot, ni beti gizonezko eta le. Eta horre, kaikuk eutxi iten dio, Horizope aguantaten deu hor. Eta bain izatea momentua, haste zeanen aldamenekoai beira eta galtzezunen zure arraunketa, eta baina momentua, zurea juten saiatu berdezun hori, baina danak ere... Eta izilean hor leheneko kaletik urkirolak be, lehian, perika horretan sartute, Ez dago atzen, hor aguantatzen du danak ere. Eta bizen bitzartin ikusten dugu hor urten da bela, honek tiz, urrengo txandako, biko... bi eskul, ontzizek, horre lau erremogaz, binak erremogaz datoz neska kasu honetan, kadeteko finalak, horrek ere bi izango dira finalak, txandak behintzat, eta urte dabe, ontze gogoratuko dugu zeintzu doi esen, ontze errepasako dugu dana, bien bitartean, benetan be, estropada polita datorrelako, estropada edarra datorrelako, nesken arteko lehia hori, hortze datoz horizo, kaiku eta urkirolak horizo eta kaiku, irurak nor baino nor, egurrean datoz iru ontzizek, kaiku zeo zer aurrea, baina perspektiba kontua da, hortze zeo zer aurrea hartu dugu moten deu, baina zer, zenbakiz, Bai, eta hortxe buiak libratu nahien ikusitu goriotarake bai, hor norabideakin, azkenen nekia etortze zaizunen, norabidea ere zaitzea geixio luzatzen da. Ikuste ditugu, nik uste hiru ontzitako arraunlariak ikuste jala nekatuta, Nekatuta, luze egiten da. Hor kaikuko aurrekalaiarek gorputza beste aldera okertuta, horiokoak ere hortze honden, atakera iristeko kostaite zitzaiela. Nekatuten azte zaizene jazten dira urteten. Bera, guain berriz horio, bera buia gorriak. Hor estututen hori zobe bai, hortze datoz horizotarra, kaiku be bai estututen deu, hor zeo zer geratzen dela urkirolak emoten deu, zelako peliki, bizen hartin, kaiku eta horizo eta kaiku, nor baino nor, alkarreni begireia ikusten dugu zen eskake be bai, horre zemat eta konzentraba hobeto, baina hori ezin da ebita, horre begiratutia albukoari, horizok ez dututen deu, azkaneko paladatan emoten deu, horizo zeo zer aurre hartun deuela, erremontain deuela kaikurekiko, baina zenbakiz aurretik apurtzu begeiz horizo ontze abantaitxo hori hartzen, kaikuk ez teuna itzi nahi. Bai, estu, jungo da, inork ez du usten eta danak estutzen. Hor aguantaten dugu horizok, ontsi abantaia ataraten, ontsi erdikasi, zelako txampa, azken txampa horizona, eta horizo, kaiku sartuko da bigarren, kaiku estutu dugu bizkaitarrak, baina horizo leheneko postuan eta hirugarren postuan urkirolak azkenean sartu dana eta geratu dana hor azkeneko 250 metro horrek eluz egin jakez urkirolakeko hori emoten du bentsate, beste ibe bai, baina garaipena horizok lortu dugu posik, horizoko neskak, eurek lortu da garaipena, benetan be, estropada elegantzako eskaini dozke neska honek, amabi neska honek. Bai, eta lehen aipatu dugu denboran genezkala pendiente esateko, gizonezko kadetetan eskifean, komentatu duen bezala irabazle Getxoko Xavier Bug, bigarren postuan Orioko Axela Torrasagasti eta hirugarren postuan Deustuko Alain Benito. Eta bien bitartean urten deu, bi eskul honetako nesken finalak, lehenengo finalak Lutzana izango da, Lutzanako ordezkariak izango dira. Lehenengo kaletik Irati eta June, Irati Eguzkitza eta June Urriz, bigarren kaletik Urkirolakeko Elene Bakeriz eta Maili Murua, hirugarren kaletik Horizoko Sua Osa eta Usue Olaskoaga, Pasaido Nibaneko Kenia Bermudez eta Leire Erzibengoa izango dira laugarren kaletik eta bosgarren kaletik Urbienetik, gure kasua mentzat, hemengo aldetik, Horizoko taldea, Sara Arriaga eta Agustina, Jasmin Gaio izango dira. Nor baino nor hasita lehenengo metroetan, heltzen 500 metro horretara,
bueno, 1000 metrotara esan genke, 500 faltaiak ez heltzeko eta urteteko prest, bigarren txandako ordezkariak. Bai, ez, eta initzan behiratzen, Uxue eta Xuak, lehen 4 eskulean jokatu dute, eta, orain bikoan, hau da, 2 estropada jokatzen dituzte, eta, laukoan irabazi egin dute, eta orain bikoan ere, txandan, badirudi ondo datoztela. Ondo datoz, hor emoten du behintzat, lehenengo postuan sartute, lehenengo postuan datozala Horizoko 2 ordezkariak, Horizoko Ontzia, Xua eta Uxue, eta atzetik urten da bella, esan genke urten da bella ja, bigarren txandako ordezkarizek. Gogoratu ingo dugu behin eta barrido, 2 txanda direla, baina ez da finala eta final B. Danak dekoela lehenengo posturako lehia horretarako zera, aukera, beraz, kontutan hartzen direla, bai lehenengo txandakoak, bai bigarren txandakoak gogoratu ingo dugu. Urten da bella eta Donostia Arraunlaguneko June Iparragirre lehenengo kaletik eta Usoa Arizmendigaz batera, Larrunkosta Iparraldeko taldean, Mila Ordoki eta Eneka Etxebeste, hirugarren taldean Santiago Tarrak, Maianen Zapiain eta Irati Loiarte, Hondarribiko Paule Amunarriz eta Eider Martinez izango dira laugarren taldean, Hondarribi B kasu honetan, eta 5. kalean, Hondarribi A, kasu honetan, Saioa Intxaurrandieta eta Lucia Sarasola. Bai, eta horra idia iristen hemen ja azken 250 metroetara, eta lehen txandako burua hartuta, Orioko Uxue eta Xua, eta jarraian bigarren postuan txanda honetan, Pasai Donibaneko estapeko Kenia eta Leire, eta okerrez banago hauek ere lehen ere jokatu dute laukoan. Bai, hemen asko ikuste ditugu, Hondarribikoak ere lehen ere jokatu dute, emakumezkoetan, bikoa eta laukoa egiteko aukera izan dutela. Horre desberdintasuna nabarmena deu, banko fijua eta banko mobilegaz. Hortze datoz Horizotarrak azkaneko paladatan sartuta, eurek izango dira denporarik onena oraingoz behintzat, lehenengo txanda honetan, 6:25 buelta horretan, behin-behineko denporak, Pasaiakoak izango dira bigarren, honen denpora kontutan hartzekoa, estropada gona, 6:13 buelta horretan, eta oinez hartzen direnak, hiruaren zera honetiz Urkirolakeko Helen eta Maili, eta horre lehenengo kaletiko beto esan da Lutzanako ordezkariak sartzen, June eta Irati ja eurentzako denpora, eta Horizoko bigarren taldea. Bai, Sara eta Agustina sartuko dira. Hortze helmugan, 5. postoretan, honek ja azkaneko paradatan, ez dututen dabe, kontutan hartzen dirako denporak bai, eta sailkapen nagusiari begira, ez dututen, edo nepe parada barin jau, Nepe parada barin jau. Ja, hauek luze xamar, eta beira ze polita datorren urrengo txanda, Hortze datoz urrengo txandako, Boston Txizek, hor 3. kaletik esan genke zehozera aurreratuta datorala Santiago Tarrak taldeko ordezkariak, Maialen eta Irati, baina atzetik ez duan, 5. kaletiko kerez banago, zera Hondarribi A, Hondarribi B, bai, bizek lehian datoz, eta beste aldetik lehenengo taldetik datoren Donostiarra. Arraunlagunak. Parkatu, ez du nahi nik... Donostiako Arraunlagunak, hori da, bai. Nola izen osoan Donostia Arraunlagunak askar irakurtze badu, gaizki ulertuik ez zeoteko, Arraunlagunakeko kideak. Bueno, hortze datoz ontzizek, Santiago Tarrak esan dugu modura lehenengo postuan, baina 5. kaletik hor, eta lehenengo kaletik eta 4. kaletik bebai lehian, hortze datoz ja beteko dabez 1000 metro horrek, faltaiako jakez 500 metro, lehenengo postuan pasako dana 500 tarte horretatik behintzat, tarteko helmuga horretatik esan genke azkaneko 500 metrotan faltan, bai Hondarribiza be, oso urbile, Hondarribiza ez dututen horre 5. kaletik, hurbil duten, Santiagotare ingurukoak dira osotaren arteko lehia esan genke horre Irun Hondarribi Irun, Hondarribiko taldeak ez dututen 5. kaletik, 4. kaletik bebai, mantentzen da Santiago Tarrak hor lehenengo postuan, eta, besteak be, hortze, besteak be ez da bez lehiatik urte nahi,
kasu honetan lehenengo kaletik Donostiako Arraun Lagunak eta Larrun Kostabe hortz ikusten dugu pelika horretan sartuta. Ondarribiak ez dututen, lehenengo bosgarren kaletik itziar. Bai, Ondarribiak ez du usten eta lehen aipatu duen bezala neska datuzti aurretik beste estropa bat jokatzetikan, ia denak. Baina horrek ere erakusten du maila dagola, bai laukotan eta bai bikotan. Eta bera hor geixio gerturatzen ez dututen, Ondarribia, bai. Santiagoko orain erantzuna, zertxo baita erritmoa aldatu du, baina orain ikan, azken minutuak. Eskatzen dabe Ondarribiako neskak, eskatzen deuz Ondarribiako neskak, eurekaz parean esan genke deuzela, zeo zerre aurretik Santiagotarrak, baina... ez du ongo da, fotofiniza preparamen, gauzak ez du datoz. Bai, eta badirudi, zertxo bat gerturatzea baino erantzun iten die Santiagok, eta ea zein aldatzen da, indar gehiokin, azken metroietara, eta aipatu dugu, indarrakin zein aldatzean, kontu neukita aurretik beste estropada bat ere jokatu dutela. Eta lehen aipatu ezun bezala, bitxanda dia eta zergatik ez eliminatoriak egin eta sailkapen bat, da gero finala batera azkenen estropada asko jongo zian, egun osoa, eguraldia ere egun osoan aseguratza zaila izaten da, eta aurtengo erabakia izan da, bitxandaetan jokatzea eta denbora honenak izatea. Esaterako lehengo astean Gipuzkoako txapelketan, bai jokatu zituzten lehenengo sailkatze estropadak eta gero finalak. Gaur ja nahiko estropada genezkan eta bitxanetan. Baina badirudi hor Santiago, mantentzen dela. Enbiba dabe sailkapena laukoetan, eta gero enbiba dabe sailkapena bikoetan, eta gero finalak eta Jesus. Hortzen datoz, Irundarrak eta Hondarribiatarrak leia estuan, ez dututen dugu Hondarribia, baina aguantaten dugu horre golpe guztiak Santiagotarra, 6:35 vuelta horretan, Santiagotarrak, Hondarribia, hirugarren, honepe parada be adina, Hondarribiako neskak, hori... Ez dakipa, ondo esan da badagoen, ez dakipa. Sartu dira Larrun Kosta eta Donostiako Arraun Lagunak sartuko da oin, hortze Arraun, Benetan estropada polita, ikusi duguna, hor pozik Santiagotarrak taldeko ordezkarizek, eta be Hondarribiak estropada galanta bota dau, ez dututxo Santiagotarrari, baina azkenean esandakoa Iruneko Maialen Zapien eta Irati Loiartek lortu dabe garaipena 6:15 vuelta horretako denporagaz, behin-behineko denporak, beti esaten dugu modura. Gero, epaiek dino eskunin zein da denpora ofiziala, orduan gogoratuko dugu, baina guk hartutako denporak horrezak dira. Eta, hasi gara, beste txandagaz. Kasu honetan, bi parte hartzaile bakarrik izango dira, beraz txapelketan domina lehenengoak bakarrik izango du, hori ez dugu aipatu. Lauekin sailkapen dominak izaten dira hiruentzako, lau parte hartzaile edo gehiago baldin badaude, 3 baldin badira bientzat eta 2 baldin badira batentzat, eta bakarra badago ez da izaten. Okerrez banago behintzat, agian hor aldaketaren bat egongo da. Txapelketa osatzeko parte hartzaile nahikoa ez dagoelako. Eta kasu honetan, bi parte hartzaile, emakumezko kadeten Lemazen gabeko bikoan, lehen kaletik Getxo González eta Begoña Vidal, eta bigarrenetik Larrun Kostako Alanja Zugarramurdi eta Penelope Pasker. Hortze datoz deskak, moten du betxat lehenengo kaleko ontzia datuela, eta modalitate gatza, zaila, etxiaz? Gizonezkonen aipatu den bezala, emakumezko zat ere bai. Zaila, egitan teknikona, azkenen, gu torpetzuka data. Ni pare bat entrenamentu egin izan ditut, eta nahi bi arraun batekin baino. Baina, egia da, emakumezkotan, oain dela 20 urte, bi arraunekin bakarrikan permititzezula estatu mailan arraunitia. 2014 edo 5 onartu zen, kadetetan dosina ateratzea. Eta egia da, azken urteetan, gorakada nabarmena izan dula, emakumezkotan ere gizoneskok bezala, bi arraunekin edo arraun batekin egin alizatea. Mundu mailan itedan bezala, hemen egia da, urtek kostazala
emakumezkok ere arraun batekin arraunitera bultzatzea. Guk gomutatenaz, erantzuetik, erosi gendun, ontziba galizizara, lau arraulari, bi arraunegaz, Bai? baina timonelagaz. Hori da. Ez da goten hemen. Hori Frantzian asko erabiltzen da, liburnen izan baniatean izan timonel gaztetxoekin, eta zuk daukazu ontzi bat, patroiarekin, da gero zuk aldatzen eskazu txumaserak edo portantek aldatzen zaizkiona, da hor zu jartzen duzu bi arraunerako edo arraun baterako. Eta horrekin ematizu aukera bi arraunekin edo arraun batekin, eta gero baborra edo estriborra jarri hankekoa edo aukera ematizu. Sortzikoekin ere egiten da, hemen sortzikoak arraun batekin juten dira, baino iparraldean eta Frantzira jute bazea, eta guk hemen Gipuzkoan entrenatzeko ere erabiltzen ditugu sortzi eskula. Sortzi arraunlari, bakoitza bi arraunekin, gehi patroiarekin edo lemazainarekin, azkenan 16 arraun koordinatu behar dituzu, 100 zango bat emategu horrek, azkenen ikasten aizean hortan koordinazio hori zaila da, baina bai emateizu aukera bat, arraunen erakusteko eta hori dana, eta zuk esan duzuna lau eskula patroiarekin. Zu badaukazu, entrenatzeko ere erakusteko, ziurtasun bat emateizu, entrenatzaile ere joan daitekelako lemazainetan, entrenatzailea edo arraunlari gazte bat izan daiteke, baino... Baino kompetizio ofizialetan ez dago. Ez dago. Niko mutaten undala urte asko erosik gendun ontzi hori. Sartzen, geldi hor sartzen ez duteko aulkin mugikorra gatsa da. Gure elako taldentzat Bilbora joan Barzar hori egitera, Gernikan ez du leko nahikorik, mundu eta inguru horretan gabiz, bueltak emoten, hor hasi genien lantzen, Julen Erauzkin eta Alkarregaz, baina fitxaben zererako, Txileko selezionerako eta Juan Jakun, eta tren hori zapazelitzi bihar, eta seguramente ikusten ongo dala, seguru neu estropadak Julen, berari agurtu eta bertan lan benetan ederra egiten dau Julen Erauzkin Bermitara Txileko selezioagaz. Baina, hortze datoz, getxostarrak. Bai, eta gero gaur egun desagertuta dagoen modalidade bada, desagertuta ez, oraindik ontziak badaude bai, bikoa baino patroiarekin baita ere, lemazainarekin, doskon edo lemazaindun bikoa. Egia da urte desente dela programa olimpikotik kanpo dagoela, eta ja okerrez banago Espainiako txapelketan ere ez da programan sartzen. Eta pixkanaka lemazaindunak kentzen ari dira, bai. Bueno. Hortze esan dugu modura, getxostarrak lehenengo postuan datoz, eta bien bitartean urten da behia 1500 neskak, baina kasu honetan eskifak. Bai, eta 5 parte hartzaile izango ditugu, ez da? Forfait bat egondalako. Edo nimeneko ordezkaria, Nora Oiokik, ezin zen du parte hartu, eta 5 ontzi izango dira sartzen da. Bien bitartean, hementze datoz, esan dugu modura, getxostarrak, arraun bakotzak arraun bateaz, arraun bata polito ikusten da, getxo be, azkeneko urtetan, asko zentratu da aulki mugikorrean, badeko, eta ez da, aztertzen zelan ez etzen dabe, batelak etzen dabe traineria, baina, zikitzu hau niri emoten zuela arraun aulki mugikorrari, eta hortze getxostarrak, getxoko neska, kadeteak, helmugan sartzen, eurentzako denpora, 6:18 buelta horretan, eta hor bigarren datoz Larrun Kosta, arraunketa klueko Alania Zugarramurdi eta Penelope Basker, hortze azkeneko parada sartzen dira. Bai, eta hauek emakumezkoen bi lemazen gabekoakin amaitzen duen bitarten, emango ditugu doble school emakumezkoen emaitzak, bai, aipatu duen bezala, lehen postuan hori arraun elkarteko Xua Iribar eta Uxue Olaskoa gaizan dira Euskadiko txapeldun, 9 segundura Santiago Tarrakeko Maialen Zapiain eta Irati Loiarte, eta 3. postuan baita ere 9 segundura, hor 2 gatikan, Pasai Donibaneko estapeko Kenia Bermudez eta Leire Erzibengoa.
Bueno, sartu dira ja iparraldeko neskak, Hani eta Penelope, eta guazen urrengo txandara, esan dugu modula, forfai bat hau, kostapeko neskak, ero ordezkariak ez dugu hartungo parte, eta bien bitartean lehenengo kalean. Getxoko Uxue Boronat, baita ere bigarren kalean Getxoko bigarren ontzian Enara Gaubeka, hirugarren kalea hutsik doa, laugarren kalean Orioko Jare Milares doa, bosgarrenetik Lutxanako Aizea Guzkitza eta seigarrenetik Santiago Tarakeko Ane Martin. Eta badirudi, seigarren eta laugarren kaletik doazen Orio eta Santiago Tarakeko arraunlariak estropa dautxi dutela, eta agian zertxo baita aurrera xeago Santiago Tarakeko Ane, eta gertu Jare. Hori da, hor abizenetan be ikusten dugu, abizen ezagunak, kasu honetan Horizon Milares, arraunketan ibileko ez da parientiro izango da, alaba. Aurreokoan ikusi dugu aizperrona ikusi dugu, Milaresena. Hauek ere laukoan jokatu du lehenago, eta orain nuen, bai. Eta hor zeatoz, hor ikusten dugu, okerrez banago, Milares bera, eta Santiago Tarataldeko ordezkari izan dike? Ane Martin, bai. Hemen dator, seigarren kale horretatik, zertxo bait, hor buruz burukoa, Jare eta Aneren artean. Leia ez du, hori zen artin, Bai, oraindik estropa gelitzen zaie, desente, baino... Eskifean bakarrik zoiez hor estropadan sartuta, leia horretan zeure buruaz bebai asko, eta aurkariagaz bebai, zelan dosifika, zelan prestatu estropada, hor zeratoz Horizoko ordezkaria moten deu zeo zer aurretik, baina ez dugu ez zenbakize bakarrik aurretik, Santiago Tarrak Horizo Santiago Tarrak, hor zerator Ane Martin eta Horizoko Jare Milares, biek datoz leian, eta atzerago bai ikusten dugu ja, beste estropada batean, Lutxanako ordezkarize, eta Getxoko ordezkari bat behintzat, eta zeo zerratze dago, hor lehenengo kalean Uxue Boronat ikusten dugu Getxoko ordezkaria. Bai, eta pixkanaka 500 metro faltara iristen, beraien 1000 metroak egiten, lehenengo ontziak, eta hor ikuste ditugu, Santiago Tarrak eta Orio, zertxo bai Santiago Tarrak beti aurrea mantenduz, baino asko, buiak leno aipatu dugu joite diala, baina gero batzuk dugu buiak diala misteriosas, edo hor, ez da ontokin agertze diala, eta egia zan, alineatuak ere, kaleak bai, baina ezker eskubi ez daude hainbestean, eta kosta iten da lineak mantentzen. Egatelozkue eskertzen da, horre, federaziotik hor dakaskue tortilla, pintxo bat, eta horreko zetzak gero, ebertizen nago, bosieite gero. Gero xio. Bestela gero igual siesta gogua sartuko zaigu, eta... Edo, atranka ja, nahiko zera, eta itxo gero abele tortillas. Hortze datoz esan dugu modula Santiago Tarataldeko ordezkaria, Ane eta Jare Horizoko ordezkaria, euren artean dago leia, euren artean egongo da lehenengo postu hori. Santiago Tarak emoten du behintzat, Ane dala lehenengo postuan dagona, Jarek bestututen deu. Ez da unaia sartzen dira sartzen dira buze gorri horretan, 200 eta 50 metroetan sartuko direk. Bai, eta hemen buian koloriakin ikustea zertxo baita aurretik Santiago Tarakekoa ontzi oso batez, baina bai, eta ea nola erantzuten dion Jarek, eta nola aguantatzen duten azken metro hauek, Datoz, azken metroetan, esan duguna lehen bestropadi egin de badeu, zainkak hori nabarituko dabe, Santiago Tarataldeko ordezkaria emoten euseo zela horretik, Jarek be izoten deu ritmoa, ikusten dugu paladak igonda, hor azkanengo alegin egiten Horizoko ordezkarize, Santiago Tarataldeko ordezkarize aguantaten deu, Anek aguantaten deu Jaren azkanengo erasoaldi hori aguantako deu, Santiago Tarataldeko Anek sartuko deu musturre, Horizok ez deu nahi, Jarek ez deu nahi intzik nahi, aukera hori, baina abantaia deu, ontzi bateko abantaia bai, bat eta zeo zer horren bentzidea bai, Santiago Tarataldeko Ane izango da nagusi, berantzat izango da garaipena, lasai ganeran, ez zehatzi paraten dugu.
Zehatzi paraten dabe, ba, honen eskapa. Eta arraula dizeke orokorrean, Ja! Eta hori joke, paradeu, zera, horizoko mutia kadetea da, lehenago paradeuena, bai. Deustoko, barkatu, deustoko mutila. Lehen komenta dugu, zeran paradan tumbat antzin. Eta, bueno... Bai, eta gero barrutik pasada. Eta gero barrutik pasada, bai. Igual deskalifika da. Bai, eta ez naiz fijatu, eta ea... Lutzarako ordezkaria bien bitartean, helmua garatzen, hortze dator aizea euskitza. Aizealen palada, ja, aizea... Oin getxo estarra izango da, sartuko dena, getxo... B kasu honetan, uste dugu, einara izango dala. Bigarren kaletik urte duen, einara gaueka. Hortze azken paladatan, enara sartzen, horrek ez da palaten, azkanengo tarten arte sartu da ja, getxoko ordezkarize, eta hori sartuko dana usue. Bai, eta behiratzen nahi naiz, eta orain tartetxo bat izango dugu, ze hurrengo txanda 11 eta 35 programatuta dago, beraz. Aurreratute doie, 7 minutzu falta dira. Han prestatzeko arazorik ez dago, guk ikusi duguna den arabera, lehen behintzat aize askorik ez degon, ontzizek epaiek uretako ontzizek hor egon dira, ez da arazo gehiagirik eukin ontzizek alineatzeko, eta kurioso izaten da Banko Mobil eta Banko Fijoan, Banko Fijoan, niko mutatenaz Londreseko sortzikoena eginda, han egon ginen 400 ontzi, 400, Eta arazo barik, zarata barik, eze barik urteik edun danak. Nik ez da, hemen montabide, eta keba, arazo barik urtetzen. Bai, okers bano, daukazu ordena eta helmuga, irtera puntutik pasatzen izan bezala, zure denbora hartzeizu, da, gutxi gora bera minutu bat bezala planeatzeko, baina igual 50 atatzea eta bestia 100 eta bostera. Eta egon genien ertzetan, zenbakizekaz, ertzetan, ibaiaren ertzetan, eta joatezin, bat bi, batean parak eta bestean iparak, eta bat bi sartzen zuten, bi irulau, sei, heltzen zari gu izen egin 80 uste dut, 80 ingeles ez hau dana, guk ulertzeko zailtasunak, baina zarata bat barik eta esaten guri neamene, aukifinkoan, zarati eskandalu, kadete mailan igual, infantil mailan, eta hane kuriosa egin benetan, zelako ordena, eta azterranen behon genien, beste estropaetan, eta antzerako, antes orden gehiz dau, baina gero urtera puntuan, arazo barik urteten gendun, bai hori, ja segidun urteten zan, esan paraten. Zuten zeinen erremotan, eta urteten, esan para eta urteten ez, zuk, parazaten zen dune banderatxo bat edo subi bat, eta ja hartzen zuen denpora, eta antzuten zen. Horretarako ere azkenean, epaientzako beharko dira denbora hartzeko katxarro gehiago, katxarro erloju edo sistema gehiago edo bestera batera, eta horren baita, baina ohituta da honantzako, beste estilo bada, beste... Bai, kurioso izan zen. Komenigarria, darantzat, egitea estropada horrek eta ikustea ze mugiduten dan munduan edo Europan zehar, edo ez dakit, beste herrialde batzuetan, niri behintzat, ez dakit, nik sekule urte barik elatxo betik, han agertu Londresen, eta 400 ontzi egotian ikusten sortzikoak bakarrik, ikusgarriz, eta oneri miri eta raularizeri erakutsi beharriak hori, zer dagoen munduan zehar. Askotan sartzen gara gure lepoari begira, zer hortik kanpora, eta azkenean mundu oso zabala eta oso handia da. Eta hemen ikusi ditugu irudiak, aurreko txandetakoak. Urrengo txanda hasi bitartean oraindik 4 minutu gelditzen dira. Eta, nik manjake denbora dakau nahi pat ingo nuke, ez da, jardu naiz behiratzen, Espainiko txapelketak gero noiz dian, eta dia, 21-22 Sevillan, juvenil eta absolutuenak, eta aldiz uztailaren 4, 5 eta 6 Castrelo Dominon, alebin infantil eta veteranotan, kadetek dijo hasti Sevillara aurrekoekin. Eta fijatu naiz, bai alebin eta bai infantiletan kategori berri badaula dala misto. Hau da neska mutil elkarrekin jokatzekoa. Egia da, FISak Komite Olimpikoan ere 8 mixtoa sartu dula ja kategorian, olimpiadetako urrengo olimpiadetan kategori mixto bat jungo da.
Eta bueno, ikusten da hor daola hildo bat, talde mistoen altekoa. Liburnen izan nintzenean ere anasko ateazian, biko mistoak neskamutila, lauko mistoak, eta 8ko mistoak, erdi eta erdiekin. Eta ikusi dira Espainiko Federazioak ere programan sartu dula. Eta badirudi aurrera begira, hemen egia da arraunen aldaketak itia eta asko kostatzean hontan, badaola hor, gazte mailetatikan pixkanaka ez dakitena da beste kategorietara pasako dan edez. Veteranoetan urten diaola daola. Uste dut aurte kapatu Espainia mistoa deuela veteranoetan. Trainerutan, Trainerutan ere bai. Eta neskak biluzetara jokatuko dute. Bizkaizen bateletan eta asko erabiltzen da formula da, mistoena. Bai. Asko erabiltzen eta txapelketa mistoenak egiten dira. Zer eskaintzen zu horrek? Askotan geratzen dize umebi, neskabi, mutil bat, aukera emotia erremotan etziko, ze hori de helburua, ze umeak ez itziti entrenaten egon da negu guztian lurrean korrika, ez? Estropadak egiteko, mistoak, eta bateletan Bizkaizen... Gipuzkoan ere bai, ematen du aukera hori. Behintzat, ligak dialako, nire ikuspegitik behintzat, danak parte hartzeko. Txapelketak, bai daukate txapelketa puntu hori, eta baina ligak eta azkenean gazte mailak arrauna egiten dute, kirola egiten dutelako, eta gustatzen zaielako, edo probatzeko, eta hor norbait 6 arraunari bazkazu eta 5 jute balimadia, bat hori beste norbaitekin osatzeko aukera balimagazu, iruditzen zait bultzatu beharreko ekimen badala. Maila txikizetan nipetxote oso ondotori dela. Aurki finkoan nitzako egon dizen igarri den lekutan hori izan da alde batetik, hori, mistoek sartzie eta traineriatan kadeti sartzi nitzako izan da arrakazta hundize, eta traineri beste bizitasun bat emon jake, behintzat eta txapelketak etorri dira, kadeteak luzeago egiten dabe temporadak estekoenak aukera hau, aukin mugikorra egiteko, traineriak az luzetuten da, eta traineria nitzako kasi hilda egondan modalitate bat, bentsaka kadetikaz beste bizitasun bat, beste bizipos bat emoten da ikustia hainbat ume traineriatan eta parte hartzen, Ezagite, nintzen pantaioi behira, ez ondia okerrez banago, ordua baino lehenago atzeraxeago, irtera lerrotik atzerago, eta orain ja esan die kolokatzeko lekuan, egia esan, eta orain norabideak zehatzen. Baita ere, kasu honetan 2 txanda izango dira, iruditzen zait aurten kadetetan parte hartzailea kopurua handia dela, naiz goatzen iaz, danen, baina kadetetan, eta gero ikusten da, jendeak, doblatu egiten dula, 2kotik 4kora, 4kotik 8kora, eskifetik 4kora, eta abar, baina, pozgarria iruditzen zait, 4kotan ere 2 txanda egotea, kasu honetan 9 4 dira, lehen txanda honetan 5 eta gero beste 4, eta bitarten, aipatzen joango gara, lehen txanda honetan ateako dianak, lehen kaletik Pasai Donibaneko Estape, Oian Lujanbio, Jonander Olaskoaga, Urko Sistiaga eta Eneko Alvarez, bigarren kaletik Hori Arraunketa Elkarteko lehen ontzia, Bittor Izagirre, Gorka Rojeria, Imarri Katzeta eta Xela Torrasagasti, hirugarren kaletik Hondarribia Arraun Elkartetik Ane Ribes, Erro Lurgain, Sebastián Arrizabalaga eta Oier Muñoz, laugarrenetik Lutxanako Guillermo Dios, Aimar González, Ekain Castañeira, Alejandro Hernández, eta 5. kaletik Deustuko Eneko Garzia, Arkaitz Eskudero, Lantz Peso eta Unai Martínez. Eta horre, 5 ontziak prest irterarako, ikusten ditugu denak posizioan, oreka mantentzea ere ez da erresa izaten, denak epailerai begira, ikusten dugu nola dauden denak, normalean atzean egoten da, eta laterala, San Juan zertxo bait atzeratu da irtera horretan. San Juan, lehenengo kaleko San Juan zeo zerratzetik urten duela emoten dugu, urten dabe hor salidie 5 ontzizek, bigarren kaletik emoten dugu horizoko oso indartzu, urten deuela, lehenengo postuan kokatu dala, 3. kaleko Hondarribiza hurbil hori bai, atzeretik San Juan hor salidan despista da, ia rekuperaten daben pasaitarrak, bizan bitartean beste 4 ontzizek lehia estuan, sartzen dira pelikan, eta horizo salida ona, egin dagoela esan genke Hondarribiza gazatera. Parada, nik uste arrauna geritu zaiola hor azpian sartu da, eta hori ateratzea kosta egiten da. Eta horrek norantza guztia aldatu dira, Hori rekuperabiko dabe, San Juan Dalgorre Arazukaz,
ez dabe urtene ondo, eta ez dutasunek, larritasunek eta nerbizuke hor kalte egin eutxe San Juan de Rei eta hor geratu dira, estropadatik kanpo, pena eure mutilek atzi, batez be, ze geratu dira hor lehiatik erabat bazterduta. Bai, bueno, holakoke nik uste danoi pasa izan zaigula, baina Ero txarrago. Bai, eta bueno, holakotan ere azpin hartze izun indar hori ateatzeko saila da, eta movimentu gehiago, eta askotan gaina golpia aurpegin emate izu, edo biatzen, edo bai, eta horrek uste du, lehen 500 metroak egiten, eta bueno, horiok burua hartuta, eta atzetik, ondarri bila. Ni pasate azten lehenengo estropadatan, lehenengo entrenamentutan aurki mugikortan ondala gitxi izen da, eta ezin rapalea, ez da, eskuk, hau ez imposible da, ez da txer, eta izu normal, eta gero, askarik geldiru hartzen dozu, eta zenba bidar traba, eta ontziz eroselan, zarran kontut izan. Bai, ezberdina da, hauek azkenen zuk, banko fijoan zuk repaleua edo inklinazioa zuk emate oso hauek azkenen karratu estiloko batean doaz eta automatiko emate izu klak itearekin ja beha jartze zaizu lekuan baino. Hartu arte... Esate bai, hau ezinezkoa da. Bueno, hortze datoz horizotarrak eta ondarribizatarrak. Ondarribi, hori ondarribi, lauko honetan, honek astea, kadete mailan gabozalagoan izan, salida benetan eleganti egin deu horizoko taldeak, ondarribizako aguanta deu, ontze datoz ontzize ja azkaneko, erdiz egin da, mille metro egingo da bez, 500 geldikutuko jakez, hortzik ikusten dugu posteak, 500 metrotako posteak, eta hirugarren posturako lehia, hor Bizkaitarren artean, Lutzana eta Deusto eta Lutzana. Klub batetik bestea ikusten dira Bilboko Ibai Zabal erreka horretan, irontzizotik ikusten da Deusto eta Deustotik ikusten da Lutzana, eta oin be hortze doiez bizek, nor baino nor, Deustuarrak eta Erandioztarrak. Bien bitartean horizon nabarmen lehenengo postuan, horre ontzi bat eta erdi bai, sartzen 500 metroetan. Bai, eta azkenean aipatzen gaiga bezala distantziak luzeago dira, eta kasu honetan ontzitik ontzirako tarteak ere, handitzen, aurrera dagoa zen bezala, baina hori hor jarraitzen du aurretik. Hemen ere, mutil gehienak, bai hori bai ondarribin, eta bai Deustu, nuztet? Bai, errepikatuta, arraunlarien, eguneko 2. estropada da, eta, horrek ikuste du, askotan da, ondo prestauta daudelako bihiteko, izan daiteke, Espainiako txapelketara zoazenen egun berean jokatu behar dezulako sailkapena, errepeska, semifinala, edo finala urdena, finala erdiak, finala, eta, oitzeko, ondo etortzen da. Eta gaurko egunak aukera hori emateizu egun berean, estropada bat, bi edo 3 jokatzeko, entrenamendu moduan ere bai, Nik ezitot, Nik bigarren. Hortze datoz, horizotarrak lehenengo postuan, Ondarribi bigarren, Deusto eta Lutzana 3. posturako lehian. Deustok, anekdota modura hor ikusi dozue, palak, baltzak eta horiak direla, ontzizebe horia eta baltza arkoteko materiale izanekoa, Deustok erosinekoa da, hortze datoz, erabiliten esan dugu modura material hori plentziko taldeena Deustok erositakoa. Eta hori ikusi ditugu horiotarrak, Datoz, hau izen da kadetetan ide bazi duena, eta hau bai, ez da? Hauiek bikoan irazite, hankekoa eskifen bigarren jarduna, eta gero aurrekala joan bitor, dosinean ateratakoa, Laurek errepikatzen, bai. Honek irebazi dabe erdiko biak irebazi dabe okeros benago kadetitan. Bikoan, hankekoak eskifen bigarren egin du. Eta elmugan, Elmugatzen ja, horizo izango da, lehenengo postuan, hortze horiotarrak, honek ez da pararin hau. Ondarribiza bigarren, hortze datorre Ondarribiko taldea. Azkeneko palada ja sartuta, azkeneko 2 palada, bat eta 2 Ondarribi. Eta zelako peliki hemen Bizkaitzarren artean, Lutzana, Deusto, Lutzana. Erandioztarrak emoten deuzeo zen aurretik datozela.
Azkeneko paladataila sartuta, Deustok ez dututen ez dutu nahi dut Deusto, baina Erandioko taldea Lutzanak ez dugu itxiko, sartuko da Lutzana 3. postuan, ja Lutzana, eta ja Deusto. Eta bizen bitzartean, San Juan darrak ondino helmugaratzeko, metro batzuk geratzen jakeze, 11, hori, 75 metro bueltiez hartzeko, honek gizajoak galdu dabe irtera puntuan. Lutzanakuk jota, Bai. Postuan, nekatuta kadete gizajuk, hortze deuz Erandioko mutilak 3. postu horretan, Deusto irabazitza, bakotxak beran pikea be eukiko deu, eta sartun de aurretik, kantzata bai, hobetotxu hau. Eta hor, San Juan darrak, honek gizajuk gelditzu dira horre, salidan bertan ez dabe... Irteran, bai. Urteran... Zertxo bait, espaladatxo bat berandu xago. Bai. Eta gero arazo hori eukin daben, erbizukazeta eta ontze ja, San Juan. Bai, eta lehen txanda hau bukatu da, baina bigarren txandaren denboren zain egon beharko du, ikusteko zein izan den Euskadiko txapeldun, eta egia da martxan dagoela ja bigarren txanda. 5-6 guk hartutako denbora, bai, gutxi gora bera. Pantaiak markatzen duna, gero okerrez banago errealak direnak zertxo bat gehiago dira, baina pantaian ikuste ditugunan arabera. Eta hemen, bigarren txandan, lehen kaletik eta txanda buru Santiago Tarrak, Tomas Aguado, Marco Laguardia, Iñigo Pardavilla eta Julen Carro, bigarren kaletik Hondarribiko Dian Babakar, Telmo Agesta, Luka Rodríguez eta Gorka Carrion, hirugarrenetik Urkirolareko Mateo López, Asier Aranbarri, Anartzaiz Bitarte eta Manes Begiristain, eta laugarren kaletik San Pedroko Enaitzaba, Markel Atxaga, Niko Erze eta Elorri Lonbide. Urten dabe, eta hor nabarmen aurretik ikusten dugun talde bat badaukagu, Santiago Tarrak. Okerrez banago, lehenengo kaleko mutilak datoz. Euren ritmoa ezartzen, lehenengo postuan beraz Irungo taldea, Urkirolak bigarren esan geinke, Hondarribi 3. 4. San Pedro Tarra. Eta nabarmen, hor, 6-15 denpora, 6-6, hortze buelta horretako, behin-behineko denporak dira, beti dinogun modura, itxerrek esan duen modura, gero epaien denporak diz, balizo dabenak, pantailan gu daukagun denpora hori da, baina zeo zer gehitzu hau dala, konturatu gara, epaiek emoten daben denporak, eta eurenak dira baliokoak. Hortze dato, Santiago Tarrak taldeko denporak, eurez jakingo dabe seguru ze denpora marka dauen horizok, eta hor, kasik esan genke, erlojuz kontrakoa egiten dauzala, banakako estropada egiten deuzeta, Hondarribizak ez dauna itzi nahi hori bai, baina Santiago Tarrak taldea nabarmen dator aurretik esan dugun modura, eta eurek dira nagusi, Urkirolak ez dututen, bigarren postuan nabarmen datorela esan genke, hori da behintzat emoten oskuna, Hondarribia eta San Pedro gero atzerago datoz. Bai, eta azkenengo 500 metro horietan sartuta, eta aipatu, San Pedro ere, aulki mugikorrean jaruteko, txukun ikuste ditugula hor mutilak, 4 eskulean, eta erritmo aldetik ikusten da, oraindik bisitasun hori falta zaila, baina kontu neukita, orokorrean aulki finkoti datozela, aldiz, Santiago Tarrak, erritmo askoz biziagoan, hor ja azken 250 metrota sartzen, eta txandako buruek, ea, hori horren denbora, hobetzeko gai izango ean, eta nik uste hortxe ibiliko iala, Bai, 250 metrotan sartuta ja, 1 metro pasautzu geratuko jakez Santiago Tarrak taldeko ordezkarizeri, badakiz eze denpora egin deuen horizok ez duten ritmoa behigoten, ikusten dugu Santiago Tarrak taldeko mutilak, ez dabe segundo bakar bat galdu nahi, eurek nagusi bigarren txanda honetan, hortze sartuko dira helmugan, 30-40 metro buelti, azkeneko padatan sartu da, 5-5, 5-6, emoten deu horizok irabaziko dagoela, baina esandakoa beti gu epaien esanetara. Santiago Tarrak, guk hartutako denporak dira, 5-27. Eta sartuko dana Urkirolak. Bai, eta pantaia nahi naiz beste aldea behiratzen hor ja 8koak ere
irteeran prest, eta 5-8, kadete mailan Kadete hori ere mailan, iruditzen zait, oso ba ondo. sekulakoa laukoetan ere 9 izatea 8koak 5 jarraian izan da, hau da ezin dala Ja, doblatu, kirolak. ezin dala doblatu estropada laukotik 8kora. Kadete mailan aurten bateletan dabe, Bizkaizen bentsat, kategori, jente gehien egondan kategoria izan da. Bai neskatan, bai mutiletan. Bai. Infantiletan bateletan Gipuzkoan berakada egon da, bati bat gizonezkotan. Hortze Hondarribi sartuko da, ja Hondarribi eta ja San Pedro. Bai. Amaitu dabe eron lanak, oin zain gagoz, zer dinoen epaiek denporei buruz, eta urten dabe sortzikoak lehenengo kaletik Kaikuren izenak ebe aipatuko dugu zelan Suar, Anzorandia, Diego González, Enaitxe Pérez, Hugo Arribas, Unai Eskalada, Aner González, Xiker Aboitiz eta Rocío Enara González. Bai, eta Mikel Pérez Timonale. saltatu deu, baina bueno. Mikel Pérez, balkatu. Lasai. Horren beste izen dizia. Esan Hondarribiko. Vale, eta bigarrengo kaletik Hondarribiako, Asier Ontoria, Matxingo Genola, Oian Zeberio, Inigo Busto, Odei Enparan, Eki Labaien, Beñat Bravo eta Tasio Barbarin. Patroilanetan, Iker Kolas. Hirugarren kaletik, Oriotik, Jokin Garmendia, Alex Barranco, Xabat Brit, Unax Urruzola, Paul Sarasua, Ander Roig, Inar Gastiain, Mikel Barranco eta Gael Bilen Lemazain lanetan. Laugarren kaletik Santiago Tarrak, Juan Martínez, Asier Jagüe, Marco Viniegra, Alain García, Unai Arcelus, Martín González, Markel Ferreira, Unai Martiarena eta Urko Pui Lemazain. Eta bosgarren kaletik Deustuko taldean, Ekaitz Garro, Ander Aramburu, Iker Urquiza, Luken de las Heras, Eneko Pereda, Oier Garrido, Ibai Escobar, Sendoa Mendizabal eta Jon Arrinda Lemazain. Eta ikusten dugu, Hondarribiako ontzia estropada buru eta Santiago Tarrak atzean geratu nahi ezean, Hondarribiatik nahiko gertu hor laugarren kale horretan eta hirugarren postuan Orioko 8koa. Baina bueno, hor ikusten da, nabarmen momentuz Hondarribiako 8koa estropada buru, bigarren kale horretatikan, Iker Kolasen aginduetara. Eta bueno, horre ritmo bizian, 1000 metroak pasata, azken 500 metrotara heltzeko etzai asko geratzen, baino 8ko bateko aldea bai Santiago Tarrakekiko eta 2 baino gehiago Oriorekiko. Eta atzeraxeago ditugu bai Kaiku eta bai Deustu. Gipuzkoarrak lehen 3 postuetan eta Bizkaitarrak atzeraxeago. Estropada erdia eginda. Hor ikuste ditugu, Lemasainak, erritmoa markatzen, animatzen, mikrofonoa jarrita, azkenean, ontzia luzea da, eta karroak eta raunek ateatzen duten soinuekin, kosta egiten da entzutea, nahiz eta marru egin. Eta horre, Hondarribia 500 metroko langa zeharkatuta, eta azken metroetan sartuta, hor bigarren postuan duan Santiago Tarrak eta Orioko taldea, eta atzerago Kaikukoak ikusten ditugu. Hortze datoz, laguntzizek, esan dugu modura, Hondarribi, lehenengo postuan, Hondarribi maila txikizetan eta bateletan eta baino gehiago, aulki mugikorra etzen dugu. Bai, batelak ez ditu egiten, Oriok egia da azken urteetan, batela zerbait ikuitu dula baino askorik ez, eta Hondarribiek okerrez banago ez du ezer ikuitu, baina egia da gazte mailetan jende pilo bat moitzen duen talde badala, aulki mugikorrean, Espaini mailan ere, estatu mailan emaitz oso onak lortzen dituna, eta gero, askotan ere, Frantzia aldera, Liburnea, Sustonea, Kazabonera, Burdeosera, 3 ordu inguruko bidai batekin, estropada asko dauzkaula hemen inguru.
Hori da, hortze datoz Hondarribia biztarrak kadete mailako 8koan lehenengo postuan. Albokoak auzotarrak bigarren datoz Iruneko Santiagotarrak taldekoak, horre ritmo bizian, horre asko ibilneko jentea dala emote nabarmen ikusten da. Hondarribizako mutilak ritmo bizian benetan. Eta azkenengo metroetan ja sartuta, Hondarribi izango da nagusi, 8koetan, eurentzako azkenengo paladak, ikusgarrizek ontzizek, hortze ba Hondarribi, Hondarribi. Santiagotarrak izango da bigarren, Iruneko talde izango da bigarren kadete maila honetan, hortze datoz Santiagotarrak taldeko mutilak, azkenengo paladak eta eurentzako Horizo hirugarren sartuko dan taldea izango dugu, hortze datoz Horizotarrak azkenengo paladatan sartuta, azkenengo 3 palada Horizorentzat, Horizo, hortze datoz bizen bitzartean, Deusto eta Kaiku eta Deusto, Bizkaitzaren arteko leian, laugarren posturako leia horretan, Sestautarrak emoten deu zeo zer aurretik datozela, Deustoko Bilbotarrak ez dututen azkenengo metroetan hortze datoz, zein sartuko da lehenengo postuan, Sestau Bilbo Sestau, hortze datoz Kaiku emoten deu zeo zer hortik, askorik, hortze zenbaki 0, Tosta bat izango da, hortze Kaiku, Kaiku, eta Deusto. Bai, azkenen hor lehian, eta hor ikustezean bata besteari begira, balantza pixkat, eta baina, nekatuta zaudenen, aldan bezala, eta hor ikuste ditugu neka egin da. Buru nahi zeten dugu, baina hainkak esatetxue norberari hortze bat, zera, Kaikuke lortu deula gorren postua, baina podiuna, hortze, kadete mailan, 5 ontzi, 8ko eukidoguz, ez da albiste txarra hori ez da gitzia horik ere. Hondarribizak lortu dugu garaipena, nabarmen ganera, ondo erremotan eginda eta nagusitasunagaz, bigarren postuan Santiagotarrak sartu da, eta 3. postuan podiona osatzeko Horizoko taldea sartu da. Bai, eta honekin bukatzutzat emate ditugu 1500 estropadak, orain 2000 metrotara hasiko gara, eta lehenengoak izango dira arraun egokituko arraunlariak, PR kategoria esaten zaiona, hauek 2000 metro egin beharko dituzte, hor 2 parte hartzaile ditugu, eta jarraian ja pasako, beste bat gehiago txanda berean, 3 arraunlari barkatu, eta gero juvenil mailakota eta absoluta mailakota. Horre 2000 metrokoak dira oinarte, eta oin seguruenik tarte honetan emongo dabez medaiak oinarteko arraunean egindaben oinarteko arraunlarizeri, eta gero azkenean emongo da 2000 metrokoak, holan esan dozkoa federazioan, lehenengo 1000 metroak bukatuta emongo dabela 1000 metroak egindabezen estropadei dominak, gero 1500 bukatuta emongo dabezela dominak, eta gero 2000 metroko setetan emongo dabezela dominak. Hor ikusten dugu drona, betzu zelako enfokaten, epaiak, ikusten duzu ez danak, gu alboan dagoz. Paperekin hor. Hortze ez ibitzen Bueno, Euskadiko lehendakaria, Elias Arruebarrena, hor irudian, kamarak begira hor lanean. Zelako ekipu hortze daiko zen lanean, benetan lan hortze lan ederra, benetan, eta ez da ez hemen ez dakit pelota etziarren, baina zelako maila emoten duen zera honek, transmisio honek, Gipuzkoako trainerun txapelketan ikusi izan, zelako maila, eta Euskal Telebistak emoten ez duzen estropadatan maila hau lortu behar da. Nik zenba pelika, ARCB hau sartu bidala estropada maila honetan emon behar dizila, baina, hori beste kontu bat eta ingo dugu lan horretan. Urten dabe, zera arrauna adaptatua, 3 parte hartzaile eskifean doiez, hortze doiez 3 parte hartzaileak Urkirolakeko mutilbi, Eneko Mendizabal eta Beñat Odriozola, eta
Raspas areetako taldeko Mario López Barredo. Nor baino nor, 2000 metro egin behar, hori argi eukin behar dugu, ja 1500 bukatu dira, kadeteak bukatu dira, kadeteetan izaten da 1500eko zera, sortzikoekaz ezin hobeto, benetan, zelako irudietan ikusti sortzikoak dana batera irtera hartzen, niretzako behintzat arraun munduan dagoenik eta ikusgarrienetarako gauza da, eta gaur ikusi dugu hori, auker hori eukin dugu hemen ikusteko, eta benetan be hau lantzen duen edo daben talde zorizulak emon, benetan be ikusgarrienetarako eta kadete mailan sortzikoak 5 eukin dugu zelako. Bai, eta orain aprobetxatuz, irudiak hor ikuste ditugu, 3 ontziak, baina fijatze bat zehazte lehen eta bigarren kaleko ontziak zabalagoak dira. Bai, urkiko 2 ordezkariak, kategoria beraiena PR2 da, eta raspasekoarena PR1 esaten dana. Bai, ezberdintasuna da duten mugikortasunaren edo desgaitasunaren araberakoa. Lehen esan duguna, veteranoekaz handikak hori eukitzen dugune, hemen bai, aukere, beraien mugikortasunaren araberakoa dute. Eta horregatikan ikusten da, urkiko ontziak zabalagoak direla, oreka gehiago mantentzeko, eta aldiz raspasekoan ontzi normala da. Lehen ikusi nino noiz bebai, olako, zela esango zute, katamaran antzeko olako babes... Nik deitziotena Hawaiian flotadore bezala txumazeretan, hori beste kategori bada, hauek baino mugikortasun gutxiagoa dutena. Hauek, okerrez banago, ibiltzeko gaita aukera dute, makuluekin edo denarakoekin, eta gero da gerritik berako paralisi totala dutenentzako, edo bizkar erditikan, hau da, besoak bai, baino hanke mugikortasuna edo gerriaren arabera. Orduan hor daude asko ez dut ulertzen, baina 3 kategori, eta gero dago beste kategori bat, hor talde mistoak ateratzen direla, begiko arazoa dituztenentzat, edo besoan, edo dena delakoentzat. Eta kasu honetan ikusten badugu gerritik gorako movimentua badute. Orduan flotadoreak eta ez dira. Aldiz, bizkar erditik berako movimentua dutenak, horiek ja edukitzen dituzte lateraletan flotadore batzuk. Bizikleta izaten da, lau erruedako bizikleta bezala, eta estilo hortan jartzen zaienak, baina horiek dira gerritik ere lotuta juten dian antzako. Kontu dut, danak arraunan egiti, danak eukiti aukera hori, bardintasun bideo horretan danak eukitzi aukerie arraunin egiteko eta konpetituteko alkarren hartin eta disfrutatzie, hori de helburu nagusize eta danok eskubide hori daukagu, zelan ez. Hortze datoz, 3 ontzizek, hor leheneko postuan ikusten duguna da, izan leike, Beñat Odriozola, Urkirolak taldeko ontzia, Raspaseko parte hartzailea ero ordezkaria Mario López, hortze ikusten dugu bigarren postuan sartuta, ja, beteten estromada eremuaren erdia, 1000 metro buelta horretara heltzen, hori ikusten dugu postea 1500 pasada dela, oin helduko dira 1000-era, eta honek abetxo, Mario, bai. Hor ikusten dugu, Marioren kasuan, hanka mugitzen du, baina hanka batekin, Beñaten kasuan, 2 hankak zertxo bat mugitzen ditu, baina, hankak oso finak ditu, eta aldiz ikusten da atzerantz nola gehiago etzaten den, eta aldiz Enekoren kasuan, arrei bai nabarmenago ikuste zaio, azkenan hankak mugitzen ez ditunez arraunerako, gorputzarekin egiten duen angulua ia aurki finkoan bezala da asko etzaten da. Lepo erdira ero ordoie, bai. Bai, azkenen, bakoitzaren desgaitasunaren arabera, edo daukan mailaren arabera, bakoitzak bere... Zelako meritue dekoen mutilonek hortze esaten da, hortze datoz 3 mutilak Bizkaitzarra eta Gipuzkoarrak, hortze azkanengo ez, ondino 1000 metrora heltzen egongo dira gontze une honetan, faltako jakez beste 1000, estropada erdia, eta zelako alegin, hainka batea zor mutila, entrenamentutan, danetan, hortze
esan duguna, eta ez dugu berriz ere repartu. Zelako meritue Bai, dekoen mutilonek. Eta gaina 2000 metro iteitu lau da gainuntzekok bezala, nik egia da, denbora gehiago behar dutela, baina iruditzen zait gogorra alde hortatik, luze juten dalako, ja ez dalako hain esplosiboa izaten. Nik errezeluak hasieran hemen lehenengok ikusi dituen 1000 metro ite zituela. Nik batzen naiz hori joa ekarri zituzten 5 ontzi edo taldetxo bat osatu zen. Eta 1000 metro iten zituzten, baina gero egia da azken urtetan 2000 ite dituztela. Bai. Eta ergometroan ere bai, eta zelako meritu asuk esatezun bezala, Bai. Hortze datoz, 3 ontzizek. Hortze datoz, arrauneko, urkirolakeko 2 ontzizek eta raspaseko zera, horre paladatan kolore kuriosoak daruz urkirolakeko ordezkarizek, hortze paladatan nabarmen eruten paladori anguloa sortzen eta atzetik igual palada gehitzu hau dakarrena lehenengo kaletik datorren urkirolakeko ordezkarizek Eneko Mendizabal bizan bitzartean raspaseko Mario aleginean, lehenengo postu hori, modalitate desberdina direla esan dugu, lehenengo postu hori lortzeko pelika horretan dator Mario, bien bitartean urkirolakeko Beñatek ez deunai utzi nahi, heltzen dagoz 500 metro horretara, 3 ontzizek, ondino falta jake, 500 metro horretara heltzeko, eta urkirolakeko ordezkariz dago lehenengo postuan. Esan dugu modura, raspas aleetako ontzia. Honek ontzi guztizek larrosaz margozute, konturatu naz, beste unien bizkaiko txapelketan be konturatu naz, euren kolorea larrosa da. Bai, arrosa argi bat. Ontzizek izaten dira zuriak, generalin izaten dira beste kolore desberdinetakoak, esan genke, arraunak bai, norberanak margozute, baina honetan ateko zide margozute larrosa. Beste unien konturatu nazen bizkaiko txapelketan. Gainontzekoak dituzten ontziak dira, fabrikatzaileak edo egiten dituzten kolore originalak, ezta? Filipiarena txuria raia urdinarekin, egia da gaur egun uste izuela raia hori pixkat pertsonalizatzen zure ekipoaren arabera, enpatxerrak berriz hori argi badauka, Amilibia bere garaian gaur egun ez ditula egiten aulkimodiko hori potente bat, eta gero daude Hudsonak beltzak, txuriak ere bai, Wintetxak edo oain beste nola dia frantza Falconak orokorran txuriak izaten diala, baino bai raiak kolorez margotzeko aukera mate izula, orokorran gorriak dira, baina ondarribiko ikusizkio raia berdekin, baina arroxak edo azkenen eskatu eskeo eta ordaintze bazuin iteskizue. Hori ja hor dudik ez dekat, gauza guztik bezala. Kuriosoa da, ontzi guztiz errazpazekuk gehizena bentsat kolore hori daukielako. Ez dakit igual eure pintzata behi izan lehike. Edo agian, ez dakit esaterako urkikoen kasuan ikus ditzazkegu batzuk selekziotako arraunak, eta agian beka bidez selekzioak ere edo mundialen hartu dezulako uste dizkizun ontziak izan daitezkela, eta raspasek ere jende asko pasada raspastik selekziora, eta agian hor baten batek pertsonalizatu eta elkartean gelditu den. Hori, hauia dana nik irudipenak, Lehen esan duk kolore kuriosoak daukazela urkirolakeko zerak palak. Horregatzik komentatu, basale zinutik igual izanik itxitakoak, edozinakoak, batzutan federazioetan eskaintzen dabe zera taldei, eurek erretiraten dabe materiala erosteko aukera hori, eta izan lehike, dana da gure imaginazio, Hori da. Hortze datoz, hementxe helmugaratzen, raspaseko ordezkarize, urkirolakeko ordezkari bizek, lehenengo postuan esan dugu modura. Ezera datorrela, okerez banago, Beñat datorrela lehenengo postuan, ez duten Mario, raspaseko ordezkarize, hor modalitate desberdinet izelagoan izan, eskifak izan larren, lehen aipatu dugunaren arabera, urkirolakeko ordezkarize Beñat izango da lehenengo postuan sartuko dana, ondino faltaiak ez 1 metro buelti hori, hortze datoz, ez duten honek nekatuta 2000 metroak nabarmen nota behar dabez, ondo prestatut egon arren tan emoten 3 mutilonek
maila berezi honetan, hortze azkenengo 10 palada buelta geratzuko jako Urkirolakeko ordezkari Beñateri, zela libe bai, Raspaseko ordezkari Mario Oribe bai, eta atzetik datorren Eneko Oribe, horize bueltie, ja sartuko da, laster sartuko da Beñat, Beñatentzako denbora, Beñat 13 buelti esan dabe horrentzun dotorre epaien data, denporie, ja, Mario Raspaseko areetako ordezkaria, eta oin sartuko dana helmugan, hor sartuko dana Eneko dugu, eta Enekoren azkeneko paladak, berantzako horrek esan dugu modura tunbaten atzera kasi, ja, Eneko, sartu dira ja, 3 ordezkariek, bandera zuria, beraz, arazo barik, bien bitartean amendatoz ja, amendatoz laukoak. Bai, juvenil mailako emakumezkoen 4 eskuletan, kasu honetan 3 ontzi ditugu, lehen kaletik Santiago Tarrak keko Maialen Bengoetxea, Maria Martínez, Jone Laguardia eta Leire Navaridas, bigarren kaletik Hondarribian Marina Lorenzo, Else Bald, Nora Pezetxe eta Oiane Retolaza, eta 3. kaletik Urkirolakeko Irati Etxebeste, Marina Otegi, Magi Olaskoaga eta Malen Galarraga. Eta zelan dator leia, ertzetako kaleetatik. Santiago Tarrak eta Urkirolak, Hondarribia zeratzen aukeratu da. Baina, bueno, zelan datorren ez deu alderik hor. Ez deu bape alderik, hor emoten deu, hemengo kalekoa dala aurretik datorrena, hau da, Urkirolak datorrela zeo zer aurretik, baina hor ez deu ez arrokeria askorik. Santiago Tarrak ez dututen bebai, atzera hogo estropadatik kanpo gelditzu dan esan genke, Hondarribia dana, baina hortze Urkirolak eta Santiago Tarrak. Urkirolak zeo zer aurretik emoten deu, hor ritmo bizizen honek, lehen behar ipatu dugu honek ritmo biziz hauek, ritmo txikitzu hauek igual, eta honek ritmo bizian datozela. Eta juvenietan 3 ontzi, nola geisten dan, kadetetan pilo bat, juvenietara gutxixeago, exigentzia, distantziare luzio, ikasketak, selektibidadia indutenak aste honetan indute, eta hemen, urki zertxo baita aurretik. Gurin be gaur azterketa, ingeleseko azterketa hori be gaur, batzuk tokalko jaken, edade horretan, selektibidadia aste horretan urkin dabe. Amaitu dabe, hortze Urkirolak dator, betxo, ozta be Urkirolakeko mutiko hau pasaten da. Hau ezea dia, ez da aurreko... Urkirolak eta Santiago Tarrak. Zeak dia, ez da, EPR-ak. Beñat eta Eneko bizek. Eta Hondarribi sartuko da, Hondarribiren azkeneko metroak. Hortze datoz, Hondarribiko neskak, laukoan, bakotza erremobiaz esan dugun modura, azkeneko baladak, Hondarribi. Oin konturatu dira, Mario eta Beñat, konturatu da. Bazeta, zeiba. Mario ez, Eneko. Aizo ez. Mario ez dakit ez detik uste noin, emedikan. Embarkaderon da, Aurre, Mario horre. Eta hurrengo txanda ere martxan, emakumezko juveniak. Kasu honetan lauko lemazein gabea, eta hemen lehen kaletik Hondarribian gizonezkoak, emakumezkoak esan, baina gizonezkoak dira, Lehen kaletik Hondarribiako Martin López, Iñaki Puente, Ander Martín eta Oier Bravo, bigarren kaletik Orioko Xanet Irazu, Matxina Agirrezabala, Una Xuranga eta Jon Barranko, eta 3. Hondarribiako Manes Larretxea, Telmo Gaztelumendi, Ekiz Istiaga eta Imarra Munarri. Eta Hondarribia ikusten dugu aurre hartuta, Orio eta gero Hondarribiako bigarren taldea. Zelako salidi egin duen Hondarribizak, aurrea hartun dugu berehala, eta hortze datoz Hondarribizako gazte mailako 4 mutilonek, eta desberdintasuna neskak hasi ikusi duguna, neskak neurelez ez jaio entzako, hau aulki mugikorrean ontze sartzen dauen jentearentzako desberdintasuna, lehen etorri dira neskak Kariñoko txandan gazte mailan erritmo 2 eukitzen izen deuz, eskula, ez da? Hori da. Eta oin, emazein gabeko
zenbako arraulariak ero juvenilak honek, ontzizek. Eta hori ikusten dugu, Hondarribi, Hondarribi. Hortze mantentzen dira postuak, hemen datoz ja, azkenengo 500 metroetara sartzeko aleginean Hondarribizak salida hon egin deu, estropadea erdia benetan nabarmen kontrola deu, eta emoten dugu hori kontrolpean daukala, baina horizotarrak ritmoa altzala beha apurtzu bat, eta ez da bez itzi nahi, Hondarribizapeia ez dutu deue, ikusitxo hori zelan altzaten deuen, eta Eurepe bai, Eurepe Hondarribizape zeo zer altzade ritmoa zeo zen ez dutu dabe, ez da ben nahi ez ustekorik eta azkenengo 500 metro honetan, ja 500 metrotan sartuta 3 ontzizek. Bai, eta hemen maila dago, Espainiko finalen egoteko ontzien maila da, bai Hondarribia bai Orio, azken urteetan, eta autonomiko estropadetan eta hala erakutsi dute, baina hemen ikuste dugu, naiz eta behaien artean urtean zehar pike Orion, azken aldean Hondarribia izaiola aurre hartzen, oso talde potentia da, bai Euskadiko selekzioarekin okerrez banago 8 artean 8 osatu zuten, eta talde indartsua. Bai, talde indartsua, hori de, muestri hori de ez, talde bizen artean 8koa Euskadiko selekzio ordezkatuz Espainiko txapelketa horretan, hortze datoz, horizok ez dutu egiten dugu horizo, baina Hondarribizak ez deu emoten arazorik eukingo dugueni ja sartute azkaneko 1 metroetan, hortze datoz Hondarribizatarrak, eurek nagusi, honen batela karindabiz, honen ontzizek karindabiz, bai batuznek, bai bestinek, estropadan apurbetatzerago geratu dana Hondarribi B izan da, hemen dator Hondarribiza A, bera izango da garaipena lortuko dagoena, atento, hortze Hondarribi, Hondarribi, sartu da Hondarribiza, eta horizo izango da bigarren postuan sartuko dana, hortze horizoren denpora, horizo, bigarren postuan, eta Hondarribi B sartuko da hirugarren postuan Euskadiko final honetan gazte mailan lemazain gabeko laukoan. Bai. Bizen bitzartean, omentzen ikusten dugu neskak be geldiro urteten, hortze Santiagotarak, urkirolak ikusten dugu maniobraten eta urteten, Hondarribizatarrak nagusi izan dira. Bai, eta laiste hasiko dira, urrengo txandak, urrengo finala 2 txandetara jokatuko da, kasu honetan gizonezko juvenilak doble eskulean edo bikoan, 2 txanda izango dira, beraz 4 eta 5 bederatzi parte hartzaileekin. Eta bilen bitzartin gure atzekaldean hemen pisajea dago, patroiak hemen piso bat eukin beharko dabe, auki finkoan gertatzen den modura, gazte mailatik eta seniortan eta era absolutetan kasu honetan, pisoak eukin behar dabez. Berdina, auki finkoan bezala gizonezkoentzat, emakumezkoentzat, 50 okerrez banago. 50, baina gero pisa behar duzu, 55 arte sartu behar duzu. Lastrea, baina 8korako uste 50 da, hola jarrita. Trainerutan eta badkit 50 bezatu zala, baina gaur ez dago emakumezko, Santiagotarrakek kateatzen du, ez? Ez, askenean ez. Hortze ikusten dugu preste ontzizek. Bai, eta lehenengo txandan joango da lehen kaletik Getxoko B ontzia, Unai Amezkue eta Ander Sakristain. Bigarren kaletik Santiagotarrakeko Nayet Fernandez eta Ander Iginiz. Hirugarrenetik Donostia Arraun Lagunakeko Mikel Aranzadi eta Luka San Nazianzeno. Laugarrenetik Orioko Odei Gaztian eta Erik Bergner. Eta Raspasetik, 5garrenetik Julen Mendikote eta Ingeru Crespo. Eta hori izteran preste ikusten ditugu. Atzan dagoen epailea horrek ematen du irteera. Alboan dagoenak alineatu edo zuzen daudela ziurtatzen du. Eta behin horrek ziurtatutakoan, 2 eta 3. kalearen hirugarren kalearen atzealdean edo dagoen epaiak, banderaren bidez
sehatzen du. Egia da, estropadaren modernoetan, gala ditze, Sevillan eta Bañolasen esateko, semaforo bidezko salida ematen da. Bueno, azeten ere horrela ematen da, baina, bueno. Baina, hemen semaforo dongo da atzekaldean. Bai, arraunlarien atzekaldean, kale bakoitzak berea, eta, bai. Patroiek urten da bella, oso ondo urten duen horizok, oso ondo urten duen emoten duen txat, oso ondo atento gondiz, eta raspase kontrakoa, raspaseku nipetza dut apur bat espistate gondiz edo hor, eta, bueno, urten dabe. Horizo esan genke lehenengo paladatan aurre hartun da, lehenengo kaletik doien getxobe ondo kokatuta, hirugarren kaletik doien zera Donostia Arraun Laguna parkatu. Zera Arraun Lagunak be ondo hartuntzo neurrize urtera punto horretara horreri, eta oso hurbil ikusten dugu, ez? Bigarren eta hirugarren kaleko arraunak apuretatzera dagoela, baina hor bardin duten doiez, droneko irudi honek ikusgarrizek diz, oso onak, gero entrenatzaileak eta be ikusteko gauzak eta benetan be ikusgarrize. Eta hor, horizok oso ondo urten dugu, baina besteek lehenengo kalea Arraun Lagunak, Getxo, Arraun Lagunak eta horizoa oin, erabat berdinduta doiezela esan genke, igual Getxo esan genke lehenengo kaleko ontzize aurre hartun doiela. Hirurak ere nahiko paretsu da, egia da, erteran hor ontzia teatzen dezula, baina gero ja navigazio erritmo hartzen dezunen, hor daula gakua, ez da salida azkenen 2000 metrotatik 100 metro dira, berreun asko luzatze bali mazu, baina estropa luzia dan eta azkenean zure navigazio erritmoak gehiago emate dizu. Estropadoneko oso pinto nadeko, zebiruretoiez, hortze, lehenengo postu horretarako leia horretan, ikusko da, lehenengo postu metroetan, alderik ez deu, horre sartuta, eta horizok esan dugu modura, oso ondo urten deuen arren, eta kasi ontzi bat atera deuen arren, beste, bardintzea lortu dabe, eta hortze doiez, bai Arraun, bai Getxoko, edo Getxo, arriluz esatera urten daz, taldearen izena, kaiak, arriluzeko kaiak emoten txone izena da eta zerak, esan dugu modura, hirurak nor baino nor, doiezela, Arraun, Getxo eta horizo perreazioa eukin da, hor, kanera etorriako zenian beste ontzileak, horizoko bikoteak odeiek eta erikek, ez dabe, urduri, ez dira urduri para, eta hor mantentzen dabe ritmo finko batean, oso indartzu, angulazio honakaz eta ure hartzen da hainkakaz lan handia egiten, Getxo be oso ondo, hor ikusten dugu Getxo estarrak lehenengo kaletik, bardin datoz, hor buizek referentzi horrek, horizo eta Getxo eta horizo. Bai, horri hirurak hor daude, hori jo zertxo bait ematen du, baina Getxo oso gertu eta Arraun Lagunak ere bai. Gero berriz ere gogoratu hau txanda badala, beste txandako denboren zain egon berko dutela emaitza finalak jakiteko. Hemen ez izanazune kontrolaten, hemen emon demonen bidea. Eta orain bai ematen dula, hori jok zertxo bait gehiago aldeitea lortu dula, baina gehiegi gabe, eta oaintxe estropada erdira gerturatzen, orainik beste erdia gelitze zai, Hor datoz, ondinotan erabakitzeke estropada honetan, esan dugu modura bikoak, doble eskulero zitziar, eta hori da. Doiez horizotarrak salida ondo hartu dabe, gero bestek rekuperatzea lortu dabe, bai Getxok, bai Arraunek, bai hon euren ritmoa esartzen horizotarrak euren ritmoa esartzen, ontzi bat aldea badebor. Nik uste orain erdi pare horta helatu janen estropaden erdira, horren diferentzik handitu indiala, orain, hain aguantatu inber, Eta urten dabe bigarren txandakoak be, ez? Bigarren txandakoak dirala uste dut. Hori da. Urkirolak, Getxo eta Hondarribia A eta B. Urten dabe beste bi ontzizek be. Hemen ez duen ziabogarik eta auker hori badago, ziabogagatan hazen badera eta, kruzaten da hori
Baina hortze datoz Horizotarrak lehenengo postu da gogan izan, kontutan hartzen direla hemengo denporak, beraz hemen ez dugu relajazioarako tarterik, denpora kontaten dugu eta Horizoko ordezkari bizek lehenengo postuan datoz. Hortze ikusten doguz, Odei eta Erik, nor baino norrean Getxostarrak hor zeo zeratzerago geratu dira, Getxostarrak begoratu ingo dugu Zunai eta Ander direla, euren aleginean, honek atzean geratute, lehenengo posturako lehia hortan jakina, denpora hori kontutan eukin behar dabe, ezin dira relaja 3. postua urrun ikusita, ze denpora kontutan hartzen dira. Bai, eta bueno, hor ikuste ditugu, Getxokoak ere hor batera arraun eginez, Oriokoak ere bai, eta Rontziak ere ikusten dira, Txumazeretan fijatze bagea, hori horien kasuan, atzen dauz, arraunlarien atzean daude, gaur egun azken aldiko joera horrela da, orain arte beti arraunlariaren aurrean egoten dira, da ontziaren atzekaldean izango zena, baina azken aldiko ontzi guztiak, Txumazerak arraunlarien atzean dituzte, eta pixkat fijatze bagea, arraunlagunakekoak ere horrela ditu, eta Getxokoak ere bai, baina ontzi berria edo ez ikustea, pixkat eta tiranteri gabe, lehen izaten zuten portantea edo Txumasera eta gaina tirantea, gaur egun atzen eta tirante gabe. Hor ere, ingenieritzak eta dana aurreraka doala. Honek aurrera egiten dugu eta auki finkoan behintzat danak egiten dugu aurrera, auki mugikorrean esan gura dut, danak egiten dugu aurrera, auki finkoan gehitxua kostaten da aurrera egitea. Baina, geldiro horbe egingo da, baina bai, kuriosoa da, zelan lehen Txumazerak eta aurretik bate ziren niri batzutan aurrean eukitea beldurra emoten doz atzamarrak azoteko zera askotan zuten eta zera. Bati bat puntan arraun iten zuen arraun batekin, birekin zailagoa da, ze azkenen bi arraunak zenbat eta elkarren gandik gertu euki, zu badakizu oreka mantenduko ezula, baina arraun batekin zuazenen zure taldekidearen. Noiz eukin dut, esperientzi hori eukin dut eta ez. Bai, bihatza harrapatzekoa. Bueno, hortze datoz, Horizotarrak lehenengo postuan, ez dututen Getxo eta Raun bebai, baina Horizotarrak ez da arazorik eukingo garaipen hau lortzeko, lehenengo txanda honetan euren denpora ikusi beharko da zein dan, kontutan hartu beharko da, amaierako garaipen horretarako behin betiko denporetan ze bigarren txanda be, gogan izan, aukera dako garaipenerako eta Horizotarren denpora, ontze sartzen deuz Horizotarrak, ia ba, hortze azkeneko paladatan zera, Horizoko ontzize, Erik eta Odei, hortze eurentzako denpora, Horizo, Getxo izango da bigarren, Getxostarrak sartuko dira bigarren postuan, honepe estutu egiten dabe azkeneko paladatan, Getxo, 3. arraun hortze sartzen, azkeneko palada, arraun. Bizen bitxartean amentze datoz, Raspas eta Santiagotarrak. Raspaseko bauntzi lehen bezan dugu La Rosa hori, azkeneko paladatan sartuta areetako mutilak, eurentzako denpora, Raspas del Embarcadero eta Santiagotarrak sartuko da 5. postu honetan. Eta eurentzako denpora, Santiagotarrak. Bizen bitartean, gogoratu, urten da datozela, urten da datoz. Urkirolak, Getxo, Hondarribi eta Hondarribi. Hementxe ikusten dugu 500 metroetan sartuta, heltzen 500 metrotara eta aukera daukagun ikusteko, zehor bat, talde bat. Okerzanago, urki, nabarmen aurretik datoz. Bai, hor lehen kaletik Urkirolak, Inigo Goenaga eta Unax Espinosa, bigarren kaletik Getxoko Luken Sanz eta Aratz Moral, 3. kaletik Hondarribiko A11an Enbor Lurgain eta Unai Alvarez, eta 4. kaletik Hondarribiko B11an Eneko Lorenzo eta Markel Aginaga. Baina, nabarmen, ontzi bat besteekiko oso aurrean, Bai, Urkirolak dominatzaile nagusia ganera bigarren txanda honetan, hori bai, emoten batzo Horizori kentzeko lehenengo postu hori, Horizo lortu duelako lehenengo postu hori, esan dugun modura denporatan bentsat lehenengo txandan.
Eta urten dabe bai, gazte mailako eskifek. Bai, eta barkatu ez dugu aipatu, Ai. barkatu egin naiz, juvenil hauekin doble eskuletan baita ere txanda bere andoa, dosine, Hondarribiko, bikoa, Julen Casares eta Telmo Mugerza. Bai, hori da, hor Txanda... bereiztute daukagu, baina despisten gara hor, 40. manga horretan, txanda honetan, ba, dosin hori doiela, Hondarribizako, taldea, eurekaz batera, bi eskul honekaz batera. Hementze datoz ontzizeia, hementze dator nabarmen urkirolak, bentaja ero abantai haundizegaz ganera. Ia ba, ze denpora egiten da ben. Ez dakite hartu dugun denpora. Ez du markatu, orduan ez ziteman denbora hartzeko. Honek egiten da ben denpora, ba, 7 buelta horretan ibiliko dira. 7 buelta horretan ontze faltaiake 10 segundo, 7 10 izen leike. Urkirolak estropada egiten, urkirolak bikote hori lehenengo kaletik urten duen Iñigok eta Unasek garaipena lortuko dabe, 7 buelta horretan, ibili dira. 7-6, 7-5, hortze. Hortze paiek esango duzko. Eta, hemen datorren bigarrena Hondarribi B, izango da. A izango da. Bai, hirugarren kaletik. Hirugarren kaletik datorrena, eta eurekaz lehia ez du horretan, ba, Getxoko taldea be bai. Hondarribi eta Getxo sartuko dira, helmuga da Hondarribi izango da. Lehenengo postuan, bigarren postuan hobeto esan da, ja Hondarribi 7:15, eta ja Getxo 7:18 buelta horretan, behin-behinko denpora dira, Eta Hondarribi be, sartuko da hemen, laugarren postuan, estropada honetan, datoz Hondarribi zetarrek. Eta atzerago dator, dosina, bai, azkenen, motelagoa da ontzia, bi arraun dituzu, beste klau dituzte, eta eta gainera, okerrez banago mutilagoentzat ere eguneko bigarren estropada da. Hondarribi be sartuko da, bi eskul honetan, ja, Hondarribi eta beste Hondarribi bat. Hondarribike pila bat juvenil, ikusten dira, gero 8koa be uste dut, eure direla bakarrak juveniletan igual errepikatuko dabe, baina ikusiko dugu laukoak, bikoak, Hondarribin juveniletan, oso ondo. Bai, jende asko dauka. Eta, orain helmugara iristen nahi dian bitarte, hemen 6. kaletik, bikoan, Julen Casares eta Telmo Mugerza, bakarrik kategoria honetan, horregatik sartu dituzte, doble eskulekin batea. Hemen, azken parada ematen. Hondarribiko mutilak, eta heldu dira, ja, amaitu da, gazte mailan bikoetan eskul eta lemazen gabeko ontzi horretan estropadak, eta une batetik bestera jasoko duguz denporak. Igual WhatsAppen jasoko duguz, baina une batetik bestera eukingo duguz denpora horrek. Bien bitartean, eskifak urten dabe, eskifetan ez da urten ondino. Ez oraindik iritsiz eskil laukoak, aurreko txandakoak. Eta oin eskifak urten dabe, lehenengo txandan, hortze daukaguz, arraun lagunakeko Uaitz Garcedo, Adrián Mendia San Pedro Tarrak, Luken Larrinaga, arraun lagunak ebe badeko, jentea, gaztetan da. Eta Getxoko Mikel Ohar Arteta, hau Getxotarra, baina izetez Bermiotarra, hau ergometutan da oso ondo dabien mutia da, eta eskifean be oso ondo dabien mutia da. Eta traineru egiteko espantzabe badauka, udan, guaz arituko da, eta oso ondo juvenila da, baina, oso espektatiba onak daukazan mutila da, okarez banago Bermeoko kanteranoa. Orduan, Bermeoko bai badauka mutil honegaz zera. Auker hori kanteranokaz eta hori eztabaida hori sortu zanean da. Mutil oso lehiakorra eta ergometroa mogiten duena, Bai, ez da, Espainiako txapelketatzen irabazi, edo probak egin ditu, ikusi dut. Eta hemen ere bitxanda izango dira, baina txanda hau ondo da irabazten. Oso ondo, Mikel, oso ondo dabil, hor esan dugu modura, laugarren kaletik Mikel Ohar Arteta, Bermiotarra, Getxoko
taldean arraunean, hori gustaten jako, banko mobila gustaten atzo eta balditza hori pintzete nik banko mobila nahi dut egin eta eskifea nahi dut ibili, eta hortze dago oso ondo, Mikel, eta sendo galera, badaki lehenengo txanda dela, eta bigarren txandatik beste aurkari batzuk eukingo deuzela, baina ezaguten dira danak, eta hortze dago, hori joko mutil bi, eta Zierbanako mutila bai, kuriosoa, Zierbana Bizkaiko txapelketan begon zan. Bai, ez, hainitzen behiratzen hemen guk daukaun horrian, laugarrengo bat ere ateratzen zen, agian forfaita apuntatu gabe daukagulako, urrengo txandan. Raspas. Bai, raspasekoa. Bai, eta hemen, ja, azken 500 metrotara sartzen. Mikel Amendator, Mikel Alarteta. Getxostarra, ja, 500 metrotan hori ikusten duzue poste horrek, señalizazio poste horrek, eperak badaki ja, 500 metrotan sartuta dagoala, ez dututen, ritmo sakon eta sendo bategaz, hainkak ondo mobi duten, denporak badaukagu zitziar. Bai, doble eskul, gizonezko doble eskuletan, juveniletan, lehenengo postuan Urkirolak, Inigo Goenaga eta Unax Espinosa 7:22 denborarekin, 25 segundutara Orioko Odei Gaztian eta Erik Berner, eta 28 segundutara Hondarribiko Enbor Laurgain eta Unai Alvarez. Esan dugu Urkirolakek estropada bota duela, eta denporatan nagusi Donostiarrak eurentzako garaipen ondia Zorizonatan antzako, eta hor Sarizek banatzen be badaukagu zela, horrek kadete mailako jentea izango da Sarizek banatzen, bien bitartean gu 2000 metroetan sartuta gagoz eta juvenilekaz hortzi ikusten dugu, lehenengo bigarren eta hirugarren postuetan kadete mailan dagozen honen mutiek errepikatu egin behar dabe, horrek irabazi daben mutiek horizotarrak itziar. Bai, bikon eta laukon irabazi dute, eta bueno. Dominak hartzen Aurelias domina horrek ibintzen, hirugarren postuan geratu da Arraun Lagunako bikoteari, bigarren postuan gelditzu den Santiago Tarrak taldeko bikoteari, eta Horizo txapeldunari ontxe, domina hori. Bien bitartean hementxe, daukagu Getxoko ordezkaria, azkaneko paladatan sartuta, hemen dator, arindator, bere garaipen honek emoten zon, lehenengo postu hori asegurateko, hortxe 8 bueltan ibiliko da Mikel, azkaneko paladatan dator Bermioko mutila, berantzako izango da, txanda honetan behintzat garaipena, azken paladatan ja ikusten dugu helmuga, hortxe azkenengo 6 palada izango dira falta jakosenak, Mikel Alartetari sufritzen, eskatzen beran buruari, ez dututen hainkak, hor ikusten dugu helmuga, begiratu dugu helmugara, eta ja Mikel, helmugaratu da Getxostarra, bigarren postuan, hortxe dator, Arraun Lagunakeko Uaitz entzat azkanengo paladaia, 6 palada geratzen jakoz, kontutan hartzeko denbora honena be, bigarren postuan sartuko da eta gazte mailan eskifean, Uaitz. Atzetik ameltze datoz beste ontzibizek, Arraun Lagunakeko Luken izango da. Eta bestea, San Pedroko Adrian, hortze, azkeneko paladatan sartuta, Luken eta Adrian, Luken izango da sartuko dana, Adrian apurbet moteltzu dator, Luken, San Pedroko mutila, azkeneko paladatan sartuta, eta berantzako denpora, hortze beratzi bueltan, 8:55 hori izan da guk hartutako denpora. Bai, eta besteak ere aterata daude urrengo txandakoak. Aipatzen jungo geha hor, lehenengo kaletik Orioko A untzia Nuna Xuralde, bigarren kaletik Orioko B untzia Patxi Manzisidor, eta hirugarren kaletik Zierbenako Inigo Alaina. Badatoz ja hiru ontziak eta horizotarra ikusten dugu hor aurrea hartun da, lehenengo kaletik urten duen, Unaz Uralde dugu, jaun eta jabe txanda honetan, hor jakingo dugu, segurenik jakingo dugu Mikel Alartek eta egindako denpora, eta hor kasik esan genke banakako estropada egiten dagoela Unaz. Bai, egia da guk badakizkigu denborak, beraiek denborak ez dakizkie, beraiek dakiena da aurreko txandakoa ere bere aurkari dela, eta beraz erlojuaren aurkako bat egin beharko dula. Bai, zeren... orain ez eskua sutan jarriko, baina esango nuke aulki mugikorren ezin dela pingari jorik ere dabili. Araudiak ondo zehazten dulako.
Vale. Ez dakitena da, okerrez banago bai eskaera egin da gazte maietan pixka laguntzeko, edo irteerara juteko gogorazi behar zaiola esateko eta bar, baino esango nuke ez. Eta ez bueno, talkoat errezeloikan, Bueno, ez badeko, hori, erlojuz kontrakoa, bai batek eta bai besteak. Hemen atoluna zoin, baina badaki ezagutoki dira beste estropada batzutatik eta hemen danok ezagutzen gara, eta badaki zer estutu behar dauen ze denpora gutxi gora bera egin beharko deuen berak, hori, garaipen hori lortzeko jakina ganera. Eta hor kuenta paladazak eta eukingo dabez, eta denporak eta eukingo dabez gutxi gora bera, jakingo dabez denpora eta mobidu behar diren tramo ganera. 500 metrotan ze denporatan egon behar diren, 1000 metrotan gutxi gora bera, neu hemen espekulaten, baina bueno. Eta hortze dator, Horizoko ordezkarize, unaz nagusi, esan dugun modura, beragaz batera, Patxi bebai, Patxi Manzizidor bebai, eta Zierbanako Inigo Alaina, Zierbana be azpimarratu, hauki mugikorra, Bizkaiko txapelketan be Gonzalen mutilau, beste talde ban be Gonzala uste dute Zierbanakoa, honepek zailtasunak edabez, badakizue Zierbanan ez deuela errekarik, Zierbana porto txikitz bata, gero porto handi baten barruan dagoena, bai itxosela urteten da berehala, honek errekara joan berde, egia da ez tekoela Bilbo oso, Bilboko erreka, Santurce bera, ez tekoela oso urrun, baina mobidu behar da, eskifegaz, leku eukinde bertan da, mobidu behar da, erritik eta zailtasunak, baina sartzen geldiro, Zierbana eta kategori txikizetan, Zierbanak azkenengo urtetan, referentzi modudak gora egoneko taldeak, traineruetara eta egoneko taldeak, mutil oso lehiakorrak atara dauzen taldea dela Zierbana esan geinke. Bai, eta hor hauek ere batel eta traineriak itetikan etorriko zan, eta ontzi arroxa ikusi dut, beraz pentsatzet raspasek utzitakoa izango dala. Izen leke bertala zuen entrenaten bebai, ze raspaseko horrezkarizek ofrezitzen dabe aukera hori, guri benon, etorri bizari eta han egin eta tal, eta aunque sea remo de mar izaten dana egiteko eta gero lantzogera eruteko eta esaten dozku, izen leike hori enterako gara, baina raspasen bertan eurek ekarti ontziz eta euren materiala erabiltzie arraun holki mugikorra egiteko. Eta una xorain zartzen asken 250 metrotan, Hortze dator Horizoko ordezkariz, hemen dator Horizoko ordezkariz, ez tekipa emango txon, Ez du hobetuko bestiak 8-0 bat, honeri 20 segundo falta jakoz gutxi gora bera, eta ondino metro asko diz. Bigarren posturako hortxen ikustet. Ondino 100 metro bai, eta ja denpora sortzi egiteko 5 segundo. Alegina bai, una sortzea azkaneko paladatan, badakize denpora egin behar dauen, bigarren denpora bigarren postua be jokoan da, bigarren postua, okerez bagagoz, uaitzek egindakoa, sortzi 26 buelta horretan egon da, hortzi bilko da, sortzi amarrotze, sartuko da bigarren postuan, unaz Orioko arraularia, ontze, hogeira, heltzen ontze, 5 segundo geratzen jakoz. Ez dakit ba. Eta, ez dugu esango, ez? Epaileak esango dugu, Ez dugu esango, ez? Epaileen denboan saia gelituko gara. Guk ikusi gu, sortzi 25, sortze bueltan ikusi gu, elmugaratzen Horizoko arraulariz, eta 26 hartu dugu eskuz, uaitze garterok donostiarrak, barkatu, arraun lagunakeko mutilak egindako denpora. Eta oin sartzen dagoena Zierbanako ordezkarize. Zierbanako ordezkarize, hortze dator, eta Zierbanako Inigo Alaina sartzen, Inigo! Zondo, honek segitzen dugu, batzuk paradiz apurretan ina, bai honek hau ez da nekatu. Honek segitzen dugu, gautze bai, hoin parada. Eta atzeti dator, Orioko beste ordezkaria, Patxi, honek erritmoa bisitu du azken txampa honetan. Hortze dator, Patxi azkaneko paradatan sartute ja, gorrizek ikusten duz ja, buize gorrizek, 1 metro, azkaneko ja aleginean Patxi Manzizidor, beran
lehia honetan, eskifean, hartzen dugu parte eta hortze elmugaratzen, begira dugu elmugara, azkeneko aleginean sufritzen, eta berantzako honek harina opada dugu. Bai. Honek apurret harina opada dugu. Zierbarak uzundazku kasi otzan dizuela arte erremotan, eta horizoku aputzu eta harina para dugu. Bai, eta dominak banatzen egian bitarten, kadete mailakok, dagoneako emakumezko juvenien lauko lemazain gabekoa martxan, eta hor lehen kaletik ikuste dugu horiotik, Amane Basurto, Naia Uranga, Marina Gaztañazpi eta Iraia Aizpurua, bigarren kaletik Arraun Lagunakeko Aizea Loizaga, Maia Azpiroz, Iraia Azkarate eta Aitana San Juan, eta hirugarrenetik Hondarribiko Else Blat, Nora Pezetxe, Marina Lorenzo, Ioian Erretolaza. Bai, ontze datoz epaia guri esaten denporana, claro, guk esan dugu, gure denporak diz apurbet ahogimetro, eta dizenak denpora ofizialak diz epaiinek. Bada espada inorrez nastateko eta inok ez kontutan hartzeko gure denporak, eta honek komentaristak esan dabe hau eta argi geratuta izen, guk gure denporak hartzen dugu zela, ez deus ondo argi, baina erreferentzi modure balizo dozkue guri, esate baterako, juvenil mailan eskifean, ez dago zalantzarik, Mikel Oalartetak lortu duela garaipena. Oin, denpora ofizialak esango dozku epailik, eta horretara mugatu behar gara. Bai, azkenean hemen gu pantailatik hartze deuna irtera ere ez dugu epaiekin batea hartzen, beraz helmuga ere, helmuga lerrotik gertu gaude, baina ez gaude zuzenean ere, orduan, hor segundutxo batzuk jute zaizkigu, eta beira, 500 metro baino gehiago pasadian honetan, Hondarribiak aurre hartu du txanda honetan horiorekiko, eta zertxo bait atzera xeago Arraun Lagunakeko neskak. Hortze datoz laukoak, honek lemazen gabeko laukoak direla ez, erretut emanez ez aiztezu eitziar, zeni honetan badakizu. Ikisten gabiz. Aipatu deten bezala, dago modalidade berdina lemazainarekin edo lemazain gabe. Lemazainarekin gaurkoan txanda bakarra eukiko dugu, mutil juvenien aukerez banago, baina egia zan geroz eta gutxiago egiten da. Zergatik, beste hainbat kasuen artean, ontzi hau txumazerak aldatuta daukazulako puntan edo eskulen jartza da arraun batekin edo bi arraunetara. Orduan, bestearen aldiz, patroiarekin eskulean jartzeko, ez dago kompetizio ofizialikan eta orduan erabilera gutxixeago izan ohi du. Eta azken urteetan, emakumezkoek ere modalidade hau Espainin edo estatuan martxan dago, orain dela 20 urte etzeo modalidade hau emakumezkontzat, eta alde hortatekan pozgarria da gazte mailetan ere ikustea. Aipatu dut, pixkat emakumezkoen hemen 3 ontzi, baina laukoan ere lauko eskulan ere beste 3 ontzi, kadetetatik kopurua nabarmen jaisten da, baina hala ere esan daiteke bat 2, 3, 7 bat lauko behintzat badaudela, naiz eta batzuk eskulean eta bestek puntan. Eta neskak aipatu dugu, Lekeition badakizue gaur ikurrin egon dela Lekeitiokoa, eta denpora heltzen dagoz, neskatan Tolosaldeak lortu daue garaipena, bera denpora begoguratuko dugu, 11:57, 7 segundo da Ibaika bigarren, 3 Hondarribi izan da 8 segundora. Nagusietan garaipena Getariak lortu dau, mutiletan nahi dut esan, 29 gaz, 6 segundora Hondarru zailkatu da, eta 33 segundora Izuntza etxeko taldea zailkatu da. Horrez Lekeitiotik heldutako barriak, auki mugikorra tarte hori biako fijoari be monda. Bai, eta eskifean pendiente genekan, emaitzak esatea, eskif juvenil gizonezkoetan, txapeldun aipatu duen bezala Mikel Oarrarte eta Getxoren izenean, 8:07, beraz aipatu dugu gure denboretan 5 segunduko aldia geixeo zehala, bai, bigarren postuan Orioko Una Xuralde 22 segundura, eta 3. postuan Donostia Arraun Lagunakeko Uaitz Garzero 25 segundutara. Bi bitartean, neskak, amendatoz neskak, eta urten dabe, ontxe bertan ganera, juvenilak, neskak, kasu honetan, hortze
nortzuk urten dabe, hori aurkitzeko zera bere bikoak eskulak urten dabe ja, neskatan gazte mailan. Urkirolak Larrunkosta, urkirolak Donostia Arraun Lagunak, Orizo eta Hondarribik urten dabe, gero gomutako dugu zeintzuk diren zerak, ontzizen parte hartzen daben arraularizek, bizen bitxartin, honek Orizo Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribi datoz hor nor baino nor, Hondarribi esan dugu ez, aurretik nabarmen datoren taldea dela. Bigarren Orizo dala esan genke, baina bai ez, eta Donostiako Arraun Lagunak dela hirugarren tokian sailkatuta datorren taldea. Azkeneko paradatan sartzen da Hondarribi hor ikusten da ja Buizek, Horrizek, Hondarribiko neskak laukoan, erritmoa nahiko kontrola, eta honek ez teko beste txandarik, beraz aurre hartu neskero ja nahiko kontrola eta emoten deu dakarrela egoera Hondarribiko neskak, gazte mailako neskak, eta eurek lortuko dabela garaipena Euskadiko txapelketa honetan helmugaratzen dagoz eta ez dugu emoten erreazioerako tarterik eukingo da benik. Horizotarra bigarren postuan datozen horizotarrak eta gitxi hau atzerago datozen esan dugun modura Arraun Lagunakeko neska juvenilak. Aipatu dugu, hemen ere ritmo bizian datuz, baina sentsazioa da ez tala inbeste. Agian egia da lasaixeago datoztia, bati bat oriokoak palada batxo gutxixeago orain agian igoko dute. Baina bai, eskulean baino puntan edo arraun batekin erritmoa ez da hain bizia izaten. 8koan bai, baina gainuntzekoetan lasaixeagoa. Lasaixeagoa da palada bat edo bi, baina... Hainkake bat, bardi zurritzen dabe. Eta hortze dato amaitzu dabe zera, euren lana Hondarribiko neskak, garaipena lortu dabe Euskadiko txapelketa horretan, Hondarribiko neskak eta bigarren postuan sartuko direnak. Hor datoz Horizoko laukotea, Horizo, eta hemen faltaiako 50 metro Arraun Lagunakeko ordezkaritzari, laukoteari, azkaneko paradatan sartzen dira ja, eta hor ja bai ez dututen da, ritmoa apurtzu beti joten dabe, Donostiarrek euren helmugaratze hau ontze bertan izango da, palada bi, bat eta B, jazta. Emakumezkoena hemen ikustitu gauek estropada bukatuta ura edaten, eguzkia ez dago atea da, pixkat lainua resolio puntua, eguzkiz pitxo batzuk, baina danak egarrik, estropada emaitutako. Eta jokoan da, lehen aipatu bezala, emakumezkoen doble eskuleko finala, kasu honetan 6 parte hartzaile izango dira. Lehen kaletik Urkirolak, Marina Otegi eta Malen Galarraga, bigarren kaletik Larrunkosta, Joana González eta Maria González, hirugarrenetik Urkirolakeko Intza Elizazu eta Enara Erruti, laugarrenetik Donostia Arraun Lagunakeko Naia Goenaga eta Ane Villagrazia, bosgarrenetik Orioko Laura Aba eta Itxaso Lopetegi eta seigarrenetik Hondarribi Arraun Elkarteko Zara Rodríguez eta Irene Ortega. Eta aurre hartuta Arraunekuk, bai, Arraunekok, bai, eta lehen kaletik doan Urkirolak. Planoan ez da ikusten, baina... Bai. Eta hurrengo txanda ere ia martxan, emakumezko dosinak edo lemazain gabeko bikoa. Horre Getxo eta Santiago Tarrak, bizek. Hortze datoz, ez dugu ikusi lehenengo kaletik datoren, baina bai, emoten dugu Arraun datorela lehenengo postuan, baina hemen Hondarribi ere bai, Urki, Arraun Lagunak Urki gertutik eta Hondarribi ere hor 3. postu horretan. Bai, lehenengo kaleko Urkik ez dutu dugu asuntua, hortze datoz Biontzizek, Donostiako Biontzizek eta Hondarribi beleia horretan sartute datorela azpimarratu genke. Hortze datoz, eta emoten doz niri bentsat, horre errazioa eukin duela lehenengo kaleko Urkirolakak eta lehenengo postua hartu deuela talde berde eta gorriak. Hortze datoz Urkirolakeko neskak lehenengo postuan emoten doz niri datozela lehenengo kaletik datozenak eta
urkirolakeko neskak, esan dugu modura, Leia estuan arrauneko neskakaz. Ia ba, ja bete dabe estropada erdia, azkaneko 500 metrotan laster batean, hortzik ikusten dira postea ja, laster batean sortuko da 750 metro geratzen jak helmugarako, 250 500 metro horretarako, eta, bueno, horrez teue abantea hundirik, hor ikusten dugu urkirolak eta arraun lagunak eta urkirolak, bueno, nor baino nor horretan, azkaneko 500 metrotan zelan sartzen diren, niri emondoz behintzat, esan dugun, guaz bez fisa askorik, baina lehenengo kaleko urkirolak eta torrela lehenengo postuan eta sartzen ja 500 metro horreetan ikusten dugu ja hurbiltzen dagozela, bai emoten dugu bai emoten dugu urkirolak abantaitxo bat lortu duguela arraun lagunarekiko. Hortze datoz donostiarrak lehenengo postuan eta bigarren postuan. Bai, azken 500 metrotara sartzen, eta bueno, lehen aipatu duen, txumazera estilo ezberdinak ondarribikoak zituzten aurretik, arraun lagunakekoak lateralak, zartxeagoak edo, bueno, nik ez hautze ditutenak. Bai, eta gero, urkikoak guztet atzetik dauzkatela, lehen 3 postuetan datoztenak 3 txumazera sistema ezberdin, Hori ematen dugu. Dena funtzio berdina egiten dute, baina batzuk albotik, bestek aurretik da bestek atzetik jarrita. Bai, hortze dago berezitasun horrek, ontzi modernoetan, evoluzio hori ikusten da ontzizetan, urkirolakeko albokoa dute, baina tirante gabekoa. Karbonozkok eta tirantea gabe, osea, 3. hanka hori gabe. Sistema ezberdinak, sistema desberdinak, eta hortze ikusten dugu rapaleatelako orduan zelan bertan txumazera bertan erreztasun hori dago, lauki hori ikusten dugu zelan mobitzen den errez eta gera palada hartzen zoi zenin klak kokatzen dela alegin handi barik. Bai, arraun beltza hor kaina esate zaion hori ikusten da bezala kaina bera horretan erdian tope berde hori pistatxo koloreko horrek dauka karratu forma bat bezala orduan arrauna giratzen dezuenan klak-klak berak egiten dizu. Hori da, eta hemen datoz urkirolakeko neskak lehenengo postuan, lehenengo postuan datoz arraun lagunak bigarren, eta atzetik ez du datoz lehi bebai, postuak ez dagoz bat ere finkatuta, hor beste urkirolak eta larrun kosta, eta hori zobe bai, ikusko dugu, abertzelan sartzen diren guk argi dagoena da urkirolak sartuko dela lehenengo postuan, urkirolak izango da lehenengo, nabarmen ganera, dominatuz, estropada erditzik aurrera esango dugu, lehenengotan moten ban behintzat, arraunek, hartu dugula lehenengo postu hori, baina estropada erditik gutxi gora bera aurrera, apetizeneko ontzizen doiezen neskak nagusi eurentzako garaipena urkirolak. Bai, azken estropada erditik aurrera, urkik ondo eutxi dio arraunei eta azkenen, bentajatxo atera dio, Eta arraun sartzen, arraunen azkeneko paladie, arraun! Amenator Ondarribiko taldea horre moten ban sartzen zala pelika horretan irurek beste bizekaz batera, azkenean bigarren partea o estropain bigarren partea luze eginake emoten du bentsat, Ondarribi eta oin sartungo direnak dira okerrez banago urkirolak taldeko bigarren taldea sartungo da, larrun kosta 5. eta horizo izango da 6. atento urkirolak bigarren taldea, eta sartuko dana 5. Iparraldeko taldea, Lapurdiko taldea, ondepe sartuta, horizo izango da azkeneko paladatan, horizotarrak, horizoko neskak sartuko dira hor Laura eta Itxaso, eta eurentzako denpora, Bai. Txanda polita 6 ontzirekin, baina azkenean diferentziak handiak izan dira batetik bestera, naiz eta estropada erdian paretxo joan, Eta hurrengo txandan, hurrengo 2 txandak da martxan ditugu, hurrengo txanda izango da emakumezko lemazien gabeko bikoa, lehen irtera ikusi duguna, lehen kaletik Getxoko
Judit Estrada eta Aitana Sánchez, eta bigarren kaletik Santiago Tarrakeko Jone Laguardia eta Leire Navadiras, baina orain pantailan ikusi ditugunak juvenil emakumezkoen eskifak ziren, Hemen aipatzen Hemen nahi zen datoz. txanda. Hemen datoz Santiago Tarrak eta Getxo. Santiago Bai. Tarrak eta Getxo, hemen datoz aurretik Santiago Tarrak. Hemen be, esan gaik hori modalitate teknikoa den honetan. Bai, eta okerrez banago Santiago Tarrakeko neskauek ere bigarren estropada dute. Bueno, ikusten da, ibilita daudela. Hemen lehenengo aldizateatzen zeanen edo jardute zeanen nabarmena da aldea. Getxokoak ere ondo, baina Santiago Tarrakekoak, Bai, bueno, hemen azken nabarmen, urteetan ondo ibiltzen dira modalidade bat da. Ba, amentxe datoz Santiago Tarrak taldeko neska Jone Laguardia eta Leire Navaridas nagusi dira estropadan, bueno, ametik behintzat emoten du kontrolpean daukiela Leia, Getxo Tarrak atzetik aleginean hori bai, baina abantaile haundi samarra ikusten dugu hor Santiago Tarrak neskak, eurek lortuko dabe garaipen hori, eurentzako izango daia sartzen, azkanengo 500-600 metrotan hobeto esan da, laster batean Buizo Gorrizek agertuko jakez bi ontzi honei, eta eurek izango dira, Santiago Tarrak esan dugu modura, garaipena lortuko daben neskak modalitate honetan lehenbazen gabeko bikoan. Bai, eta horrek ditugu txukun, xuxen, hortan ere behin berriz esatete ez dela erresa zuzen jutia, lema daukazu, baina hala ere ez da erresa, pixkat emate jozunen ez da momentuan juten, urrengo paladan juten da, orduan iruitze zaizu ez dela juten da, orduan geixio emate jozu eta kontuatu zeneako gehiegi emate jozu, eta gero aparte, arraulariak ematen dion indarra, hor bai baborrak eta bai estriborrak berdin eman behar dio, eta askotan ere nekearen arabera zaila egiten da berdintasun hori mantentzea. Eta hor taldeak egiteko, bikoteak egiteko orduan itziar, eskagitasunetik, ergometutan eta antzera da bizen neskak, ero batekin jargiz da bizik itzi hau moten bade borrea egon leike arazoren bat eta? Ez dakit esaten ze inoiz zetin arraun biko modalidade honetan, Bai, nik uste horri merdezula hor azkenen bikotia izatea oso sinkronizatua eta ezaugarri antzekoekin, Ja, Santiago Tarrak, heldu dira, irungo neskak, eurentzako garaipena, Getxo Tarrak, hementxe datoz, eurentzako bigarren postu horretan sartuko dira, ontxe 50 metro inguru beratzen jakez, azkanengo 20 palada, hortze sartzen ikusten dugu, Judit Estrada eta Aitana Sánchez, eurentzako izango da helmugaratzea ontze, une batetik bestera, beste 3 palada, aiba 1, aiba 2 eta aiba 0, jazta. Hortze amaitu dabe Getxo Tarrak euren lanak. Garaipena, esan dugu modura, denporarik ez dekogu, baina nabarmen Santiago Tarrak taldeko Jone eta Leirerentzat. Bai, orain 2 bakarrik ziren, urrengoan 4 izango dira, txanda hauek, pixkat hori osatu gabeak bezala, azkenen parte hartze kopuruaren arabera, baina, Hori pasaten da askotan aurkin mugikorrean, ez? Modalitate asko deuselez, kompletati batzutan, batzuk Euskadiko txapelketa izateko 3-4 ontzi kompletati. Eskip bat bolkatuta ez da, hor, 2-3, bai, hor, ontzi... Larroz emoten dudala. Bai, raspasekoa, bai, hemen... Naia montatzez. Bai, lehen kaletik Urkiroleko Maio Laskoaga, bigarren kaletik Kaikuko Mikele Agero, hirugarrenetik Naia Montánchez, eta laugarrenetik berriz Urkirolakeko Irati Etxebeste. Aipatzen egon garen ontzia, neska, nun dago... Ontziari eutxita dugu, hori da importantia, ontzitze berreskuratzen da. Bai, eta orain lagunduko dio punta emango dia, muturra, eta epaileak... Epaileak altzako dago tarte horretara, ez, ontzia, beste nortzek arri ben, bai. Bai, eta bera igoko da. Hori da. Bueno, pena baino hartuta etxea. Bai, freska. eta txanda honetan okerrez banago, Mikele Agüero ere, ergometro mailan Espainiako probetan, oso ondo ibili da neska da. Eta,
Hortze dator, Maili Urkirolakeko Maili Olaskoaga, Kaiku taldeko Mikele Aguedo eta Urkirolakeko Irati Etxebeste, ikusi duzuen modula Raspas del Embarcaderoko ordezkaria Naia Montantzez, hor ze pasako jakon, igual buiz odeu, edo txarto sartu deu zera enklinazio nahikorik ez barik zera, edo faio egin deu erremo moterako orduan, aukerak desberdinak dira, zoritzarrez, neskatoa ezin dizen dugu estropada amaitu, eta zorionez ez daiko bezer pasa, eta hor dugu epailikaz, eta ontze helduko jaku, pantalanera, hortze Eta bien bitartean estropada aurrera jarraitzen deu, hor bi ontzi ikusten duguz. Hirugarrena hemen lehen kalekoa zertxo baita atzera gelitua. Kaikuko ordezkaria, ez? Mikele hor estropadako erritmoa markatzen eta nahiko gertutik, Irati Etxebeste. Mikele hor doi aurretik, sendoagaz, hor heltzen azkeneko 5 metrotara, baina Urkirolakeko ordezkarizek ez du nahi ez lehia horretatik kanpora geratu ez dututen, eta, 5 metrota heltzen deuse ja neskabizek, bestea ez dugu ikusi, zereko ordezkarize, Urkirolakeko bigarren ordezkariz ez dugu ikusi, baina hortze ikusten dugu zeratze dago, gure biztagaz, hemetik epaien eremu honetatik, baina bai argi lehenengo postu biak, hor Mikel eta Irati. Bera, orain hor hirugarrena. Hor ikusten da hirugarren postuan datorren Maili, baina Mikelek hor ez dutu beharko deu, hor lehenengo, hirugarren kaletik, laugarren kaletiko beto esan da datorren Urkirolakeko Irati ordezkarize, ez dututen dago, emoten deu paradak izan da bela, baina tranquile edo lasai emoten deu Mikele. Bere erremotan horre hainkak ondo mobiduten, eskuak asko luzetuten. Ikusten da, gusto emoten deu ondo egiten da nien erremotan ikustea, jentea erremotan, benetan gusto emoten deu. Eta hortze dator Mikele sufritzen, zalantzabarik, baina lehenengo postu horretan, eta Irati ez dututen. Urkirolakeko ordezkarizek ez deu nahi utzi nahi bere aukera hori aprobetsatu nahi dau. Eta hor ez dututen datoz bizek. Bai Mikele, bai Irati eta Mikele lehenengo postuan. Nik uste hain tartetxo bat atera diola, orain ja sartuko da azken 250 metrota, baina hor atera diola tartetxo bat, honek ere txumazera hor ikusten da, gaina zapal hori pixkat, nola da, Formula 1 edo gogora erazte die bat formulako material materialak aurrera doaz, egia da, materialen inbertsioa ere, asko balio dutela, gero asko erabiltzen dira baita ere. Baina badeu aukero hori dugu erabiltzeko, eta erosteko aldanin, danok klubakotzen arabera, baina egotea da asuntua. Egotea badeu materialak eta horre, dipentsota aurrera pausuk emoten duela auki mogoikorra, eta neure iritsi da, eta auki finkoan egin beharreko gauza dela bai. Ni lagun batek esate bosteen, egun zina den beste estrepukone txikotak azera mene, ez dakit. Badeu zorra saiak edake, txumazera antzeko toletanak eta badabiz jentea probaten, baina ikusko da. Ja, Mikele, heldu da, garaipena esku altzaten dau, garaipena handia lortu dau, eta hor bigarren postuan sartuko da Urkirolakeko ordezkaria Iratintzat. Denpora ja Irati. Urkirolakeko bigarren ordezkari zebe ontze sartuko jaku Maili bebai hor azkaneko paladatan. Eta azkenean hirukotea helmugaratu da. Eta nahia, epailen ontzian, lehorreratuko da orain, lehorreratu da, ezta? Ez orainik ez dira iritsi. Ikusi dugu bere kabuz igotzen, beraz arazorik ez. Hori da importantia. Eta gaur azkenan finala delako, sailkapen bat izango baldin mazan, berriz gainean jarri beharko zuen, bestela kaleratua izango zan. Eta hurrengo txandakoak ere preste, gizonezkoak 4 eskular, laukoan.
Hor ikusten ditugu dena prest, abeira, bai, eta Getxoko ontzian ikusten dugu lehen eskifean irabazi duen Mikel, hor bigarrengo postuan. Bigarren, berotute doie, hori da Bai, gero. lehen kaletik Getxoko ontzian Luken Sanz, Ander Sakristan, Mikel Oarrarteta eta Aratz Moral, eta bigarren kaletik Hondarribia Arraun Elkarteko, Enbor Lurgain, Daniel López, Unai Alvarez eta Odei Antzisar. Aratz Moral, Eta Edurrola. esango nuke Enborrek 3. estropa bat duela. Ja, hainbeste izen irakurri dut. Izeleike. Bueno, hortze urte dabe bi ontzizek, hemen importanti salirin aurre hartzie, eta gero bi baino ez dizelez horren mantenitzeko almen hori eukin bide, baina importanti saliria, irteera zelan hartzen dozun, eta aurkaria, tarte hori atara eta mantentzi hori, gero mantendu behar da, gero almen eukin behar da hori egiteko, eta mantentzeko kapazidadi hori eukin behar da, mantentzeko distantzi horrek. Getxoko ondo urten deu, Getxostarako ondo urten dabe, eta Hondarribizape mantentzen dago hor leia hori, ez da bez arrokeria handi barik dagoz eta Getxostarrak leheneko postu horretan. Ontzi erdia hor esan genke, aurretik eta hoiezela Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak leian. Getxoko ontzizek, ritmo antzerakoa, zeo zer gehiz dago esan geinke igual Hondarribik, baina neure iritzize da, neure sentzazinue. Hondarribik lehen ataratzen bentaj hori, abantai hori murrizten doiela emoten dugu geldiro, eta bardin duten, elmugarako, tarteko elmuga horretara erdira heltzen dagozanin bi ontzizek. Bai, hauek askenan buruz burukoa, eta ikuste ditugu hemen emakumezkoak, lehorreratzen, eskifean amaitu da. Ez du, arazorik kondizu sartziko helmugatik? Ez, porque ez dut ikusi zeikan, galdetuko jot momentutxo bat, Ordoi ez bizen bitzartean, Getxo eta Hondarribi eta Getxo, bardinduta doiez, zeo zer, zenbakizen txarteltzoa, Getxo aurretik, aleginean bi taldeak, hortze doiez, Getxo eta Hondarribi eta Getxo Hondarribik ikusten dugu, Getxo alboan, Getxok alboan ikusten dugu, estriborra begiratu eskero, Getxok ikusten dugu Hondarribizokuk baborrera betzu eskero, ikusten dabe, Getxostarrak 2 minutu terdi, beteta, amendatoz laukoak, estropada eremu erdia egindabe, 1000 metroak eginda. Oin, 1500 tarte horretan kokatuko dira Getxo eta Hondarribi eta Getxo. Ez da despegaten Hondarribizak Getxotik. Getxok aurre hartu dugu salida, baina ez da horre agarrata doiez Hondarribizatarrak. Eta emoten dugu lasai hauero, neure zentzazin jude, doiezela Hondarribizakoak, hau da, margen gehitzu hau euki blekizela, hori amaieran ikusiko da, Getxostarrape emongotxoe, oina abantaizio zer gehitzu hau, Bizkaitzarrak atela da bena, zer esan zuen pailik, hitziak? Ez, galetu diet hemen estropada amaieran, posten barrutik jendea pasatzen ari dela, ea horrek zer eraginik duen, ala ez, nik uste nuen horrekin, advertentzia bat edo kaleratua izan zintezkela, eta ez, ateatzen zuela da advertentzi bat edo, hau da, txartel horia. Eta txartel horri zertarako da. Gauza da, gaur estropada bakarratara jokatzen nahi ganez, ez errez. Hau da, balima daukazu aurretik beste txartel hori bat, ez dakit zerrein dezulako edo epaileak atentzio deitu izulako, bi txartel horirekin gorria. Baina, eliminatoriak eta sailkatze estropadak eta finalak izango balima ziren, estropada bukatu eta gero ateratzen dizuten txartel hori horrekin joango zinake finala jokatzera. Eta salida nula bat egin ezkero, kaleratu izango zinake. Edo beste infrakzio bat, estropada sartu, kalentamientu sartu. De uniformidad, edo epaileari zerbait esan, edo dena elakoa. Uniformidad, gudiz dozkue, atara dozkue hori, uniformidad ez dugu erundanok urte bereko zera, monoa, bai. eta esan dozkue, bandera horia, uste dut esan dugula. Bai, hori da, txartel hori bat bezala, hau da, txartel horia.
bueno, atletismon ere salida nuletan da teatzeituen bezala, Bai, edo eta bai. irauten dizula txapelketa guztian zehar. Esan duzue uniformidadea deusto eta begiratu eta dano gorri, baina, klaro, bate propagandia hemen, besti propaganda barik, besti ez dakiz zer, eta ordu, ata dauzkue hori. Bai, begia esan, bueno, Bizkaian ez dakit, Gipuzkoan, asko markatzen ari den gauza da, uniformidadea, bai, orain eguraldi onarekin ondo, baina neguko estropadetan eguraldi txarra iten duenean, manga luzea emate bazu, bai, dana kamiseta beltza emango deu, baina batei jartze jo kipsta, bestiai kalenji, eta bestiai ez dakizer, eta bestiai orio, eta bestiai ez dakizer. Eta atentzioak bai, kendu arazi, edo batzuk luzea besteak motxa, edo emakumezkoen edo nesken kasuan, bixerekin eta koleta eta zinta eramatekoarekin. Hau da, dena kolore berdineko izan dute, edo dena, denak berdin, eta zaila da, bati bat neguan hotza egiten dunean, batek berua dauka eta besteak hotza dauka, eta... Hombre, bai, egiz da... Bai, egia da, logika daukala. Logika dauka, baina, esan dute modure aurrera pausuk sartu bidera erremun, nik horre gauzakaz, bai, emoten txo seriotasun bat hori argi dugu, baina, garrantzi relatiboa dela guztu, baina, neure iritsi da, batek esan du, ulertzen dut, eta ulertzen dut, zuk estropada zoi ezin badakizu zer duen, eta bete behar duzu, deuena. Bai. Bueno, hortze doie Getxoko taldea, hor Getxostarrak abantei handiagoa atera da bera esan behar dugu, ja ontziterdi, ontziterdi amentze datoz bi ontzizek, Bizkaitzarrak lehenengo postuan, Hondarribizako Gipuzkoarrak bigarren postuan, ez dututen dugu Hondarribizak, oin parada Gehitxua baltzala bez, bai ez dabe aukerarik eukingo Getxo izango da lasterketa honetan, estropada honetan, lehenengo postuan sartuko dana, hortze datoz Getxostarrak, azkenengo paladatan sartuta ja, eurek izango dira nagusi, Hondarribizak ez deuna itxi, Hondarribizak ez dutu bebai nahi dugu egin, eta Getxostarrak ez dabe ez dabe kupidarik eukingo sartungo dira eurek izango dira garaie gazte mailan Cuatro eskulean sartzeko ja Getxo eta ja Hondarribi. Bai. Bueno, azkenean, Mikelek esateako bitxapelketa, eta horrek ustetu, Getxoko mutilak gustora. Garaipenarekin. Zondo, lehenengo partean hor Hondarribizak ez dututxoe, baina gero bigarren zatian esan genke erditzik aurrero ja abantaitxo hori Gehitxu hau izen dela eta aguanta dabe horre. Eta ez du emoten kontrolaten eta zundinik, horre emon zundira, ze mutilak nekatuta amaitu dabe, arraula dizekera nekatuta bukatu dabe eta. Bai, eta orain joko handen txanda hau, emakumezko absolutuetan, 4 eskula edo binako laukoa baita ere, lehen kaletik Santiagotarrak B, Maitane Zapiran, Elaia Saez, Irati Laguardia eta Ane Kalbo, eta bigarren kalean Santiagotarrakeko A. Untzia, Ana Collazos, Maria Martínez, Aizpea González, Ainhoa Zapirain, eta hirugarren kaletik Raspaseko Ines Martín, June Tejada, Marina Kosi eta Izaskun Etxaniz. Marina Kosi, okerrez banago, zuekaz bibinekoa? Bai, Marina ibilizan Orion, eta ama izan zen, eta orain berriz hasi da, Raspasen, eta Izaskun Etxaniz ere, Espainiako selekzioan kontzentratuta egoten da, urte osoa, eta orain txapelketetarako itzultzen da. Marina, Argentinarra dela, bai. Egon zan Deuston okerrez banago hasi zan, gero pasazan Orizora, eta oin, Raspasen bigual egongo bat zen itxasoko, Raspasen egin izan du aurkigu mugikorra eta itxasoko arrauna. Eta, beran gizona behar arraula dize, kaiku bebienekue, oin ez da egin. Oin Donostiarra nasi da. Donostiarra nasi da, bai. Bueno, horren umeak badaki zertokate jakon, arraula dize zetia. Errespeto guztizegaz esan da, hone broma gehiago esartzideko la txartzako, Arraulari ona, Argentinarra, eta, indartsua. Oso indartsua. Bueno, hortze, Santiagotarrak talde biaz eta Raspas talde Raspas dele embarkadero hor Marina bera ikusten dugu atzera begira, edo aurkariari begira, hor koletagaz atzekaldean laugarren postu horretan.
Eta lehenengo postuan dago, zala bai, azpimarratu, eurek hartu da burua. Bai, eta, bueno, Santiagotarraken ere, ikusten dugu, absolutu mailan, 8 bat momentu horretan omen, gero okerrez banago gehiago ateatzen dituzte, Orioko estropada internazionalen ere 8 atera zuten, irabazin zuten, lehengo astean ere 8 bakarra izena eman zuten, aurkariri gabe geratu ziren, eta nik uste Santiagotarrakek bati bat emakumezko absolutu mailan lan handia egiten dula, Raspasek ere bai. Egia da, Raspasek kanpoko jendea ere kartzen dula. Eta baina, pozgarria iruditzen zait, emakumezko absolutu mailan 3 ontzi egotea final hau jokatzen. Hori da, Kantabra tipe bai, Raspasen egon da... Virginia Díaz, Esther Briz ere okerrez banagor nago, Espainiako selekzioan dauden emakumezkoak, Olimpiaetan aritu direnak. Gaur ez daude hemen, baina... Lehen entrenatzaia hau izaten zen, Argentinarra bai, Marcos, mutila hundiz, Jesus, terrible izaten zen, terrible, oin ez dakit hortik betik badabile entrenatzaile Andaluzia aldetik ero. Entzunde dekote baina, igual konfundituten egu, Arrolari ona, aulkin mugikorrea zentrata, baina, mutila hundiz izaten zen, gomutaten az. Eta hortze dator, Raspas, nagusi, Raspaseko absolutuan eskatan, lauko honetan, hortze heltzen azkeneko 500 metroetara aretako taldea, gogoratu beharko du, talde bi honek, Santiagotarrak eta Raspasek, bakarrik banko mobil egiten da bela, erabaki ben euren denporan, euren garaizen, honetara zuzenduti euren aleginak eta horretan dabiz, eta ondo ganera, hortzen Raspas, ikusten dugun modura, hainbat embarkazioagaz, eta hortze Santiagotarrak ebe, Iruneko taldeak ebe, lehen behipatu dugu, baina trainerutan euren kontra egin dabe Santiagotarrak taldearen kontra, ontzi zuria eukitzemen, izki gorrizekaz, antzineko kontuk. Okerrez banago, ontzi hori gero ondarroiko emakumezkoek ibili izan dute ontzi txuri bat. Ez da badalonakoa zen, baina bai. Eta pasan urtean, kendu ben uste dut eukimen dana. Trainerilla bat eukimen, eta imimen pujan, nok erosiban, ez dakit nok erosiban. Hasierako presizoan geupe puja gendu, baina gero goran joan zen, eta trainerilla ontzize, plastikoskoan bilibia izan zanganera. Eta irteran lehen aipatu deuna, laukoa baino lemazainarekin. Eta hemen lemazain batzuk izango dira aurrean, eta beste batzuk atzean okerrez banago. Ez, bakarrak dauka lemazaina, gero dator beste txanda juveniena. Bai, hor da bikoak eta lauko bat. Bai, berezia. Ida, bakarra, ontzi bakarra da, bai. Bien bitartean, neska gamen datoz. Hemen dator Raspas, hemen dator Santiagotarrak A eta Santiagotarrak B. Raspasek lortuko du garaipena, hortze datoz aretako neskak, azkaneko paladatan sartuta. Honek be, emon, asko mobi duten karroa, azken paladatan sartuko da. Raspas del Embarcadero arraun taldeko laukotea, eta eurek lortuko dabe Euskadiko garaipena, Euskadiko txapelketa honetan, urrezko domina hori eurentzako denpora, Raspas esan dugu modura, Santiagotarrak izango da, kasu honetan, Santiagotarrak B, okerrez banago, Hormaitan laia irati eta ane izango dira bigarren postuan sartuko direnak, hortze Santiagotarrak eta hirugarren postuan Santiagotarraka, Ane Maria, Aizpea eta Ainoa gogoratu, Raspas del Embarcaderok laukotea osatzen daben neskak, Ines Martín, June Tejada, Sofia Marina Kosti dez, Marina Kosti, eta Izaskun Etxanit izan dira, garaipena lortu daben neska kasu honetan Raspaseko ordezkarizek. Bai, eta pantailan urrengo txanda izango da gizonezko doble school absoluto gizonezkoak, 2 txanda izango dira, baino lehen txanda honetan baita ere jongo dira juvenien lemazaindun laukoa, hor ikusten dugu bezala. Beraz, txanda honetan, 49. txanda honetan,
lehen kaletik Lutxana Arraun elkarteatik Oian Egaña eta Danel Zidontxa, bai, barkatu. Bigarren kaletik Getxoko Arkaitz Ruiz eta Alex Garzia, hirugarren kalean Santiago Tarrakeko Julen Villafranca eta Beñat Fernández, laugarren kaletik Urkirolakeko Inigo Goenaga eta Unaxe Espinosa, eta bosgarren kalean, haue juvenilak eta laukoan Lemazainarekin Santiago Tarrakeko Dumitru Rus, Markel Irigoyen, Julen Beltran, Xavier Paio eta Lemazain lanetan Urko Pui. Eta atzetik izango da beste txanda bat, baita ere bikoena. Hortze, esan dugun medude, berezitasun hori arraun bate gazetzen da bela, zera, eta timonelagaz, ez? Bai, hori da hemen bosgarren kalean, pantaiaren eskubidean ikusten dugun ontzia. Bueno, anentze datoz jokoan, horrezek, esan dugun modura, txanda bi izango dira kasu honetan, txanda bi desberdin dute, txanda batean urten dabe, baina txanda bi, kasu honetan esan dugune lauko hau bakarrik, ez dugu besterik eta bakarrik dabile lanean, euren erlojuz kontrako horretan, eurek ez dago aurkaririk, baina bai beste laurek hor esan dugu modula, Lutxana, Getxo, Santiago Tarrak eta Urkirolak nor baino nor, eta hor Urkirolak ikusten dugu apurtzu eta aurretik emoten du bintzat, ez? Urkirolak dala, laugarren kaleko Urkirolak bai. Dala lehenengo postuan kokatuta dagoala, eta, bueno, atentzio uzoten deu, laukoari aurre hartzen txola. Bai, bueno, laukoa azkenean Lemazaina ematea ontzi motelagoa egiten du, bai, eta bestalde, bueno, laukoak lau arraun damak iski, eta bikoak ere lau arraun. Bai, azkenean, bueno, motelagoa da, bat patroia daukalako, eta bestalde, bueno, urkiko biko hori asko ibiltzen da. Bai, eta ritmoa be ikusten dugu desberdina, ritmoa hori irudian ikusten da, zelako ritmo bizia daruen urkirolakeko mutilak, eta bizi baina moteltsu hau emoten dugu doiezela, sentsazio hori behintzat besteagaz konparatu ezkero, besteagaz begiratu ezkero, urkirolakegaz begiratu ezkero. Bai. Bueno, urkirolakeko mutilak horre nagusi, lehenengo postuan nabarmen esan geinke, hor lehenengo kalean doien Santiago Tarrak ez dago estropada honetan jakina, euren eukingo dabe, euren zera hori, ez? Denpora hobetzea, ero eukingo dabe bakotzak ibin behar dauz bakarri zoi esan inganera, norberan helburuak, norberan zera, ez, ze denpora dekogun, oin arte denporarik onena zeinen dugun hori gainditzela joan beharko gara, eta motivazio puntu hori behar dugu bakarrik doien ontziak, eta hori izango da seguruenik Santiago Tarrak taldeak burun daukan motivazio zer hori, errozoi hori. Eta esan dugune, hortze datoz beste alde, Urkirolak nagusi, esan dugune modura, Inigo Goenaga eta Unas Espinosa dira. Jaun eta jabe, hor goiko irudietan ikusten da, ze ondo hartzen daben, hainkak ze ederto mobitzen da bezen, eta anguloak ermua sartzerak orduan sortzen dan angulo hori ze tamainotakoa dan, bai batzuetan, bai besteetan. Atzekoak bez dugu zaztuko zelan ez, hor beste talde bat daukagu, Getxokoa, Lutxanakoa eta Santiago Tarrak taldekoa. Emoten deu, Santiago Tarrak datorrela bigarren postua, Lutxana erandioko taldea hirugarren, eta hor azken postuan Getxo esango dinke izango dala, izan geinkela. Bien bitartean, oin laukokoak ez dutu egiten deu, eta bizen bitartean, prez daukaguzenak diz, bi eskuleko ontzizek. Horre, Santiago Tarrak, Raspas, Getxo eta Arraun lagunak izango dira, nor baino nor, prez daukaguz, eta ja urten dabe, esan dugun modura, bi eskuleko ontzizek kaste absolutoetan azten gara, eta ja, hortze dagoz eta Santiago Tarrak esan dugu modura, Aretako Raspas, Getxoko Arriluze eta Arraun lagunak honek bestialde amaitzen. Hemen datoz, esan dugu modura, bi eskulak eta
lau timonelagaz, ero patroiagaz datoren ontzia. Hori ontzia Santiagotarrak taldekoa da, eta hau da, hori monten duentzat, lehenengo postuan sartuko dana laukoa izango dela, ia ba. Urkirolak ez dututzen duen, hortze estropada bikaina botaten Inigo eta Unaz, Urkirolak A taldeko laugarrek aldetik doiezen mutilak, eta estropada bebai botaten laukoak ebe esten nahi ditziez, bikoa sartzi aurretik, euren motivazio hori ontze daukena hori da, albukoa atzean iztea, eta ia ba, nor sartzen da, bai ez duen moten ukiko da benik astirik Urkirolak hainditzeko, Urkirolak bikoa sartuko da lehenengo postuan, eurentzako azken paladak, hortze ba, Inigo eta Unaz, eta ja eurentzat, Santiagotarrak ja, hau laukoa, jakina, Santiagotarrak be sartuko da, hor, hirugarren kaleti doiena Julen eta Beñat sartuko dira helmugan ja eurentzat, Lutzana izango da urrengoa, Lutzanako ordezkariak Oian Egaineta, Danel, Zidontza, hortze sartuko dira biak, ja Lutzana, eta atzerago dator Getxoko Ardiluze taldeko ordezkariak, kasu honetan Arkaitze Ruiz eta Alex García. Badatoz getxostarrak, azkarrengo palata honen moteltxo datozela be. Esan beharko ondogu, azkarrengo paladatan sartuta esan dugu modura, ritmoa moteltxo haue, eta eurentzako azkarrengo bi palada bat eta bila. Getxok amaitu dau, eta amaitu dabe, esan dugu modura, final hau bikoan. Guazen absolutuetan, esan dugu modura, urten da dira, Santiagotarrak lehenengo kaletik, bigarren kaletik Raspas, hirugarren kaletik Getxo, eta laugarren kaletik Arrau Lagunak. Raspas eta Getxo, herri bardineko taldeak direla, Getxoko taldeak dira, auzo desberdinetakuk esan genke, bata Raspas areetakoa eta Getxo algortakoa esan genke, Ardiluze inguru algorta bueltakoa, esan genke, desberdin duteko, baina bizetiz herri batekoak, zer esango dugu, Donostiarrak eta Urkirolak egaz Donostiarrak eta Arraunegaz pasaten da modura, dana alako. Hortze ba, esango dugu zeintzu diren arraularizek, Santiagotarrak taldean bikotea Pablo Martínez eta Xavier Etxebeste. Raspasen, Asier Larrazabal eta Eneko Banjorenbeke, hau ezaguna izango dozue, Eneko urte askotan algortako kanterano izango da, okerrez banau, gero ibite beste talde batzutan, Arkoten bebai, Arkotek eta lantzoek bat egin ebenean hor bebi izan, gero besteak beste igual baten bat itxiko dute tartean, baina Bermeon ibi izan hainbat urtetan, ez dakik gomutako duzu hor kontza amaituta hor jaleo bat egon zan eta bera, grazizia zesatetxa berari, hor ontzira izonda eta zarataka, arraulari ona, zalantzabarik, arraulari oso ona, Eneko Banjorenbeke, Raspasen kasu honetan Getxon bebi izan, veteranoekaz bebi izan, okerrez banago, eta gaurkoan Raspasen hortze leian absolutuetan. Getxon horre Raspaseri daukionez, Getxoren aldetik horre Lucian Bogdan, eta Jose Miguel Ramón Sevillano. Bogdan uste dut, hau bermitarra dela, pentsatu okerrez banago, baina Getxora azunde banko mobileta egitera. Eta Donostia Arraun Lagunaken aldetik, Telmo Izasti eta Jon Urrizar. Arkatuko doztia Santiagotarrak eta ez da ustenak ezaututen, ezin dutez esan eta, komentaizu hori, hori, komentatziar. Venga, hortze datoz, zerak, ontzizek, absolutuetan, bikoan
eskulean, hortze datoz Eneko eta Asier lehenengo postuan, nabarmen uste du behintzat, hori emoten du behintzat, ametik ikusite, ontzeia perspektiba hori emoten dozkuen, kamera zentratuta dago eta eurekaz, Eneko eta Asier eta Eneko, leian benetan bi ontzizek, Eneko hor telebisioko programetan be ikusiko dozuen, Gran Hermanon begon zan, eta hemen Konkistadorrean bebai egon zan, bueno, famatua da, mutile. Ba, hortze dator, zera, Raspaseko bikotea, gai honetan ona, hortze dator Raspas del Marquero, kasu honetan lehen baipatu dugu ontziak larroza pintzata, baina kasu honetan ez, balatan bai ikusten da hor larroza euren ezaugarrize hori, baina ontzia ez dako margoztute, eta hortze dator Asierreteneko. Bien bitartean, besteak atzetik ikusten dugu, leian, hemengo kaleko izan leike Santiago, Arraun Lagunakeko ordezkaritzabe hortze datorrela, bigarren postuan, esan genke, hor perspektiba, badekun beste perspektiba bat, eta lehenengo kaletik Santiago Tarrak leia horretan, bosgarren kaleagaz, laugarren kaleagaz oso bitu esan da. Honek kasu honetan Telmo eta Jon dira Arraun Lagunakeko, Telmo Izazti eta Jon Urriza dira Arraun Laguneko arraunlarizek bigarren postu horretan emoten dozku guri behintzat datozela, eta hirugarren Santiago Tarrak taldeko Pablo Martínez eta Xavier Etxebeste. Atzerago Getxoko bikotea, Lucian Dogman eta Jose Miguel Ramón Sevillano. Hortze datoze laguntzizek, irazlegal garaipena, zalantzabarik, hemen lortuko dabe, aretako ontziko mutilak, honetiz Asier Larrazabal eta Eneko Banjoren beke, eurentzako garaipena absolutoetan. Eurentzako garaipena lehenengo txanda mintzat. Garaipena lortu dabe, esan dugun modura. Ikusi beharko da lehenengo txandako kaz denporak. Ia zer egindaben eta laster batean jasoko dugu emoitza horrek. Bien bitartean, hementze datoz. Santiago Tarrak eta Arraun Lagunak, azkeneko paladatan sartuta Arraun Lagunak izango da bigarren. Ja, Arraun Lagunak eta ja Santiago Tarrak. Bueno, ikusi biko da, Urkirolak egindako denpora, Inigo Goenagak eta Unas Espinosak egindako denpora, eta Raspaseko Asier Larrazabalek-eteneko Banjoren bek egindako denporak zerakoa diren, konparaketa hori egiteko absolutaetan esan dugu modura, denpora onak eginda bezalako bi bikote honek, eta hementxe sartzen Getxoko ordezkariak Lucian Bogdan eta Jose Miguel Ramón. Ja eurentzak. Laster batean jasoko dugu denpora horrek, bien bitartean urrengo txandak hasiko dira. Eskifean 2000 metro egin beharko da, 2000 metro egin beharko da bez, absolutoetan. Getxoko Iraitz Basterretzea Jorentek eta Orioa kasu honetan Kosme Barutaran eta Orio B kasu honetan Imanol Zarazua arraularizak. Hortze doi ez absolutoetan. Hementxe ikusten dugu ja Raspaseko ordezkarizek bukatzen pantalanera hurbilduten euren lanak egin eta gero. Badezpada. Hemen ondo hidratata geuz eta, bueno, txakolino eskaintzen dozkue, baina ja nahiko tonteri esaten dugu, ja txakolino hartzen badugu, eskerrak alandabe. Bueno, urten dabe ja, Itziar Olazagasti amentxe daukagu gure artean ja, da herriz ere, urten dabe ja, ikusi dugu eskulean Raspaseneko Banjoren bek eta Asierrek lortuko garaipena,
ikusi beharko dugu denporatan, urkirolakeko mutilak, erarraula izak egin dauen denpora, ez dugu hartun guke ze batzutan agertzen jaku denpora, beste batzutan ez jaku agertzen, eta ez dugu dukin lehenengo txandako denpora, baina bueno, epaileki zer dinozkuen. Badeko guia epailekia bai dinozkue zera, denporak esku artean daukaguzela, eta une batetik ipestera jasoko dugu ze denpora horrek, denpora amairako denporak, eta ikusiko dugu. Zein dan, garaipena lortu da bena. Garaia, Asier eta Eneko, Raspasekoak. Raspas garaipena. Bigarrenetik bigarren Urkirolak, Inigo eta Unax, 3 segundura, eta 17 segundura Santiago Tarrakeko Julen Villafranca eta Beñat Fernández. Hori dugu podiuna, esan dugu modura, hor estu egon da gauzie, Raspaseko Enekok eta Asierreke bigarren txandan jokatu dabe, eta estutu behar izan dabe, bakarrik etorri dau. Zera, Urkirolak eribe kasuan bardina pasaiakola, baina pike hori eukin dabelez laukoagaz, estu irebazi dabelez, euren, igual, ez dut esango errezau, baina paladak izoteko eta beste abantaia bez dut esango, ze monen bide. Baina eukin dabe pike hori, momentu batzutan igual launduteko aukera be eukin deuena, baina, garaipena Eneko eta Asierre Raspasentzako esan da, arlo ledionak, Eneko eta horre garaipena lortu dabe. Esan duguna, Eskifek urten daia, Horizoko bigarren kaleko Kosme ikusten dugu nahiko aurreratuta, etziar? Bai, egia esan, Kosme dator, Europeon, bere okerrez banago marka pertsonala egitetikan, eta hemen ikuste dugu, horre erdiko kale hortatikan, txandan aurre hartuta, hala ere, beste txandan ere izango ditu, aurkariak, ez? Aurkariak, bai. Bai, eta beste ritmo baten, hor ikusten dugu atzetik Horizo eta Getxoko ordezkarize, eta beste erabateko palada emoten dugu Kosme, Horizotarrak, beste atzetik ikusten dize Pelikan, Imano Sarazua eta Iraitze Basterretzea, baina nabarmen aurretik Kosme, horre erlojuz kontrako egin beharko dugu, ze esan dugu modura, bigarren txandan be, laster batean urtengo da bene bigarren txandan be, bortze dago Santiago Tarra taldeko Asier Regueiro, Itxas Lagunakeko Barakaldoko Oier Sorabila, Lutxanako Mohamed El Guardi, parkatuko dozku espada Olan Mohamedek, eta Pasai Donibaneko Eneko Aramburu, norre baino norre. Hori bigarren txandan izango da, lehenengo txandan dominatzaien nabarmena eta haundia Horizoko arraulariza, Horizoko Kosme burutaran Ola izola mutil indartzu dala emoten dugu, Bai, hau Urkin eta Raspasen ibilitakoa, badamak iski urte batzuk horion, eta beti horri biltzen da selekziorako, orain artean sub-23 edo 23 urte zazpikoan ibili da, aurten absolutura pasada, eta orain dala lehengo hilean Europako txapelketa, bere marka pertsonala sartuzun, duda daukat ze edo B finalean sartuz, baina bai, bere helburua azkenean selekzioko kide izate horretan, goi mailan konpetitzeko plaza hori lortzen duen. Eta aldiz, Imanol Sarasua berriz, 23 urte zazpiko txapelketan parte hartuko du Espainikoan. Egia da hemen Euskadiko txapelketan ez dela bere izten 23 urte zazpikoa edo absolutua. Danatiz absolutuak. Bai, baina bere asmoa 23 urte zazpikoan. Absolutuak, maia honetan, juvenil bai, hau da, nahazketa egiten danin, laukoetan eta aldira urten 8koetan, juvenilek eta senior mailako zerak, absolutoetanak. Bai, okerrez banago, 16 urtetik gorako guztiak parte har dezaketen kategoria horretan. Lehen, Bizkaiko txapelketan esate baterako pasan astean ospatu zena trainerutako neu berbetan. Hemen Bizkai izenetzen zen, bateletan eta trainerietan absoluto eta trainerutan senior. Eta guke, erantzu beti botak genuen, zehatzik bateletan eta trainerietan da absoluto eta seniortan zehatzik ez dugu mintzen absoluto bai, eta aurten lehenengo aldiz ipini da absoluto bai, trainerutan Bizkaiko txapelketan, ez dakit oine Euskadik untzelan dana, Absoluto, esango dute, absolutuak jarritzate ondu banderak. Nesketan mintzat, bai? Nesketan bai, izaten ez dakit. Lehen Bizkai zen esan izaten, horregatzik, aurten aldatu da. Bai, nigo gogoratzen naiz urte batzutan ere ez ginela zera joan, Euskadiko txapelketara,
juveniek ezin zutelako parte hartu, bakarrik zegolako hori senio absoluto, baina 2 edo 3 eta hori guk da. ez gendun osatzen horrela, baina gero aldatu zuten eta Hori da. Koismeia azken 500 metrotan sartzen, Gainontzekoa, alde nabarmena atera. Eta oso ondo, remontan da. Emateu laku guztia, pantano guztia behantzat, Horre moiduko deu, horre moiduko deus batizuz, ikusten atzo, Bueno. Hortze dator, Rodizoko ordezkarize, azkaneko 500 metrotan sartu da, nabarmen aurretik esan dugu modura, beste helburu batzuekaz eta kontutan hartuta bigarren txanda be, ate joka daukagula absolutoetan, eta hor beste aurkari batzuk egingo duzela Kosmek hor aleginean, eta... Aipatu ezu? Bai, ez, Lekeitioko resultauek, lehen aipatu dugu, Tolosak lortu duela garaipena neskatan, bigarren Ibaika, okerrez banago 7 segundo, 8 segundora, hirugarren segundo batera Hondarribi. Eta mutiletan Getaizak lortu duela garaipena, Getaiza, Ondarru eta Izuntza. Hori da oso ondo, bai. Hori izen da Lekitzoko zera, bizar gogoratu, Euskadiko txapelketa, Bermeo ondala, lehen beha aipatu dugu, Bermeo 50 urte betetzen deuz eta hori dela eta ospakizunen artean 50 urte garreneko estropada hau, txapelketa hau antolatu dugula. Beste talde batek eta 50 urte bete duzena Bizkai izan behintzat mundaka izan da, mundaka kasu honetan Bizkaiko txapelketa antolatuan pasan astean. Bai, horiok ere 60 urte hurrena dela eta Gipuzkoko traineru txapelketa horren baitan antolatu zuen, bai. Bueno, hemen datoz ontzizek eta hemen dator Jaun eta Zabe, Kosme, Horizoko taldeko Kosme burutaran, nungoa da mutila, Horizotara? Donostiakoa. Donostiarrak garaipena lortuko dau, garaipena berantzat, nabarmen, ize 200 metro, 250 metro, bigarren lehi, Kosmerentzat, lortu dau, sortzitik bajatea okerrez banago, hortze bueltan ikusi dut, ez dakit fijo, Eta lehia, bigarren posturako. Hortze dator, Imanol, bigarren postuan, Imanol Salazua Horizokoa, eta Getxostarra, Iraitz Basterretzea, Iraitz be lehian, baina bigarren postua argi sartuko da, hor Imanol Salazua Horizoko ordezkaria, berantzako azkenengo 3 palada, hortze bai Manol, berantzako denpora, 1, 2 eta 3. 8:40 buelta horretan mugitzen da Imanol, eta Iraitz, Iraitzen denpora, Iraitz, hau be, 8:48 buelta horretan. Bueno, garaipenerako denpora, hortze, 8 bueltan, ez dugu esango fijo, baina 8 buelta horretan ibi beharko dira, urrengo aurkarizek, garaipena lehiatzeko Kosme burutaran egaz, horiko arraulariz egaz. Bai, eta hemen datoz bigarren txandan, eskifetan, lehen kaletik Santiago Tarakeko Asier Regero, bigarren kaletik Barakaldoko itxaslagunetako Oier Sorabilla, hirugarren kalean Lutxanako Mohamed El Ouardi, eta laugarren kaletik Pasai Donibaneko Istapeko Eusko Aranburu. Eta hor ikusten ditugu, aurre hartuta, bat eta bigarren kaletik, Santiago Tarraketa itxaslagunakeko, ontziak, nahiko parekatuta, hor 1000 metrora iristen dian honetan, zertxo baita aurreratuta Barakaldoko parte hartzailea, eta hor ikusten dugu, Kifan kasu honetan, elkarren gandik gertutxeago, aurreko txandan baino, eta erritmoan ere hor mantenduz, Hemen Barakaldoko Oier, Sorabilla, eta aipatu, hau dala eguneko 52 txanda, 55 txanda dira, beraz beste 3 txanda gehiago gelditzen zaizkigu, eta dagoeneko infantil eta kadete mailako dominak banatu dira, eta seniorrak amaitzean, absolutuak amaitzean, juvenil eta absoluten mailako domina banaketa egingo dela.
Eta bitartean, hemen aurre hartuta Barakaldoko laguna eta zertxo bait gertutik jarraituz Santiagoko arraunlaria. Asier, hor ikusten dugu, planoan. Bakoitza bere kaletik, lehen eta bigarren kaletik. Eta atzera xeago ditugu Lutxana eta Kostapeko arraunlariak. Eta hor, 500 metrotako postea, azken 500ak egiteko. Baina oraindik falta zaizkio 600 bat metro. Hemen droneko irudian ikus dezakegu, gure Oier, goitikan grabatuta, azken 500 metroetara iristen. Eta txanda honetan ere, eskifaren artean tarte handiak, Naiz eta lehen biak elkarrengandik gertuxeago joan. Bueno, eskifekaz, hori, denbora referentziko denbora 8 minutuko 0 hortze daukagu. Horitzaz lagunakeko mutila, hor Barakaldoko mutila, Oier Sorabila, emoten deu zer aurreratute datorrela, ia perspektiba aldatzen da, baina bai, emoten dugu, hori bera dela, bie bitartean Iraitz eta Imanol, hortze ikusten dugu Getxoko eta Horizoko ordezkarizek euren ontzizek erretiratzeko pantalanera hurbil duten. Hori izaten da jadeu, gero desmonta ontzizek fijua izaten da errezago, ez dakit. Aurkuliko hori adazu hori, Bai, hemen askotan etorri behar dezu fijora, baina ordu bete lehenago ze ontzia montatu behar dezu. Eta montatzea gila da geroz eta erresagoa dela, hor ikusitugun aleroi estiloko txumasera horiekin, baina gutxienez, 4 tornillo baino gehiago dauzkate danak. Eta sortxikuk zati bitan datoz, gero patroiaren mikrofonoaren kableak, eta 8ko batek 8 txumasera ditu, baina 4ko eskul batek ere 8 ditu. Eta 2ko batek 4, eta azkenen dana jarri berdia. Jarri eta kendu. Eta arraunak ere bai, eta gero... Bueno, ja aurreratu genke, 8 minutik gora ja... Barakaldoko Itsas Lagunakeko taldeko Oier Sorabilak egin duela, beraz, txapelduna Kosme Burutaran izango dala, absolutetan eskif modalitate honetan, esan dugun modura. Bera, esan igual favorito nagusia etxiar eta bete deuse pronostikoak nabarmen ganera, ez? Bai, eta denbora ofiziala pasa izkiate aurreko txandakoa, Kosmek egin du 8-0 bat, eta Imanol Sarasuak 8-45. Beraz, badirudi, aurreko txandanean godia lehenengo biak, eta okerrez banago, 3garrena ere bai, Iraitzek ere 8-53 egin du, Getxoko Iraitz Basterretxeak, beraz, aurreko tandakoak izango dira. Podiuna aurreko tanda, heldu da Oier, eta helmugaratzen, ontsa ikusten duguan Santiago Tarrake taldeko Asier, eta Pasai Donibaneko Eusko Aramburu, heldu dira, eta Lutxanako ordezkarize, Mohamed Faltaiaku, hortze dator Erandioztarra. Azkaneko, ondino Faltaiako neri, hau tranquil dator. Tranquilero, Ikus ditzakegu, arraunketan ere ikuste zaio, alboru ezberdinekoa ikasten, eta horrekarekin arazoak, eta pozgarria iruditzen zait, azkenean, helburu ezberdinekin ere jendeak arrauna egitea ez dala dana irabaztea. Hori da. Eta horrelako esperientziak izatea, zer dan estropada bat, ura, arraunarekiko kontaktua. Marrokiarra ero emoten deudala mutilak, eta betxo, hemen sartunde, eta erremotan, oso ondo. Atzo, egon ezen di, musikan, olako ergometrukaz eta olako jardunaldi batean, eta neukina bazen,
Fitzan abazen segidun. Angoleñoak ziren, metropiko mutilak, etorri geua zelantzo bera, ikabela letzen, mutil honak eta indartsuak eta, bueno, betzo, integraziorako beste zer bata, ez? Kirola beti zen da integratzailea eta hori bultzatu behar da, zelan ez? Bai. Hemen txeba, Mohamed, azkeneko paradatan sartuta, eta hau parada purtsuetan itxu. Nekatut heldu de gizajue. Hortze ba, Mohamed, heldu da. Zera, helmugara, eta orain, denporak ofizialak eukidozuz zena kosmenak eta lehenengo txandakuk, honek eskaztxo begizen dize zerak, beraz, podiuna aurreratu behinke, kosmek lortu duela garaipena, 8-0 bat, hor eskari bi txarto, Kosme burutaran txapelduna, bigarren izan da Imanol Sarasua, Orioko bebai Imanol Sarasua, Ijurra eta hirugarren Iraitz Basterretxea. Getxoko mutila izan da podiuna osatuteko hirugarren postu horretan sartu da mutila. Bai, eta bain martxan ikuste ditugu, emakumezkoen bikoak, hor lehenengo kaletik, Marina Kosi eta Izaskun Etxaniz, aurreko errepikatzen dute Raspasen laukoan jokatu ondorenen. Baita ere Santiago Tarraken errepikatzen beste estropada bat Aizpea González eta Ainoa Zabirain. Hirugarren kaletik Kaiarribako June Balda eta Irati Merkader. Eta laugarren kaletik Santiago Tarrakeko Irati Laguardia eta Nekalbo. Beraz, Kaiarriba ez beste guztiak, orain dela lau bat txanda, laukoan aritu diren emakumeak. Kuriosoak Kaiarriba, lehenengo untzia izango da, hor urkirolak egaz egingo da, bez? Hau dira gazte mailetan urkirolak egon diranak, baino kerrez banago neska hauek gero trainerua egingo dute eta da onerako fitxa Kaiarribaren izenean eukita. Hemen, iritsi zaizkit mutilen denbora ofizialak bitxandak batuta, baina lehen ez aurreratu dugun bezala, aipatutako hirurak podiumean. Kosme, Imanol eta Iraitz. Hori da. Eta bizen bitzartin, hemen gauzak bape argi ez deuz, hor Santiago Tarrak, Raspas eta bestea zein da, bestea Kaiarriba bera, hortze leian, eta hor geratu jaku apurbetatzerago, beste Santiago Tarrak be izen leike, baina beste hiruren artean, ez du, pelikie. Bai, eta, Bueno, hainkap gezelan aguantaten dabe, lehen behin destropadi, oin begin beharko da bestropadie. Ikuste dugu hor, Marina eta Izaro zertxo aurreratuta. Izaro ere dator, Izaskun ere dator Europeoa jokatzetikan. Lauko lemazain gabekoan jokatu zuen, batzen posizioa. Baina, eta gero bestalde, bestean, Ane Kalbo eta Irati Laguardia datoz, hemen Santiago ez diete usten alde iten. Izo zer aurre hartun datoz Raspaseko neskak, besteak pelikan horre tarte hori, zema metro egongo dize tarte horretan, 5 metro ero egongo diz? Horreto zoro zer? Bai. Zer buizetik buizera, hori zede tartea, ontzi bat buelta horretan, pelikan bigarren posturako lehian emoten du bentsat, Santiago Tarrak eta Kaiarriba, baina zeo zer aurretik hori bai areetako neskak lehenengo postuan. Baina gauzak ondino erabaki barik, ontze erdia pasada be, 1000 metro horrek egin da bez, laster sartuko dira 700 eta 50 metro horretan, hor tartean buize gorri bat egoten da, ontze heltzen, ikusten dozu horre irudizetan, hortzi izango da 500 metro horren erdia, ontze, Santiago Tarrak, Raspas emoten doz niri zer aurrerago dagoela hortzi ikusten dugu, ez askorik. Aldaketaren bat egongo da, hor ikusten egin Aizpea san hori, beraz hau laugarren kalekoa, beraz ez dakit aldatu egin dituzten gu dauzkagun ordenetatik. Bai. Baina, eta hemen, June eta Irati, Kaiarribakoak. Hori da, Donostiarrak hortze leian, hirugarren postuan une honetan, Pelikan Santiago Tarrak taldea gazeta, Raspaseko ordezkarizeka, ze hori dau, Bizkaitzarrak lehenengo postuan dagozala. Ez dugu izau eskatu, hemen edarize, jateku hemen datoze dalak. Eskerrik asko antolaketari, Euskadiko Federazioari, zemen eta ondoz agonda geuz.
Bai, baina aurrea hartzen pixkanaka izaskun eta Marina hor lehen kale horretatikan, azken 500 metrotan Ikusi da bera postie, Marina betude borre postera, 500 metroko hori, tarte hori, eure jarraitzen dabe hor pelika horretan. Eta ez da betziten, 500 metrotan sartuta, ja, hemendik ikusten duguz. Besteak be, Santiago Tarrak eta edo kai arriba be, hemen dator Donostiara be, hemen dator bikoteak leian, eta ez da bez ez duten, ez da bez etxiten, aurre ez dugu kontrolpine zebez. Momentu batetik bestera hor despiste bat, ero debilidade bat sartzen badatxoe, bestik presta aprobetzateko, eta urbilduten emoten dozku guri. Ontze, urbilduten datorrela, Santiago Tara taldea, Santiago Tara taldea, azkalengo txampa, azkalengo 500 metrotan, asko urbildu da, errazpaseri ikusiko dugu, mantentzen aben, beste bizek, raspaseko arraularizek euren abantai hori, eta, bueno... Bai, eta horre, azkenen, Marina ere okerrez banago, azken estropada aspaldi, urte betetxo bat, urte terdi jokatu zuela, beraz gaur berotu aldi handia izango luke, baina, bai. Santiago Tarrakeko neskak ere horre... Ez dututen datoz, ikusten dabe, emoten zunin paladi eta urbiltzen zari zenin beste zer bat biztuten datzu barruan be, ze funtzionaten duela iarten dozunean, eta hortze doiez, bai raspas, bai Santiago Tarrak, bizek ez du, eta Santiago Tarrak ritmo izon deu, neskak, iruneko neskak izon dabe ritmoa, ikusten dabe urbil elmuga eta urbil etxaiak, ero aurkalizek, honepe bai raspaseko be ikusi dabe elmuga hortze daukiela, bai ikusten da nabarmen zelan izon dabe ritmoa Santiago Tarrakekoak, Bai, eta kaiarri batzean utzi dute, eta horre, ritmoa asko igota, Bai, Santiago Tarrak izon da, eta adi, emongotxo, ez dutxo emongo Santiago, zer raspaserik ostatzen jako eltzie, Santiago Tarra, raspas, ez dutxo emon, ja, Santiago Tarrak alegine ederra, zelan izon da ben, paradak ikusten izan da gerota urbila, paradako gerota urbila, eta azkenean, ugarregin, ertzean, itxoteko, kasu honetan, bigarren postua ondo, eta ondo bebaikai arriba, heldu da 3. postuan, Santiago Tarraken bigarren taldea be hortze dator, elmugaratzen, hortze datoz, Bai, ez dakit guri Aizpea eta Ainoa jartzen dugu, baina Aizpea beste ontzian zigoan, eta gero besteak ez ditut distingitzen. Sartu dira, ez gara konfundigo esango dugu Santiago Tarrak A eta B, eta ondo, bizek, elmugaratuta, ikusgarriz izan da, zelan izon da ben ritmoa, eta ikusten izan da berrota urbilau, beste 50 metro egon bazin, hortze aukera askotan esan dugu, beste 50 metro egon bazin. Ez dakit, epaia gerturatu zaie. Bai, nipetzok geure zalantza bardina dekoela epaiik. Bai. Geuk egin dugun zalantza bardina, hor itxiarrek beste zerbait ez dakit. Alineazioan, alineazioan hemen hartzen da pantalanin, galdetzen zu izenak. Ezpen hartungo igual. Bai, hori dira galdetzen. Bai. Vale, hori da. Bai, hori, naztate gondiz, A eta B ez? Vale. Bai. Oso no. Vale. Bai, horra argia. Argitzu da behia dana, esan dugu itxiarreke bora izpea ezala, talde horretakoa, eta hor aldatute gondiz, ez? Bai. A eta B. A eta B alderantziz, gara uzkan. Vale, bi estropada, gehatzen zaizkigu, orain. Beratzietan hasi gara. Bai, martxan emakumezko absolutuek eskifak, 3 parte hartzaile, Lutxanako Sandra Contreras, Raspaseko June Tejada, eta Lutxanako Nerea Martin Aragon. Eta gero, azken txanda gelditzen zaigu, hauek ja martxan. Hasi dira ja lanean, esan dugu modura. Sandra, June eta Nerea, Lutxana, Raspas eta Lutxana. Bizkaitzarrak kasu honetan 3 taldeak bentsat, bi taldeak Lutxana ontzibiaz. Bai, eta
eta bueno, abantaiak handiak, hor Raspasen nagusitasuna, besteak, bueno, geldiro, Lutzanak eukin banen eskan taldea trainirute dana, baina geldiro, Aitor presidentian, Aitor zautute proiektu barria da, eta geldiro, medito handizegaz, bai trainirua beuretan, mutiena, neskatan be bai bateletan eta leko guztietan ibili da, trainerietan, eta konboia be, bultzaten eta egiten, pasan urtean, Kastelo Minon be Euskadiko Espainiako txapelketen on geninen han egon zin Lutzanako ordezkarizek eta gaur be hementze dago, Erandioko neskak, Raspas Lutzana eta Lutzana. Horre, bosgarren kaleko Lutzanako ordezkarizek Nerea Martin Aragonek emoten deu hurbiltzen dagoela lehenengo posturako lehia horretara, baina hori, Raspasekoa emoten deu bentsat, nahiko tranquilez, ez do nahi esan, baina aurreti behintzat nabarmen doiela. Bai, Raspaseko arraunlariak aurreko biekin batera laukoan jokatu du, irabazi du, eta okerrez banago, Lutxanakoa ere, lehen ere Raspasen ibilitakoa dela esango nuke, baina ez detan kasartu nahi, beraz hor, eta Lutxanana aipatu ezuna da talde bat beti saiatzen dana aldan ekintzagi guztitan, eta parte hartzen du asko, Liburnen gurutzatu nituen Lutxanako arraunlari pila, lehen aipatu ezakit pilo bazian, berdinekin baino gehiotan gurutzatu nintzen, baina esan hona, zenbat jende moitzen duen, ezta? Eta, igual talde txikitzat daukauna horren, moitzen dala batea eta bestea, aulki finkoa, aulki mugikorra, eta ikusi deu, beste maila batetan, ez da arrauna praktikatzea, eta, erakustea eta disfrutatzea jendeak arraunataz. Hori da, Lutzana taldea hementxe daukagu Euskadiko txapelketa honetan, aulki mugikorrean, beste hainbat eta hainbat taldegaz batera, aukere monez arraula dizeri, modalitate honekaz disfrutatzeko data arrauna. Hortze datoz, esan dugu modura, Lutzana, Raspas eta Lutzana, nesken izenape aipatuko doguz, June Tejada da, lehenengo postuan datorrena Raspaseko ordezkarize. Bigarren postua Lutzanako Nerea Martin Aragon, nabarmen bebai, esan geinke, eta hirugarren postuan Sandra Contreras Lutzana Arraun elkarteko bigarren ordezkarian esketan eskif absoluto honetan. Bien bitartean, ja ikusten dugu geldiro, Harinauko zerean parte hartu da beneskak, erretiratzen, hor Santiago taldean ikusten dugu, portanteak aurretik dagozela, beste batzuk atzetik ikusi dugu, horrepe aurretik, eta horrek hortze dagoz, ja erretiraten neskak. Eta gero, faltako jaku, azken txanda, ez? Zortziko bat eta lauko. Edo hiru lauko. Hiru lauko, barkatu. Bai, hiru lauko, eta laugarrena juvenilek zortzikoa. Geldiro, amaitzen gagoz, eta hori esan dakoa, falta jakuz, txanda txubi, eta lehenengo txanda falta jakune hori da, neskana absolutuetan, esan dugu, neska hau nahiko lasai, hori emoten du behintzat, nahiko lasai, doiela. Bai, azkenen aurretik zoazenen, ez daukazuen denbora egin beharra, edo, ez badezugu, azkenen indarrean dator, baina erritmoari dagokionez, beste esturtasun bat ematea izu ondoan beste norbait izateak, edo beste txanda bat, edo prestatu beharra, hemendik 2 astera, edo 3 astera, hiru estropada egun batean jokatu beharrak, edo dena delakoak, baina, usten da ondo kontrolatzen duela, eta, Horrek lehen aipatu dugu zen importanteak eta aurreko aldetik. Bai. Gero, pentsatuet, egia da ontzi bat baino gehiago dituztela, baino horrelako estropadetan era ontzi berdinak pertsona ezberdinekin estropada ezberdinak jokatzen ditu. Ze aulki finkoan baino erresagoa da neurriak aldatzea. Bai, hori bai. Askotan dauzkazu hor, nola dia, puska batzuk, bloke batzuk gora bera moitzearekin bakarrikan, alturak eta arras moitze dituzunak. Txantelak edo... Txantela estilora, bai. Olako borobiltzoak sartzen dira, pieza batzuk izaten dira, eta hoiekin, eta arraunen neurriak aldatzeko ere, bauzkazu tope estilokoak manualkin jartzea, eta erraix.
Hombre, ideala da denak bakoitza bere izatea, baino askotan remolkean sartzen zaizkizu X ontzi, eta zuk XX estropada jokatzen dituzu azkenean. Bai, hori pasate asku eta bateleta eta ez dinotu zebe, esan umika eskan bizate, bueno, torniuk erdi soltata itxite. Bueno, amentxe dator, Raspaseko ordezkarize, berak elortuko dugu garaipena, nahiko garaipen komodoa ero esan genke, dator emoten, baina jakina. Azken 500 metro oraindik gelitze zaizkigu, Hori da, 500 metro, erremotan ondo datorela emoten dau, epaiek eta geldiro erretiraten, ja lanak ia beteta, zera guntzi guztizek lista pasateko eta zerrenda pasateko eta ja... Bai, eta azken txanda oraintxe irteeran, hori ikusten dugu juvenilen 8koa eta 3 senior absolutu 4koak. Hortxe, urten dabe, 8koak, 3 4ko eta 8ko bat, bakarra dagoena gaurkoan, Hondarribizak atara dagoena gazte mailan 8koetan. Kadetetan bai egon diz 5, baina juvenietan bakarra. Gero badakit hitz egiten egon naiz eta manekin lehenago ere, Espainiako txapelketara begira horiok ere aterako du. Baina azkenean hemen txapelketako aurkariri gabe, txapelketa izan gabe, erabaki dute 4koan parte hartzea, naiz eta gero 8koa joango diren. Bueno, hori Espainiako txapelketa izango da, okeres banago, hortik betik ez? Sevillan, ekainak 20, 21, 22. Eta bueno, bizen bitxartin, neskak bukatzen, eta hemen ikusten dugu atzek aldetik ja urten da, lehenengo 500 metro horretan, 8koak, 8koa, zera, Hondarribizakue, zu gogoratuko dugu ze izenak 4koenak eta... Bale, lehen kaletik Donostia Arraun Lagunakeko Telmo Isasti, Luken Larreñaga, Aaron McAllister eta Jon Urriza. Bigarren kaletik Raspaseko Pablo Zabala, Asiel Larrazabal, Iñigo Martínez eta Eneko Banjorenbeke, eta Santiago Tarrakeko Luken Zorozabal, Beñat Jiménez, Inan Romano, Oier Emezabel. Eta honek amaitzu dugu, ja nahiko harinau. Para da, Raspaseko ordezkarize, neskak, garaipena lortu dugu, errez, guri emon dozku bentsate errez lortu dugula, June Tejadak, atara kontu paladeu, 3 palada harinau. Eta hemen datorena, Raspaseko ordezkarize da, Raspaseko eroparkatu. Lutxanakoa, Nerea, Martin, Aragon, honentzako beha askanengo 10 palada buelta izango dira. Eta bestea, ondino... falta jako, Bai, orain 500 metro falta zaizkio. Kontuz, besteak atrapako txuzi igual, Baztertu araziko du, behar boko balitz. Hementxe dator Lutxanako ordezkarize, Nerea Martinentzako azkeneko palada, Nerea, absolutetan garaipena, June Tejadarentzat izan da. Bai, eta jarraitu beste lehiatian ikusten dugun gizonesko absolutuen eta 8koen finalean, falta zaizkit esateko 4. kaleti datozen Hondarribiako 8koen izenak, Martin López, Oier Bravo, X Istiaga, Telmo Gaztelumendi, Manes Larretxea, Iñaki Puente, Ander Martin, Aimar Amunarriz eta Lemasen lanetan Inaxio López. Bueno, esan dugu, hau eltzen neska, Lutxanako neska, Sandra kasu honetan, Sandra Contreras abajo, baina ni pentsot bestik atrapako da bela. Hone ja 1000 metrotan, juveni ja 1000 metrotan deuz, Sandrari ondino 500 metro falta jakoz, 1000 egin dabe, berak 500 netzen dabena bitxartin, espada bat atrapaten, baina hortxe bigiko dira. Bueno, bizen bitxartin, Santiago Tarrak emoten deue 4koen artean lehenengo postuan, bigarren postuan Raspas, esango dot, hortze begiratuta, Raspasen, Eneko bera ostabe egiten, Eneko Banjorekin beken, eta Asier Larrazabal bai egiten. Bai. Eta gero hemen daukagu Iñigo Martínez de Alegría, Manzi Isidor, Manzi, ezagune bai, hau gurekin behar raunean egindakoa, Larra betzuko mutila, Raspasen urtea askotan aurki mugikorra egiten dagoana, eta Pablo Zabala Gil.
bigarren postuan sartuta datozenak eta hirugarren Arraun Lagunak esango neukenik, baina hori esango dozkue. Ontze, neskari Sandrari 250 metro buelta hori geratuko jako. 300 metro, ondino, hortxe bilko dira, hortxe bilko dira. Bai. Ze bestik aldatoz tirulez datoz bestik. Sortzikoa, Hondarribizako sortzikoa, hortze dator lehenengo postuan, ez deu kompetizinun, baina bueno, euren lehen aipatu dugu, euren helburuak okingo dabez, denporak hobetu, prepara Espainiko txapelketarako, ze denporatan gabizen, aldaketak epe bai, igual entrenatzaile proba gauza bat, proba bestea, eta hori ez zino beto egiten da, aukera okinde kompeti duteko. Bai, eta naiz eta ez izan zure aurkari zuzenak, lehen 1000 metrotan behintzat 4 eskulen edo laukoen ia parean joan dira, naiz eta orain bentajak zehatu eta horrek beti emate izu bakarri jutea baino lehiak kortasun handiagoa. Bizen bitxartean, besteak, nahiko finkatuta postuak. Lehenengo Santiagotarrak, bigarren postuan Raspas, hirugarren Arraun Lagunak, nahiko finkatuta dinoguz, hor batetik bestera, lehenengotik bigarrenera eta bigarrenetik hirugarrena gutxi gora bera, bat arte bardina dagoelako 2 ontzi izango dira. Bai, eta hor irudian begira orain, 8 eta 3 lauko batera, irudian zepolita, hor danak. Edarra irudia, beltzuten dabe Raspasekoak ian undeuzen Santiagotarrakoa, baina ez da txoa astirik emongo. Hori behintzat iruditu den iatenan iri, Izen bitxartean, neska Sandra eltzeko ondino, hortze da hori ez dutu beharko deu. Iritsiko da, baina bera iritsi bezain askar, besteak iritsiko dira, bai. Besteak sartzen dira. Hemen dator sortzikoa lehenengo postuan, bestekaz konparatuta, ia ze denpora egiten daben, horre entrenatzaileek eta adi ongo dira, ze denpora egiten daben. Esan dakoa, lehen aipatu duguna, Espainiko txapelketari begira, eta beste kompetizio batzui begira, zera Hondarribiko mutilak, lehian, horre, emondatoz. Sandra sartzen da, Lutxanako ordezkarize azkaneko 3 laupala da, 1, 2, 3, Sandra, heldu da Sandra, absolutean neskatan, eskifean, lehen urten duen neska, bien bitartean sartzen, Hondarribizako sortzikoa, hortze datoz, juvenilak dira, eurentzako. Eta bizen bitzartin, lehenengo postuan, laukoetan, Santiagotarrak, Iruneko taldeak lortuko deu garaipena, Raspasek ez dutu deu, baina azkenean garaipena, Irun aldera, joango, jako, hortze Santiagotarrak, azkaneko paladak eta adi, Raspas eta Arraun Lagunaken txanda izango da, ondino beste 10 palada gutxi gora bera, Arraun Lagunatentzat, lehenengo postua eta bigarren postua nabarmen sendo, eta erabakita ez deus zalantzarik eta hirugarren posturako bez dago ezelako zalantzarik 3 palada, 1, 2, eta Arraun Lagunak. Bueno, goiza pasa dugu. Bai, luze xamarra junda, baina nik uste giroa lagundu dula, estropada bikainak inditugula, eta arraun giro polita izan deula. Gure aldetik despeitzea baino ez daku geratzen, ze denporadik ez daukagu, baina nabarmen geratu dira postuak kasu honetan azkeneko txanda honetan. Beste barik, eskerrak emon Itziar, Federazioari, Pixeleko laguneri egindamen lanagati, baita epai eta arraulari eta arraularizekaz batera onarte etorri zarien guztiz hori, eta beste batera izango da. Hala. Hori da, aio. Bizar, Euskadiko txapelketa Trainerune Bermeon. Hani ongo gara. Venga, hala, agur. Agur.